esker egokiagoa da zuri esatea, zure etxean hartzen gaituzulako. Ongi etorri erakundetako ordezkariei, Foru Aldundikoa, Iruñeko Udalekoa eta Jaurlaritzako ordezkariei. Eta ongi etorri noski, jardunaldi honetan parte hartuko duzuen entzule, hizlari eta moderatzailei ere. Zuek ongi dakizuen bezala Euskaltzaindiak bi sail ditu, Iker eta Jagon, eta hain zuzen ere Jagon sailari dagokio besteak beste euskara sustatzea eta hizkuntz eskubideak zaintzea. Egiteko horretan, beste gauza batzuen artean, Euskaltzaindiak Jagon saileko sustapen batzordearen bidez urtero jardunaldiak egiten ditu. Joan den urtean, mendeurrena zela eta hobeki esan aurten, oraintxe bukatu baitugu mendeurrena, aurtengo urtarrilean egin ziren jardunaldiak izan ziren hizkuntza gutxiagotuak Jagon, euskaraz bizi. Eta aurtengoa, orain egin behar duguna, 24. jardunaldia da. Arlo sozioekonomikoan jarri dugu gure arreta. Horren inguruan egin nahi dugu gogoeta. Euskararen normalizazioan arlo honek duen garrantziaz jabeturi bai gaude aspaldian. Gure bizitzaren parte handi bat lanean ematen dugu. Eta beraz, euskaraz bizi nahi badugu arlo hau ezinbestekoa da euskalduntzea. Arlo honetan ere gogoeta egitea eta arlo honetan euskara sartzea. Euskararen normalizazioan egia da pauso handiak egin ditugula, horrela komunikabideetan edo literaturan, administrazioan eta bereziki irakaskuntzan egin ditugu orain arte ahaleginik handienak. Arlo sozioekonomikoan oraindik pausoak txikiak dira, esan daiteke hasieran gaudela, baina orain urte batzukin alderatzen badugu egoera edo baldintzak uste dut asko hobetu direla. Ezagutza, lehen esan dudan bezala, irakaskuntzari esker asko handitu da. Eta hortaz, gerota euskaldun alfabetatu gehiago dago. Profesionalak prestatuago daude. Esan beharrik ez adibidez honen adierazgarri, gaur berean Donostian Euskaltzaindiaren egoitzan, Tolaren, ekonomialari euskaldunen lehenengo biltzarra eginen dutela, hau da, euskaraz eginen dute biltzar hori ekonomilariek. Jardunaldi hauek bi helburu nagusi ditu. Lehenik, arlo sozioekonomikoak euskararen bizi berritze prozesuan duen funtzioaz eginen dugu gogoeta, eta bigarrenik, euskarak arlo sozioekonomikoan izanen dituen edo dituen erronkaren inguruan ariko gara. Ja guztioi probetxugarria zaigun hau, eta orain hitza emanen diet, gehiegi berandutu gabe, lehenik Jose Angel Korres, Bilboko Merkataritza eta Itsasketa Ganbararen presidenteari, zuk duzu hitza. Egun on denoi, eta Bilboko Ganberako izenean, mila esker jardunaldi hau gurekin konpartitzeagatik. Azken urte hortan, nabarmen hobetu da euskararen berrezkuntze prozesua. Normalizazioa egia bihurtzen hasi da, eta euskararen ezagutza hobetu egin da arlo sozial guztietan, hizkuntza eta hezkuntza politika eraginkor bati esker, eta herritarren konpromisoa dela medio. Mundu sozioekonomikoan ere ezagun da aurrerapen enpresentzako euskara planen garaipenai esker. Hala ere, lanean jarraitu behar dago, lan munduan euskararen ezagutza zabaltzeko, akordioak lortuz
erabilera sustatzeko eta hizkuntzaren etorkizuna bermatzeko. Euskarak, azken garaian, suspertze eta zabaltze prozesu bat bizi du gizartean belaunaldi berriei esker. Hainbat erronka gainditu ditu eta, adibidez, asmatu du aldaketa soziologikoei egokitzen, naiz eta badagoen oraindik asko egiteko. Normalizazioak eta konpromisoak bideak jarraitzen ari dira hizkuntzaren egoera hobetzeko eta euskara arlo guztietan integratzeko ekonomia, enpresa eta lan munduan barne. Horri dagokionez, azpimarratzekoa da hezkuntza eta kultura arloetako administrazio publikoek egin duten ahaleginak eta ahaztu ezinekoa Euskaltzaindiak bere 100 urte ibilbidean egin duen lan bikaina. Arlo horietatik, guztietatik egindako ahalegin, konpromiso eta inplikazio handiari esker, lortu da euskararen hizkuntza eta erabilera suspertu, sustatu, erraztu eta sendotzea, batez ere, herritaren atxikimenduaren laguntzarekin. Uste dut, euskara eta beste hizkuntza batzuen erabilera ukaezineko balio erantzia dela enpresa eta ekonomia munduan. Adostasunak bilatuz eta hizkuntza politika errealista eta eginkorrak eginez, lortu dugu eta gure hizkuntza bizi irautea eta euskal kultura zaintzea. Denon lana baita, ekin diretsagun, gogoz eta ambizioz. Eskerrik asko zuen arretagatik. Eskerrik asko, Jose Kalkorrez jauna. Orain hitza Koldon Arbaizari emanen diot, Bilboko Udaleko Euskara eta Hezkuntza Zinegotziari. Sagrario. Bueno, badira urteak Bilboko Udala elkarlanean ari dela Euskaltzaindia eta beste erakundearik batera. Erakunde arteko harremanak onak dira, danak ari gara euskaren aldeko lanean. Helburuak komunak dira, euskeran erabilera soziala gehitu nahi dugu. Euskera presentzia handiagoa izan behar du merkataritzan arloan. Beraz, gure bete beharra da elkarrekin lan egitea, euskerak merezi duen tokia izateko esparru guztietan. Horregaitik, gaur, Bilboko merkataritza ganbaran gaude. Arlo sozioekonomikoan euskera garatzeko baldintza onenak ematen ari direlako. Momentu ezin hobea gaude Bilboko sektore ekonomikoa euskalduntzeko. Udalaren lidergotik abiatuta, hiriko eragile sozial eta ekonomikoki modu koordinatuan lan egiten dugu arlo sozioekonomikoan, euskeraren biziberritze prozesua geldiezina izateko. Hori dela eta Bilbo inbertsiorako hiri erakargarria gisa sustatzearen alde lanean jarraitu behar dugu, aberastasuna eta enpleuz sortuz, baina hori guztia gure nortasuna propioa mantenduz, harreman komertzialak euskera eginez. Udalarentzat ohore handia da Bilboko merkataritza euskalduntzen prozesuan murrilduta egotea, eta erronka hori lortzeko lehenengo pausua bai bezero, bai merkatarien lehenengo hitza euskeraz izatea da. Mundu globalizatu honetan, merkataritza harremanak Bilbon euskeraz izatean nortasun propioa ematen digu euskaldun bezala eta merkataritza erreferente bezala. Erantzunkizun zibilaren ikuspegitik, euskera balio bat da eta arlo sozioekonomikoan behar duen bultzada emateko momentua heldu da. Ziur gaude Bilboko bizitza komertzalean euskeraren presentziak gora egingo duela euskaldunen kupurua eta euskera ikasten ari diren pertsona kupurua nabarmen gora egin duelako azkeneko urteotan. Baina gehiago nahi dugu, gehiago behar dugu. Eta hain zuzen ere Bilboko merkataritza euskalduna izan dadin hemen gaude gaur. Eskerrak emain nahi dizkiet egunero lanean eta borrokan ari diren merkatariei euskera gure saltokietan eta gure egunerokoan egon dadin. Jakin badakigu ahalegin handia egiten dutela. Azken helburuaz saltokira sartzen diren pertsona guztiekin euskaraz egitea da, eta horrela
kalitate handiagoko zerbitzua eskaintzeaz batera, bezeroengandik hurbilago daude. Saltokietan eta gure eguneroko bizimoduan gure hizkuntzaren normalizazioa lortu behar dugu. Eskerrik asko eta egun on bat izan. Eskerrik asko, Koldo. Orain hitza emanen diot Eusko Jaurlaritzako hizkuntza politikako hizkuntza ikerketa eta koordinazio zuzendaria den Josune Zabalari. Zurea da hitza. Kaixo, egun on guzti hori, egun on deigula, eta ezertan asterako Euskaltzaindiari eta gainerako antolatzaile guztioi eskerrak eman nahi dizkizuet, eremu honi heldu diozuen moduan heltzeagatik, egin dezuen programa oso horren guztiagatik, eta bide horretan elkarrekin gogoetatu eta elkarrekin erabakiak hartzeko hartu dezuen bazuen motivazio horregatik eskerrak eman nahi dizkizuet Eusko Jaurlaritzaren izenean. Ziur bi egun hauetan asko gogoetatuko degula gaiari buruz, ziur dakigun eta ez dakigun ideia eta esperientzia askoren berri izango degula, eta bide horretan bai modu formalean eta informalean elkarrekin ideiak eta ametsak partekatzeko aukera izango degula. Gure legealdian beste amets askoren artean bat izan da eremu sozioekonomikoari bultzada bat ematea. Euskararen eremuan administrazioan bide luzea eginda, eta hori aitortzea badagokigu, azken 3 hamarkadetan gutxienez administrazioan hizkuntza eskakizunen arira, langileak euskalduntzearen arira, 11 lan eta ahalegin eginda, eta nola ez baita ere eremu pribatuan, bereziki kooperatibak aipatu nahi nituzke, eta baita ere merkataritzaren eremua. Horretan ere lan handia eginda, udal mailan, aldundi mailan, eta baita instituzio mailan ere, babesa eman zaiolako eremu horri. Eta ikusten dugu 3 hamarkada edo 4 hamarkada hauetan hezkuntzak egin duen iraultza txikia handi horri erantzutea dagokigula une honetan eremu sozioekonomikoan, eta buru belarri sartu nahiko genduke eremu pribatuan bereziki. Administrazioan jarraitu eta eremu pribatuan euskara sustatzeko bidea egin nahi dugu, eta gero Miren Doaran sailburu ordeak kontatuko badizu ere, lehen etxi nahiko nuke Eusko Jaurlaritzak guztiokin batera eraiki dugun gogoeta prozesu baten ondorioz, laster, ez bada hilabete baten buruan, 2 hilabeten buruan aurkeztuko dugun eremu sozioekonomikoaren plana nahi nuke aipatu. Bertan, 2 eremu edo zehazten ditugu, eremu pribatuaren baitan zerbitzu ematen duten enpresak, edo zerbitzu lana ematen dutenak, eta hor bide bat edo lan bat ikusten dugu, eta bestean industriaren eremua. 2 eremuri begira jarri gatzizkio, eta horri lotutako helburuak, jarduerak, estrategiak eta ekintzak aurkeztuko dizkizuegu laster, horri begira jarrita, eta maila batean gogoeta batetik datorrela aipatu nahi nuke, eta honekin bukatu, bereziki Elai enpresako Kristina Elkororekin Euslan programaren arira bide bate egin genuen, eta berak aipatzen zituen 3 ideia nahiko nituzke ekarri, jardunaldi honetan zehar aria izan dezan. Bata da, nahita nahi ez, erantzukizun soziala daukagulako dagokigu euskara ere gure lan eremuan txertatzea. Gure herritarrek euskara bizi dute etxean, edo euskara bizi nahi dute lanean, eta badagokigu horretan ere sakontzea, eta badakigu horretan sakontzeak eraginkorrago izaten eta gizatiarrago izaten laguntzen digula. Beste ideia zen hizkuntzaren kudeaketa. Euskara eta beste hizkuntza kudeatzeak lagundu digu, gainerako lurretan ere hizkuntzak nola kudeatzen diren ikasten, eta baita ere gure eremuan hizkuntzak eta pertsonak nola kudeatzen diren ikasten. Eta 3. Mesedez, ez gaitzazu bakarrik utzi. Gutxi gara eta sarea osatu nahiko genduke, sendotu nahi dugu. Eremu sozioekonomikoan, enpresak eta gainerako guztiak sendotzeko ahalegin egin beharko genduke. Eta uste dut, horretarako ahalegin badala jardunaldi hau, eta poz horrekin eskerrak eman naizkizuet berriz.
Esker mila, Josune. Orain hitza emanen diot Bizkaiko Foru Aldundiko Euskara eta Kultura Diputatuari Lorea Bilbaori. Eskerrik asko Sagrario eta egunon bertaratu zarien guztioi. Egia esan, gero eta hizkuntza gehiagotan murgilduta bizi gara, nik esango neuke gu guztiok, baina egia da baita ere, hizkuntza guzti horrein artean gurea behintzat, gure ardatza behintzat euskerea dala. Hizkuntza komunikatzeko tresna nagusia izateaz gain, uste dugulako bizi garapenerako funtsezkoa ere badala. Eta gurean euskerarentzat gainera, gero eta toki gehiago irabazten joan izan gara, baina oraindik ere gero eta toki gehiago zabalagoa nahi dugu. Zorionez, azken hamarkadetako ibilbideak horixe erakusten dauzku. Euskara geroa eta esparru gehiago irabazi dituela berearetzat, gero eta toki handiagoa daukala gure gizartean, bai kaleetan, bai merkataritzagunetan, eskoletan, lanarloan, administrazioetan, danean. Alegin handia izan da gizarte honek egin izan dauana, baina seguruenik alegin handiagoa ere eskatzen dugu oraindik ere. Ez dakidana da, handiegia ezetedan zenbaiten kasuetan. Elebakar funtzionatzen etorri izan diren hainbat esparrutan, lortu izan dugu euskara ere txertatzea eta elebidun funtzionatzen joatea. Eta hori lortze hutzak berak erronkak, gaur egungo erronkak aldatu egin izan dauz. Belaunaldi barriak irabazi nahi genduzan euskararentzat, hori izango zalako euskarare bizindarra sendotzeko eta etorkizuna bermatzeko gako nagusia hori lortu gendun, lortu dugu, eta hezkuntza sistema horretara jarri gendun horixe lortzeko. Zer gertatzen da, orain belaunaldi barri guzti horreik, heldu arora heldu direla, eta lan munduan txertatuz hasi direla. Eta ezin duguna onartu, ez dakit lartxo esatea da, baina ezin duguna mantendu da, egin izan daben alegin guzti hori alperrekoa izatea, heldu arora heltzerakoan ez daukelako modurik esparru sozioekonomikoan edo lan munduan edo danadalakoan erabiltzeko. Sarritan esaten genduna magisteritzatik eta gatozenak, umeekin euskera egiteak ez dauka zentzurik, gero gurasoen artean gaztelera hitz egiten bada. Hemen antzeko zerbait gertatzen da, ibilbide guztia euskaraz ikasteak ez dauka zentzu larregirik, gero lanera txertatzerakoan, esparru sozioekonomikora txertatzerakoan erabiltzeko aukerarik ez badaukagu. Eta gainera gertatzen jakuna da, gaur egungo belaunaldi gazte horreik inoizkorik prestatuenak direla, eta inoizkorik prestatuenak direla baita be hizkuntza gaietan. Eta esparru sozioekonomikoak hor badauka erronka nagusi bat, guzti hori behar bezala kudeatzen. Lan munduak berak egokitu beharra dauka. Lan munduak, eta nik esango nuke, lan mundurako ibilbidea edo prestakuntza ibilbide horrek, lanbide heziketa sarinaz esate baterako. Gizarteari gero eta zerbitzu hobea eskaintzea tokatzen da enpresetan, esparru sozioekonomikoan, oroar. Danok gagoz, kalitate sistemetan murbilduta, baita ere hizkuntz kudeaketa sistemetan ere badokago aspaldidanik kalitatea bermatzen dagoan sistema bat, edo kalitatea bermatu dela egiaztatzen dagoan sistema bat. Guzti horreik aurrera pausuak dira, baina aurrera pausu horreik sendotu beharrean gagoz. Eta gainera bada beste zeo zerbe, eta da urruneko eta hurbileko enpresak, urruneko eta hurbileko edozein modutako entitateak azken baten gero eta gertuago dagozala. Eta azkenean hor funtzionatzeko eta lehiakor izateko errotua izatea gizarte jakin baten, nik uste benetan lehiakortasunerako, eta Jose Angeli begiratzen dutzat, lehiakortasunerako eta eraginkortasunerako puntu bat izango dela. Azkenean zerbait, beste enpresa bat etortzen danean zurera edo bertako zerbait sendotu nahi dozunean, gertutasun hori, hurbiltasun hori, danean funtzionatzen daban horrek, imaginatzen dut enpresetan funtzionatuko dabala. Eta hizkuntza uste dut gako horretariko bat izan daitekela. Azken baten gertuago, bertokoago, sustraituago, zerbitzu hori zuzenagoa, bermatzeko modukoa izan daitekela. Eta uste dut horretan aurrera egiteko zeozer behar badugu ikuspegia kontrastatzea dela, balioan jartzea ondo egindako esperientzia guztiak, esperientzia horrek partekatzea, ondo egindakoak ez bakarrik ezagutu baita ere edatzea,
eta hobetu beharrean dagozan horreik, ez dut esango gaizki eginak, ze inon ez da sortzen esperientziarik, zerotik hasten danean bat edo gutxitik hasten danean dana jakinda, eta hankasartzeak bizaten dira, hobetzeko bidean jarri ez, eta guzti hortarako uste dotala gaurko foroa, guzti hori partekatzeko, gaurko eta biharkoa, guzti hori partekatzeko, ikasteko, elkarrengandik ikasteko, eta ikusteko zer dan edatu beharko geunkena, eta zer dan hobetu beharko geunkena. Beraz, eskerrik asko, eta badakizue, negokak euskerari horixe dagokigu, eta seguruenik gizarte, berdinkideagoa lortuko dugu, gizarte aurreratuagoa lortuko dugu, eta batez ere, azken baten, geure izate hori sendotuko dugulako. Esker mila Lorea, eta gaur hemen izaterik ez duen Euskaltzainburuaren izenean ere agurtu nahi zaituzet, eta oraintxe hasiko garaia oraingo jardunaldiko beste hitzaldiekin. Pentsatzen dut entzuten dugun guzti hau, bai maila teorikoan, bai izan ditugun esperientzia arrakastatsuak arlo honetan, eta bai aurrera begira ditugun asmo eta erronkei buruz hitz egiteko aukera dugula, eta probetxugarria egin etzaigula guztioi hemen entzuten duguna. Besterik gabe, oraintxe hasiko gara ba. Beraz, hasiko gara, orain laurden berantarekin, eta kontuan hartuko dut hori. François Vaillancourt, erakasleak, doktoregoa, Kanadan, Ontorion, Queen's Universitatean eskuratu zuen 1918an. Fellow Sinaro eta erakasle emeritua da Montrealeko Universitatearen Zientzia Ekonomikoen departamentuan. Mila bederatzian, Kanadako erege sozietatean hautatua izan da, akademia orokor bat kontuan hartzen ditu, zientzia denak ez bakarik hizkuntzalaritza. Anitz publikatu du politika publikoen arloan, bereziki gobernamenduen haremanez, fiskalitateaz eta hizkuntza politikez. Vaillancourt erakaslea, ehunta bat legearen alderdi ekonomikoei buruz Quebeceko gobernamenduaren aholkularia izan zen, 1987ko maiatz agorileko onarpen eztabaidaren garaian, behar bat ezagutzen duzue, lege hori. Lege horrek, la charte de la langue française, deitzen denak, frantses hizkuntzaren karta, beraz, Quebecen frantsesari lehentasuna emateko helburu du, panel eta iragarkietan, irakaskuntzan eta lan munduan justoki. Beraz, jagon jardunaldi hau idekitzeko, Vaillancourt erakaslea persona izen egokiagoa
dugu, guk bezala hizkuntza maite baititu, bere hitzaldia frantsesez izanen da eta proiektzioa, PowerPoint proiektzioa inglesez. Hitzaldia, hizkuntza baten estatutu ekonomikoaren determinatzaileak, 2 puntu, politika publikoak, aukera pribatuak eta Quebeceko esperientzia 1920 deitu du. Iza zuri da, 40 minuta badituzu eta ondotik galderak izanen dira. Ja. Bai, mil esker Euskaltzaindiari gomitaturik. Hemen Euskal Herrian nago, bueno, aste bat daramat hemen, eta oso aipagarria da hemen egin duzuena, eta oharpen bat edo iradokizun bat edo bi egingo dizuet, gero. Beraz, laburski, zer da bizigarritasun sozioekonomikoa eta nola eragin dezakegu horretan. Orduan, Quebec aipatuko dizuet, beraz, zergatik, hizkuntza politikak asko ikertu ditudalako, plantan ezarri direlarik, eta azken alditan, 40 urte pasa eta ebaluaketa lan bat egiten aritu naizelako, eta Quebeceko hizkuntza politikak bereziki eremu pribatuan uste dut direla ematen diren politika handi nahi netakoak, eta erran behar da ere Quebecen badela gobernu azpi nazional bat, pixka bat hemen Ego Euskal Herrian, Euskal Autonomi Erkidegoan den bezala, orduan badakit, badagela Nafarroa eta Ipar Euskal Herria ere, baina 40 minututan denak ezingo ditut aipatu, eta errango dizuetzen olako emaitzak lortu ditugun, eta behar bada zer erabilgarri gerta dakizueken zuei. 1980 urte horietan hizkuntza bizigarritasunaz proiektu bat kudeatu nuen, asko irakurri nuen gai horretaz, eta errango nuke gaur egun gai horretaz ez dakigula gauza askoz gehiago garai hartan baino. Hizkuntza baten bizigarritasuna ez da gauza benetan finkatua. Barne produktu gordinak bai badu definizio zehatz bat, Eurostatek eta nazio batuek zehaztua daukate, baina bizigarritasun edo hizkuntz bizigarritasuna ez da zehaztua, beraz batzuetan proposatzen dute badela etxean egin daitekeen erabilpena, baita ere etxean egin daitekeen erabilera. Beraz, bueno, nagusiki erabilera. Bigarren definizioa hiztun kopurua aipatzen du, gero belaunaldien arteko transmisioa, baina gauza asko erraten da, hori UNESCOk erraten ditu gauza guztiare, gauza asko erraten du, baina azken finean oso zabala da, eta jalek beste definizio bat ematen digu, hau da, talde bat jokamolde berezia duela beste talde baten barrean, hori zaila da zehaztea. Eta gero bada Fishman ikuspegia ere bai, eta nire ustez hizkuntza politika baten emaitzak neurtzeko modurik onena, eta beraz hizkuntzaren bizigarritasuna eta hizkuntza hori 100 zenbatean erabiltzen den neurtzeko
erna zaudetenean, amestu dezakezue nolakoa izan daiteken zuen hizkuntzaren erabilera, baina nik uste dut hizkuntza politikak erabilera areagotzeko helburua izan behar duela. Eta behar bada ez euneko helburua lortzeko asmoarekin. Ezinezkoa baita gaur egun munduko edozein herrialdetan hizkuntza bakar batekin lan egitea, baina demagun euskararen erapilera oberena edo gehiena lortzeko. Quebeceko hizkuntza politikan batzutan badirudi frantsesaren erabilera gehienaren bilagoa zela. Eta badirudi batzutan 100% baino gutxiago ez dela onargarri. Nik ekonomista baten ikuspegitik uste dut hori ez dela ideia ona. Lehen gauza errango nizuekeena zer da optimala. Espainola optimanala edo beste eremu batzuetan behar bada ingelesa eta beste eremu batzuetan behar bada euskara izango da. Optimala beraz, ez dugu baitezpada pentsatu behar euskara denetan izango dela, zeren euskara denetan ezartzeko edo Quebecentzat frantsesa denetan edatzeko, horrek koste handia ekar dezake. Hizkuntza politika bat izango zera, euneko helburua emango bagenu Quebecen, lehenik ez genuke lortuko, eta batzuek ingelesa jakingo ez zuten, eta hori galera balitzateken nunbait, beraz, ekonomian beti zailtasuna izaten da zein den kombinazio honena, ez? Beraz, lehen oso interesgarriak izan dira izan diren aurkezpenak, merkataritza ganbarako presidenteak edo Eusko Jaurlaritzaren programa berri hori aipatu dituzue, baina ongi gogoetatu behar duzue zer zehazki nahi duzuen. Ez dut erran nahi ambiziorik ez dela behar, baina autu zehazak eta onak egin behar dira. Hizkuntza politika berez ez da existitzen, hori da erran nahi nukeen bigarren gauza. Bai, arautu dezakegu, eska dezakegu rotulazioa hizkuntza baten edo bestean egitea, baina horretarako mekanismo batzuk behar dira laguntzeko. Zerrenda bat egin dut, baina hauek dira niretzat importanteenak diren puntu batzuk. Lehen elementua da hori idatzi nuen azken hauteskundeen aurretik. Hau da, botere mota eta zenolako dezentralizazioa ematen den herrialde batean. Orduan, Voxek boterea hartuko balu eta ez dizuet horrelako hori kopa, hori oso garrantzitsua litzateke, zeren badirudi partidu hori ez dela bat ere dezentralizazioaren aldekoa. Ciudadanos ere ez, baina Ciudadanos ia desaiatuta dago, beraz arazo hori konponduta dago, baina baditeke Vox Ciudadanos baino okerragoa izateka. Baina zerbait egiteko boterea behar da. Eta hori egin daiteke, oraindik Espainiak ematen dituen ertsapenekin jokatuz. Eskualdeak, hau da hemen, Ego Euskal Herriak edo Euskal Autonomia Erkidegoak aldu diru autonomiarik, diru baliabiderik erabakiak hartzeko, eta bai, zuek aukera hori baduzue, erabaki dezakezue dirua gauza batetan edo bestetan inbertitzea eta merkataritza ganbarako lehendakariak arrazoia emango dit, edo imagina genezake enpresa batzuei zergak tipituko dizkiezuela euskararen alde lan egiten dutelarik. Baduzue aukera hori beste eskualde batzuek ez dutena. Gero, nor dira hemengo enpresen jabeak. Alegia,
Quebecen frantsesaren erabilera areagotzeko enpresa munduan elementu nagusi bat izan da enpresetako nagusiak edo jabeak gehienak frankofonoak izatea. Gero eta enpresa gehiago zeuden nagusi frantsesekin, beraz horrek errestu du frantsesaren erabilera. Gero badira immigrazio politikak eta egia da horretan Quebecek badituela eskumen gehiago Euskal Autonomia Erkidegoa baino gehiago, adibidez hizkuntza ezagutza eskatzen dugu. Hemen badituzu hainbat hizkuntz eredu, Quebecen ere baditugu hezkuntza sisteman antzeko zerbait eta hizkuntza politiken ondoan badugu gizartearen onarpen maila. Atzo parte hartu dut beste mintzaldi batean eta oso ohargarria dena hemen da aurren 80% D ereduan eskolatuak direla hemen Euskal Erkidegoan. Eta hori voluntarioa da. B eta A sailak oraindik hor baitira eta hori arrakastatsua da. Euskararen bizigarritasunerako lehen oinarrietako bat baduzue eta A eta B ereduan daudenek B ereduan daudenek ere pixka bat ikasten dute eta berbada 100% A ereduan daudenek ez dute ikasiko. Beraz, lehen baldintza lortu duzue irakastea. Eta zuen gogoetan hori oso funtsezkoa da. Quebecen biak egin ditugu aldi berean hizkuntza politika garatu baino lehen Quebecen provintzia bitan zatitua genuen franko anglo-protestanteak eta frantses katolikoak, frankofonoen jaiotzea tasa oso altua zuten, frankofonoek hezkuntza maila apala zuten, askotan frantsesez erraten zen, frantsesez hitz egiten zutenak pobre izango zirela, eta gobernu nahiko ahula genuen, eta zerk eragindu hizkuntza politika bat sortu dugula, sortze tasa apaldu dela frankofoen artean, Eliza katolikoa gero eta eragin gutxiago zuela, gero deszentralizazio gero eta gehiago ematen dela. Eta aldaketan guzti horiek, hizkuntza politika sorrarazi zuten. Hemen, abidez, Frankoren eriotzak eta monarkia berria, hemen monarkia baita, hemen aukera desberdinak sortu dira. Eta azpimarratu nahi nuke hizkuntza politiken jatorriak ibilbide desberdinak inposatzen ditu. Adibidez, Quebecen uste dut ez genuela Frankoren garai hain zapailtzalerik bizi, baina bagenuen gizarte nahiko konservadorea, baina momentu batean sentitu genuen hizkuntza politika bat garatu behar zela, eta 1969 eta 1982 arte 5 elementu izan genetuen hizkuntza politikarako, lehenik 3 hizkuntza politika Quebec mailan, beste bat federala, eta orduan ez dugu izan benetako politikarik bereziki hasieran. Beraz, gure politika aldatzen joan da, eta gero eta exigenteagoa bilakatu da, eta azkenik
konstituzioaren aldaketa bat izan dugu hizkuntza gutxituentzat. 82 aurrera hizkuntza politikak nahiko egonkortu dira. Eta beraz, neurri nagusia da pixka bat zuek egin duzuena. Guk exigitu dugu imigranteak etorkinak frantsesa ikasi behar zutela. Eta frankofono guztiek erabaki dute frantses eskolara joatea. Baina gero ikusiko duzue imigranteen 80% eskola frantsesera joaten dira, baina gu legeak behartzen du hori egitera. Zuek legeri gabe lortu duzue hori egitera. Beraz, horrek erakusten du euskaldunek badutela adostasun maila nahiko altua. Nik uste dut Quebecen gauza bere indugula, baina lege bidez. Eta oso jaiotza tasa ahula genuenez, kanpoko jendea onartu behar genuen, eta beraz galdera zen nola gizarte frankofonoan integratu jende horiek. Ez dut hemen entzun nola kanpotik etorritako jendeak hautatzen duen A, B edo D ereduen artean, ez dut uste legerik daukazuenik hortarako. Zuek noski nahi zenukete eunek euskaraz hitz egitea. Ikusiko duzue hiru diaporen ondoren zer diren emaitzak. Beraz, errotulazioan frantsesa inposatzen dugu, baina beste edozein hizkuntza ere onartzen dugu, teorian ingelesa da, baina Montrealeko leku batzuetan, adibidez, frantsesa eta txinatarra ikusten dira. Beraz, hori da, hizkuntzaren ikusgarritasuna lantzen duen politika bat. Horrek aski ongi funtzionatzen du, ez 100%, baina normalean arazo gehienak Montrealen gertatzen dira, anglofono gehienak dauden lekuan. Beste lekuetan ez dago bat ere arazorik. Hizkuntza eta merkataritza, saltokiak edo dendetan. Zaila da, hizkuntza gutxitua txertatzea, denda txikietan, zaila da aldaketak eragitea, saia gaitezke merkatarien portaera edo jarrerak aldatzen. Eta Quebecen hor ditugu arazo gehienak gizartearen eta borondate politikoren artean. Borondate politikoak nahi du frantsesa modu orokorrean presente izatea, baina nola etorkin gero eta gehiagok lan egiten duen denda txikietan ordu asko sartu behar baitira, eta etorkin horiek ez dakite beti frantsesa. Beraz, realitatearen eta borondate politikaren artean desberdintasun badago. Quebecen badugu eztabaida bat, jakiteko nolako harrera egin behar diogun bezeroari denda batean. Bonjour erran behar aldigugu, edo bonjour ai. Alegia, egunon edo egunon buenas. Bonjour ai horrek aukera ematen die merkatari anglofonoei bezeroari frantsesezko harrera bat egitea, baina orain merkatari frankofonoek erakusten diote bezeroari frantsesa ere erabil dezakela. Beraz, gure helburuari buelta eman diogu. Eta lehen
lehen joera onargarria da, baina bigarrena ez. Orduan, gauza bat ez da egin behar. Eta horrentxe errango dizuet. Bonjour, ai, hori pixka bat garatzen joan delarik eta komunikabideetan aipatu delarik, Quebeceko gobernuak errandu hemen lege bat egingo dugu bonjour, ai hori debekatzeko. Eta hori da egin beharreztena. Estatuek badute mugatuak daude jendea behartzeko. Orduan jendea behartu dezakete zergak ordaintzeko edo legeak errespetatzeko, baina nik uste dut dendetan zelako jarrera egin behar den arautzeko legerik egitea gehiegizkoa dela. Beraz, hor, arazo bat izan dugu, lehen erreakzioa izan da ingelesik ez dugu nahi, bonjour bakarrik, airik gabe, eta azkenean pentsatu dugu, ez da hori bidea. Beraz, ongi neurtu behar da zer egin nahi dugun arlo sozioekonomikoan. Quebeceko legea interesantea da, baina ez da aski zehatza. Bereziki denda txiki dagokienez ez dago gauzandirik. Ez dakit hemen Euskal Autonomia Erkidegoan nola diren gauzak zer egin daitekeen ala ez. Baina nik uste dut kontsumitzaileak eskatu behar duela. Kontsumitzaileak euskaraz hitz egin behar du. Gehienetan euskarazko erantzun bat espero dugu. Edo gutxienez erakutsi behar dugu euskaraz ez dakienari euskaraz jakin beharko lukeela. Eta orain arte eman diren aurkezpen horietan entzun dudanaren arabera, bezero bat joaten bada denda batera, euskaraz hasten da, baina ez badiote euskaraz erantzuten, espainolez segitzen du bezeroak. Hori ez dakit nire aita zendua dena. Frantsesez zerbitzurik ematen ez zioten dendetan etzen sartzen. Baina nire aita saltzailea zen, margoak saltzen zituen. Beno, izotz pistentzako tindu bereziak saltzen zituen. Ingelesez saltzen zuen, arazorik gabe, baina ez zuen ingelesez erosi nahi. Kontsumitzailea da nagusi. Nik saltzen dudalari, kontsumitzaileari saltzen dudalari, bere hizkuntzan saltzen dut. Baina kontsumitzen dudalarik, nahi dut nire hizkuntzan zerbitzua ematea. Beraz, autoa erosi nahi zuelarik ez bazioten, frantsesez hitz egiten batzuen hor erosten. Eta orduan, ez dakit Euskaldunek horrelako jarrera duten. Nire aita pixka bat berezia zen, ez duten denek hori egiten Quebecen. Pixka bat muga estremoa da, baina oso ikerketa estatistiko gutxi dago erosleen jarrera ikertzeko. Baina badakigu alere frankofonek nahiago luketela gutxenez zerbitzua frantsesez ematea. Eta ni profesore gaztea nintzelarik saiatu nintzen ikerketa bat egiten ikusteko jendea zenbat prest zegoen ordaintzera frantsesez zerbitzua jasotzeko eta zoritxarrez 100 edo 169 errantziaten ez zirela prest ordaintzeko horretarako, beraz pixka bat porrota izan zuen ikerketa horrek. Laneko hizkuntzari dagokionez hor badago araudi bat edo lege bat 50 langiletik gorako enpresentzat, bere abantailak eta desabantailak baditu horrek.
badira milako bat enpresa kopuru horietan mugitzen direnak, eztabaide bat badago jakiteko ea enpresa guztietara edatu beharko genukeen lege hori. Nik uste dut ez dela ideia ona, baliteke enpresa txikiek beste arazo batzu dituztela kudeatzeko. Eta ne ustez denbora gehiago utzi beharko genieke horretarako. Hemen esan didate, hemen mediku izateko euskara jakin behar zela, gauza bera da Quebecen, olako lanbideetako edo ordena profesionaleetako kideek frantsesa jakin behar dute. Eta laneko hizkuntzari dagokionez, frantseste programa edo plangintza batzuk martxan ezarri ziren, frantseste aholkulari batzuekin ikusten genuen zer nolako planak eman genitzaken, non areogutu genezaken frantsesaren erabilera eta nonez, baina legeak dio enpresariak ez duela frantsesaren edo ingelesaren beharra edo beharmendurik eskatzeko aukerarik. Eta nik uste dut hemen horrek ez duela balio, baina hemen erraten badizuete barkatu horrez diot segitu, eta hizkuntza politikak ere lagundu ditugu enpresa nagusi frankofonoei laguntzak emateko, beraz hor Quebeceko gobernuak bazuen banku moduko bat eta diru horren zati bat erabiltzen zuen enpresa buru frankofonoei lehentasun moduko bat emateko. Beraz, hemen jendeak berbara ezagutzen ditu Bombardier hegazkinak, eta 1970 arte etzen existitzen elurretako motoak egiten zituen, eta lege horren ondotik enpresa hori garatu da, eta beste arlo batzutan horrelako enpresa nagusi batzuk garatu ahal izan dira, eta estatuak dirua ematen zien jadanik enpresa pribatzuei, enpresa buruak eta gehien bat frantsesak zirelarik. Beraz, horrek albidetu du enpresa horietan naturalki frantsesez lan egitea. Ez dakit horrelako politikarik ote dagoen hemen Euskal Autonomia Erkidegoan, baina horrelako zerbait egin badezakezue, nik uste dut Euskarak gero eta presentzia gehiago izango duela, behar bada ez kanpoko eragileekin, baina Euskarak behar bada leku gehiago izango luke enpresa munduan. Hori da Quebecen egin dugun politika, zeharkako politika, etzen berez hizkuntza politika bat. Hemen ikusten badugu bilakaera zenbatekoa izan den, enpresa buru frankofonoena ikusten dugu pixkara bat gora doala, baina 100.000 enplegu ere enpresa frankofonoetan egiten dira. Gero politika nazionalista batzuk izan ditugu, eta orain emaitzetara pasako naiz, emaitza nagusia guretzat Quebecen da 1974, 1981 15% joaten ziren ereduaren parekora, eta 2015ean 180%. Beraz, migranteek beren aurrak hor sartzen dituzte.
helduentzako politikak ordea ez dira hainonak Quebecen eta baliteke hori aldatzea datorren urteetan, baina oraindik ez da aski eraginkorra. Frantsesaren ezaguera ikusten dugu pixkanaka hobetzen dela, 84 arte. Beraz, Quebecen 20 pertsonatik 19 erraten dute frantsesa ezagutzen dutela errolda egiterakoan, egiten diren inkestetan. Beraz, frantsesaren ezagutza emendatzen joan da, hemengoak baino hobeak dira zifra horiek, baina hemen euskararen ezagutza aurrera doa ala ez. Orduan, gibelka egiten badu bizigarritasuna arriskuan dago, baina ez dut uste hortan zaudetenik. Frantsesaren erabilpena lanean, orduan urdinez ikusten duzue frantsesa soilik erabiltzen denean, eta beraz, 83 genituen orotara 73an eta gehiengoa lortu genuen 1989an. Grafiko honek erakusten du maksimoa edo optimala, maksimalistek errango lukete 100% nahiko luketela. Ni ez naiz ados, ni optimizatzailean naiz, nik pentsatzen dut oreka bat behar dela frantsesa, ingelesa eta beste hizkuntza batzuen artean. Oso harrigarria litzateke hor frantsesa 100%era iristea. Beraz, adierazle hauek oso interesgarriak dira eta nik uste dut zuek ikusi behar duzuela zer egin daitekeen enpresa batentzat, zer izango duen eraginkortasun handiena, adibidez 2 urteko epe batean. Hizkuntzaren erabilera aipatzen dugularik, pentsatzen dugu, bereziki ahoz egiten dugula, baina idatziz ere gauza asko egiten da, formularioak betetzen ditugu, zeren idatzizkoa errezago da lantzea, ahozkoa baino, dependitzen du, baina nik uste dut gehienetan hala ematen dela. Horrek erakusten du zenolako emaitzak lortu ditugun hizkuntza politika guztietan. Orain Quebecen eztabaida daukagu gorriz dauden 2 zenbakietan. Beraz, adierazle hauek 2011an hasi ginen ikusten. Bera, batzuek gora egin dute, salbu laugarrena, hau da, biztanleriaren kopurua frantsesan duena 10 hizkuntza bezala. Eta oraindik hizkuntza hori hitz egiten duena. Eta zergaitik beherakada hori ematen da, sortze tasak behera egin duelako besterik gabe. Haur gutxiago sortzen direlarik, hiztun gutxiago ditugu, eta orain galdera da jakitea ea 5. kasu gehiago egiten diogun, edo 3. lerroa, laneko munduan frantsesa erabiltzen duen jendea, edo 4. Ez dakit zuentzat hemen zein hitzatekeen lehentasuna, ez dakit arazo bat den zuentzat, guretzat, hau da, kezka eta erronka nagusia. Eta bukatzeko, eta uste dut denboraz ongi gabiltzala, lehen oharra, emaitzak beraz hizkuntzaren bizigarritasuna
Bueno, bizigarritasunaren emaitzak hizkuntza politiken eta beste politiken emaitza izanen da. Enpresa buru batek frantsesaren aldeko jarrera duenean jendeak erresago egiten du frantsesez. Eta hemen gauza bera izan daiteke, alegia nola hizkuntzakoak ez diren politika batzuek lagun dezaketen hizkuntza politika. Zuek jendea erakarri nahi baduzue eta hemengo 50 enpresa honenek euskara eskatzen badute, jendeak enpresa horietan lan egin nahi badu, badaki euskara ikasi beharko duela. Noski, hizkuntzaren irakaskuntza ezinbestekoa da. Gero, enpresen jabegoa ere oso importantea da, gurean hasteko ikerketek erakusten dute bi faktore daudela hizkuntza baten erabilipenean. Nork diren edo ze hizkuntza duten enpresa buruek edo enpresaren jabeek eta gero ze merkatutan lan egiten duzun. Noski, merkatu anglofonoarekin lan egiten badugu, ingelesak gehiago erabiliko dugu. Eta azkenik, epe luzerako ikuspegi koordenatua eta iduritu zait hemen udaletxeko, diputazioko eta Eusko Jaurlaritzako jendeak badirudi ikuspegi koordenatua zutela, badirudi denek helburu bertsuak dituztela. Gai bazarete koordinazio hori mantentzen horrek eragin lezake behar bada kide etako batek bere abiadura moteldu behar izatea denek elgarrekin aurrera egiteko, baina nik uste dut hori importantea dela. Hobe da batzutan denek elgarrekin 125 kilometro orduko joatea eta ez bakoitza bere abiadura joatea eta bakoitza pixka bat bere aldetik joatea eta pelotoiaren dinamika hori hausteko arriskua dago. Eta lehen entzun ditudan hitzaldi horietan, konparaketak oso zailak dira egitea. Ez duzue pentsatu behar, baita ezpada Quebecen bezala egin behar dara, nik uste dut arrazoi duzuela pentsatuz lehenik bezeroak duela beharra sortuko, gero ez dakit ze nolako araudi edo legedi egin behar den, baina nik uste dut behar bada hori, legediaren aldetik egin daiteke, baina bestea ere importantea da, bai? Gizartearen eskakizun hori. Demagun, deus ez dela egiten arlo sozioekonomikoan, baina ikasleek 80% euskara ikasten dutela, baina luzaro euskara ezpada erabilgarri, baliteke euskara ikasi duten horiek erratea, baina nik zertarako ikasi dut euskara. Eta nire gurasoi plazer egiteko eta pentsatuko dut hori iraganeko gauzak direla. Horregaitik importantea da gaur egundik hastea euskararen erabilera areagotzea arlo sozioekonomikoan. Horrek euskararen irakaspenari legitimizazio bat emango baitio. Abidez, Israelen gauzatzuk egin duzte, baina Israel estatu bada, maoriek Zelanda berrian, horiek pixka bat euskaldunak
bezala dira, baina urrunagotik abiatzen dira. Baina Euskal Herriaren kasua oso importante da, borondate handia duzuelako, gaitasun batzuk ere badituzuelako, bazoazte ikustera zer egiten den. Beste leku batzuetan, baina ez dutuzue baitezpada kopiatu behar, baina bereziki ni gomendatuko dizuet asko pentsatu behar dela egiten dugunak zenolako kostea duen eta zenolako eragina duen kosteari begira. Mil esker. Mil esker Vaillancourt erakasleari, denbora errespetatu du eta Quebeketik uste dut ikasi dugula orain berean zerbait. Besteen ganik ikasten dugu hori argi da, argi zaizue. Galderak edo galdera bat balin bada, frantsesez, inglesez edo euskaraz, zuei. Galderarik ez, digeatzen duzie. Eraiten dugun bezala, vous digérez ce que vous venez d'apprendre ou de comprendre. Ongi, hortan burratzen da, eta oai deitzen ditugu alde batetik Andres Inigo, eta islaria Mikel Irizar, parkatu. Egunon, bigarren atalera pasatuko gara, Euskararen prozesua eta arlo sozioekonomikoa analisia. Horretarako izlari dugu Mikel Irizar, ormaiztegin jaioa, bere bizi profesionala kutxa horrezki kutxan egin bazuen ere, eta horren barruan bereziki hizkuntza planifikazioaren eta kultura jardueren arduretan, azpimarratzekoa da lantoki horretatik kanpo euskalgintzan egin duen ibilbidea. Izan ere, Euskararen sustapenaren alorrean, eragile gisa ardura garrantzitsuak izan ditu. Euskal edabideetan batik bat. Hala nola, Arrasate presaldizkarian, Arrasate komunikabideak, ETV-koan, Euskadi Irratian, Argi aldizkarian, Debagoieneko goiena egitasmoaren arduradura izan da, Topagunen eta Tokikomen lehendakari izan da, eta gaur egun Topalabeko kide aktiboa da. Azken urteetan, jaz erretiroa hartu zuen arte, Gipuzkoako Foru Aldundiko hizkuntza berdintasuneko zuzendari nagusia izan da. Erretiro hartzean, honako hau adierazi zien bere ingurukoei. Kargua uzten dut, ez euskaltzaletasuna eta bidean topo eginen dugu berriro. Emandako hitz hori zintzo betetzen ari den seinale dugu gaur hemen gure artean Mikel izatea. Prestatu duen berrindartu eta jauzi talde analisia euskararen prozesuaz izenburuko txostena azaltzea. Zu duzu hitza, Mikel. Eskerrik asko, Andres. Egun hon guztioi. Eskerrik asko baita ere euskaltzaindiari gonbidapen honegatik. Talde analizi bat aurkeztu nahi dizuet eta urduritasunez ikusi dut taldekide gehienak hemen daudela, beraz ia ondo eten dudan emandako enkargua. Dokumentu bat izango da, berrindartu eta jauzi, oraindik ere labean dago, ez dago erabat bukatuta, gaurkoa aurrerapen bada alde hortatik,
joan den astean behar duen taldekidei bosgarren bertsioa, eta, bueno, espero dugu urte bukaerarako ja argitaratuta egotea. Badu aurrekari bat, berrikusi eta berrikasi dokumentua 2015an talde berak argitaratu zuena. Orduan zen, 5 hamarkadetako irakurketa bat, prozesuaren irakurketa bat, aurkezpenak eta hitzaldi batzuk eta eman genituen, eta, bueno, oi hartzun handia izan zuen, da uste dugu eragin dezentea ere bai. Eta 4 urte geroago, iruditu zaigu, analizi hori osatzea egokia zela. Hau litzateke sekuentzia 2015an berrikusi eta berrikasi, horrek bere eragina izan zuen, eta beste eragin batzuk ere egon dira, urte hauek oso beroak izan dira euskalgintzaren ibilbidean, bilakaera bat egon da, dudari gabe, bilakaera hortan aukerak sortu dira, eta orain kontua da, aukera horiek nola baliatu, prozesua berrindartzeko eta jauzia handi bat egiteko. Hori da gure analizia. Topalabe taldeari buruz, aipamentxo bakarri 2012an sortu zen, Euskaltzalen topagunearen gogo eta talde gisa, Topalabe hori da zentzua. Taldea egonkor samarra da, sartu erten batzuk izan dira, baina, bueno, dokumentu ontarako aktiboenak izan gara, Carmelo Aiestak ikamonarri, Xabier Erize, ni neu, Elena Laka, Iker Martínez de Lagos, Iñaki Martínez de Luna, Jasone Mendizabal da Jon Sarasua. Ikusten duzu bezala, serio egiten dugu lan, postitak eta guzti, baina ikusten duzu bezala betare talde oso maskulinoa da, eta horrengo erronka dugu taldea feminizatzen dudari gara. Bueno, gure subjektua, nondik ari gara, gure analizia nondik egiten da. Bueno, definizioa da, hiztun komunitatea gure subjektua, eta komunitate horren erdigunean nagusiki euskeraz bizi eta garatu nahi dugun jende multzoa. Euskera jendea xamarre deitu zuena. Hori da, gure ikuspuntua. Eta hortik ikusten dugu, bueno, komunitateko kide guztio jomuga bera dugula, euskeraz bizi nahi badugu, normaltasunez bizi nahi dugu euskeraz, beraz, euskeraren zategora normal bat, normal samar bat nahi genduke. Badakigu, esparru administratibo ezberdinetan gaudela banatuta, badakigu euskararen prozesuak maila ezberdina dituela zonaka, baina gure alegina da jomuga eta estrategia komun bat antzematea hiztun komunitate guztiari komeni zaiona. Eta gero, behin hori antzeman da, esparru bakoitzeko kideek egingo dute bere egokitzapena, bere ibilbidea eta bere ritmoa gehien komeni zaien moduan. Beraz, lehenengo berrindartu egin gaitu, azken urteetako bilakerako berrindartzeko aukerak eman dizkigu, eta gero, kontua izango litzateke, indar berri hori nola erabili jauzi handi bat egiteko. Zerk berrindartu gaitu azken urte hauetan? Lankidetza giroak. Argazki hau oso simbolikoa da, 2017ko korrika, Hendaiako Santiago Zubian, euskararen lurralde guztietako eragileak, eragile sozialak eta erakundeak, erakunde publikoak, elkarrekin, baina elkarri eskua eman da. Ez genuen pankarta bat eutxi bakoitzak bere tokian, bezik eta elkarri esku eman genion, igurtzian. Eta mezua oso indartsua zen. Nahi genuen beste lankidetza berri bat, beste lankidetza mota bat eraiki. Esan eta egin, handik 6 bat hilabetera, eragile bertsuok, geunden Bilbon, eta ia elkarrekin prestatutako eta elkarrekin bultzatu beharreko ekimen bat aurkezten, Euskaraldia. Eta nik uste dut, hain zuzen ere, lankidetzan sortu izan hori, izan dela, horrek azaltzen duela Euskaraldiaren edadura eta arrakasta. Beste adibide bat oso bestelakoa, baina horregatik oso baliotsua, da Nafarroan, gure taldekide Xabier Erizek gidatutako azterketa bat, Nafar gobernuak eta Iruñak udalak enkargatutakoa, euskararen inguruan Nafarroan adostasun sozial berriak eraikitzeko aukerak aztertzeko. Nafarroan badakigu euskararen gaineko posizioak oso polarizatuta daudela, eta Xabierren alegina izan zen postura guztietako pertsonak dinamika batean bildu, eta aztertzea ia ze adostasun puntu zeuden, aurkitu zituzten adostasun puntuak. Txosten oso mardula dago, horren emaitza bezala, adostasun puntuak aurkitu zituzten, eta areago jendea gustora gelditu zen, parte hartzaile gustora gelditu ziren egindako lanarekin, eta prest zeuden bide hortan sakontzeko. Beraz, Nafarroan ere badaude oinarriak lankidetzarako. Hau da beste elementu oso garrantzitsu bat. Nafarroan gobernu aldaketa gertatu zenean, eta gero elkargoa sortu zenean iparraldean,
lehenengo aldiz hizkuntza politika aktiboak daude euskararen lurralde guztietan. Eta ez bakarrik bakoitza bere hizkuntza politika egiten du, baizik eta badaude sortzen ari dira lankidetza markoa baita ere 3 esparru administratiboien artean. Hau da, oso elementu garrantzitsua baita ere. Eta hemen, geldiunetxo bat, azpimarra bat, uste dut gaur eta hemen bereziki aproposa dela, erakunde publikoen lankidetzak badakigu mugak eta oztopoak dituela, batez ere egituratu nahi denean. Euskal Herrirako egitura komunak sortzeak, argigorriak eta mamua pizten ditu, baina baditugu erakunde gutxi batzuk, Euskal Herri osorako sortutakoak, eta bereziki euskararen esparruan euskaltzaindia dago. Ez dago guri esatea nola, baina uste dugu euskaltzaindiaren aterkipean antolatu daitekela nolabait erakunde publikoen eta baita eragile sozialen intereseko jomuga komun hori eta estrategia komunak lantzeko halako dinamika bat. Berrindartzen gaituen beste faktore bat, euskalgintza sozialaren bilakaera. Nahiko agerikoa izan da, urte hauetan bilakaera bat izan dula euskalgintza sozialak, adibide batzuk bakarrik aipatzearren, bertsozale mugimenduak konektatu indu belaunaldi berriekin eta horrek indartu indu mugimendua bera. Kontseiluak hizkuntza eskubideen protokoloaren bueltan egiten ari den bidea oso interesgarria da. Hizkuntza eskubideak nik uste etorkizuneko gako bat izango dela, hizkuntza eskubideen bermea. Euskaltzalen topaguneak, azkenengo topaldian ari zen, nola antolatu, molde berritan nola artikulatu euskaltzaletasuna, tokiko euskaltzaletasuna, erantzun lankidetza premia hauei guztiei egoki erantzuteko. Urrats asko eman dira, zentzu hortan, irekitasunera eta lankidetzara prestatzeko. Beraz, alde hori ere mugitu da. Eta horren ondorioz, gero eta normalagoa bihurtzen ari da lankidetza publiko soziala. Adibide bat, hemen Eusko Jaurlaritza, Nafar gobernua, Euskaltzaren topagunea eta Euskaltzaindia ere dira lankidetza marko horietako bat lantzen. Hau, etzen normala duela urte batzuk eta normala bihurtzen ari da, eta hori oso elementu indartsua da. Lankidetza publiko sozialari buruz, aipatzen dugu korapilo bat, gainditu beharreko korapilo bat. Eta korapilo hori da, gizarte ekimen oso paroa daukagu, indartsua da, kapital sozial garrantzitsua da, eta gizarte ekimena erakundeen ahalmenarekin uztartzen denean emaitzak biderkatu egiten dira. Horrek dakar, noski, diru publika pasatzea gizarte ekimenari, bere jarduera finantzatu ezan, hori deialdi sistema baten bidez egiten dugu, muga ditu, baina batez ere dago, Europako begien aurrean susmopean dago. Europan ez da ohikoa, gurearen mailako gizarte ekimenik egotea. Eta beraz, Europak interpretatzen du, diru publikoari zaila pasatzen erakunde pribatuei. Eta hori lehiaren kontrakoa dela dio. Guri komendezaigu lankidetzari egunkortasuna, nahikotasuna ematea, horren gainean parezpareko lankidetza eta nolet baliabidea partekatzeko egoera sortzea, eta horren juridikoki blindatu beharra daukagu lankidetza. Badaude dagoeneko urraz batzuk, badaude ikerketa batzuk, eta badaude zantzu batzuk, nundin nora joan daiteken erantzuna, baina behar dugu juridikoki blindatu lankidetza hori, lankidetza publiko sozial hori. Horren gainean, sekulako indarra eraiki daitekelako. Baina, babestu beharren gaude, bestela arazoak izango ditugu beti. Aipatzen dugu, sortzen ari ote den herrigintza berri bat, euskalgintzatik haragoko herrigintza bat. Argi xamar dago, euskararen bidea gero eta gehiago gurutzatzen ari dela beste zenbait dinamika sozial eraldatzaileekin. Uste biztako dela, berriki Tolosaldean dinda euskara eta feminismoa bide gurutzean hitzaldi sorta bat eta hor gurutzaketak gero eta argiagoak dira. Baditulako beste dinamika sozial askorekin balio sozial partekatuak, aniztasuna, askatasuna, berdintasuna, justizia, tokikotasuna. Eta alde hortatik, euskaltzaletasuna hariko litzateke bilakatzen, aldatzen, eta euskaltzaletasunaren diskursoa litzateke beste izango euskeran hasi eta euskeran bukatzen den diskurso bat, baizik eta euskaltzaleok mundu hobetzeko daukagun modua. Guk euskara sustatuz berdintasuna eta askatasuna eta justizia bilatzen baditugu, hori mundu hobetzeko gure ekarpena.
Bueno, honek beste esparru batzuk irikitzen ditu, beste esparru mental batzuk irikitzen ditu. Herrigintza honek izango lituzke 3 zutabe, harin xamar jongo naiz, zoru komuna, zer batzen gaituen, eta hori, zoru komun hori, zirkulo konzentrikotan antolatuta ikusten dugu. Lehenengoan, egongo ginateke euskera jendea, hau da, euskeraz bizi nahi dugunok, hori partekatzen dugu, eta hori jarri beharko duke gauza askoren gainetik. Bigarrenean legoke hiztun komunitatea, euskaltzaleago edo ez, baina gaitasuna partekatzen duen jendeak. Hirugarrenean leudeke hizkuntzatik haragoko beste dinamika sozial eraldatzaileak, eta laugarrenean euskal gizartea eta mundua. Zoru komun hori lantzea oso garrantzitsua da. Horizontalean lan egitea euskeratik beste esparrutara zabaltze hori. Bigarren zutabe bat da zoru komun horren gainean elkarrekin zer eraiki nahi dugun. Eta orduan da egitasmo partekatua. Alde batetik irudikatu behar dugu euskal zaleok zer nahi dugun, etorkizunerako, ze etorkizun nahi, baina zehatz xamar, amets desiratu horri forma eman, eta gero hori bateratu beste batzuen egoera desiratuarekin. Hau da, egitasmo partekatu hori, irudikatu, horrek motibatu gaitzan elkarrekin lan diteko bide hortan. Eta hori, egitasmo partekatua etengabe landu behar da, hor gogo eta ikerketa asko eritu, prospektiba asko behar dugu. Ez gara hortan oso onak izan, hortik gero plangintzak eta etorriko dira, baina lehenengo egoera desiratua. Plangintzak eta gero eguneroko lana. Horrek asko lagunduko luke, bai politika publikoa eta baita gizarte dinamikei. Eta hirugarren elementua lehen aipatu dudan lankidetza publiko soziala, hau da, nola egiteko moduak. Eta hemen, iraganean euskaldunok auzolana daukagu, baina etorkizunean gobernantza berriaren paradigmak ere lagundu egiten digu. Lankidetzazko gobernantzari da irudikatzen, honek demokraziaren bilakaera bati erantzuten dio. Demokraziaren lehen fase batean ordezkariak hautatu eta kitxo zen kontua, bigarren fase batean ordezkariak hautatu eta haien erabaki batzutan mentzat parte hartu, datorren nahia da ordezkariak hautatu eta gero ordezkariekin lankidetzan jardun. Parez pareko lankidetzan eta elkarrekin lanean. Hori da badirudi mundua egiten ari den bilakaera, eta zorionez euskararen prozesua eta euskalgintzako eragileak eta oso ondo kokatuta daude dinamika eta diskurso bilakaera hortan. Nik esan dezaket ohikoa dela gaur egun euskalgintzako ekimenetan eta diskursotan entzutea lankidetza eta entzutea gobernantza. Eta hau, orain dela 5 urte ere zen bat ere normala. Horiek guztiak dira aukerak, berrindartzeko dauzkagun aukerak, berez dagoeneko berrindartzen ari garen seinaleak. Baina zertan erabili indar berri hori jauzi egiteko. Zein dira hurrengo aurrera pauso handiak? Hemen aukeraz aritu naiz, baina ez du gaztu behar zein den egungo argazkia. Eta argazki hori iteko ekarpen bat jaso dugu ikuspegi sistemikoaren ikuspegia, planteamentua, metodologia, euskal gizartea sistema bezala hartuta. Eta konprobazioa da, konstatazioa da, euskal gizarteak funtzionatzen duela sistema bezala badula funtzio bat euskararekiko, eta da, euskararen erabilera 10-15 tartean mantentzea. Hola esan da, oso gorra ematen dut, ez da ez antolatu izan behar, baina sistema oso hartuta badaude indarrak euskararen sustapenean da euskararen aurrerapena eragin nahi dutenak, baina aldi berean daude beste indar batzuk hori neutralizatzen dutenak. Eta hori sistema oso hartuta funtzionamentu hori da. Adibide bat jartzen da, sarri, ETB batek euskararen alde egiten du lana, neurri handi batean ETB-bik neutralizatu egiten duela. Sisteman badaude olako egoerak. Eta kontua da, sistema osoak funtzio hori hartu bali madu hizkuntzarekiko hiztun komunitateak bakarrik ezin duela funtzio hori aldatu. Eta orduan beste azpizistemekin, lehen esaten duenaren aritik, beste azpizistemekin lan egin behar dugu. Haiekin balio komunen gainean eraiki gure diskursoak baita ere, eta horri esker lortu gero gizartearen implikazioa eta gizartearen eman konbentzimentu garrantzitsu bat, eta da, hizkuntzaren azpizistemak aurrera iteak
ez diola gizarteari kalterik egiten, baizik eta onura. Bueno, goazen zehazten jutera. Zein ditzateke erronka nagusia, aurrera begira? Gure ustez, haur eta gazteak hiztun komunitatearen parte aktibo izatea. Ezagutzaraino hurbildu dira, baina ez badute jauzi egiten, daukagu arriskua egungo sabaiak ez gainditzeko eta aurrengo belaunaldietan gainberazteko. Hau da, Kikemon Aristesari jartzen duen Irlandako kasua, ez da? Ofizialtasuna bai, ezagutza bai, baina gero atxikimendu sozialik ez, eta erabilerarik ez, beraz, oraindik arrisku hori badago. Beste aukera da, bide gurutze hortan, indarrak bildu eta jauzi handi bat egiteko. Eta jauzi handi bat egiten badugu, lortu dezakegu, biziberritze prozesuak berriz ere aurrera egitea. Baina, alde hortatik ezinbestekoa da, eta aurreta gaztei begira nagusiki, ezinbestekoa da euskara eskaintzen eta lehenesten duten guneak, horiek nabarmen ugaltzea. Ez gara ari pixka bat gehiago, ari gara jauzi bateaz. Jauzi. Izenburuan jarri nahi izan dugu dokumentuari. Jauzi handi bat behar da. Jauzi hori nun gure erantzuna da esparru ez formalean eta lan esparruan. Eta hemen kokatzen da, hemen lotzen da, gaurko saio honen helburuarekin. Hau ikusten da, grafiko honetan ikusten da, haur eta gaztea dozkagu alde batetik, eta horietan hezkuntza da elementu zentrala, gazte helduetan esparru sozioekonomikoa da elementu zentrala baita ere, eta bietan eragiten duen esparru ez formala, aisialdia, eremu digitala, kultura eskaintza, familia eta bar. Hirura daude elkar eraginean, eta hirurak behar ditugu jauzia egiteko. Orain arte, gure apustu zentrala, azken hamarkada hauetako apustu zentrala, hezkuntza sistema jarri da. Eta hezkuntza sistemak egin du berea, egin du bere lana eta eman ditu bere emaitzak. Baina orain, saltoa jauzia izango litzateke esparru sozioekonomikoan eta esparru formalean bestean ainako indar jartzea. Ez da esan nahi bestean ez da nik indarrik egin behar. Bestean indarra eutxin behar zaio noski. Baina ainako indarra jarri behar da beste bietan. Eta konturatu naiz, akademiak sozioekonomikoa marrari gabe idazten dula, beraz zuzenduko dugu dokumentaren berzio definitiborako. Bueno, esparru ez formalari buruz, hemen Kikemon Arrizek ekarpen bat idatzi dut, hori eraskin bezala joango da dokumentuan, baina, hezkuntza sistema hobetu daiteke, eta hori aurreko jagon jardunaldian sektoreko eragileek esplikatu ziguten, baina garbi dago eskola bakarrik ezin duela. Eskolak egin du, bere partea egiten ari da bere partea, eta da lorpen izugarri bat, eta da adin batetik berako gazten ia ulermen unibertsala. Hau, Autonomia Erkidegoan oso hurbil dago, Nafarroko zonalde batzutan agian ez, deparraldeko estatutan ez, baina esan daiteke ezagutza maila oso altua dagoela gazten artean, ulermen maila oso altua dagoela gazten artean. Daron, hemen jauzia litzateke gaztei zuzendutako eskaintza euskeraz egitea. Euskeraz egitea eta kitxo. Salbuespena izan daiteke, zonalde jakin batzutan, horri daiteke, helburua izango litzateke, nabarmenki, esponentzialki biderkatzea eskaintza hori. Baina, irizpide nagusia beharko luke, gaztei zuzendutako eskaintza euskera zitea, ez badago arrazoi berezirik ez egiteko. Hau, esan bezala, Kikemon Arrizek gehiago garatu du dokumentu erantzi hortan. Eta beste da lan esparrua. Lan esparruan gertatzen ari dira hiru gauzarentzat garrantzitsuak. Bata, euskaldun olatu bat sartzen ari da eta sartuko da lan esparruan. Hau da, eskolatik datozen gazte elebidun horiek lan esparrua iristen ari dira. Beste kontu da, entitate publikoetan da, pribatu batzutan egindako ibilbidearekin ikusi da oso posible dela aurrera pauso handiak egitea, denbora tarte laburrean, zautzen ditugu 10 urtean ia euskaldun doiren administrazioko atalak. Eta beste elementua da, Europa elean hitza da, badakigu hizkuntza gutxituekin zailtasunak egoten direla, baina Europa ez da gero eta hizkuntza gutxiagotara jotzen ari, baizik eta alderantziz. Eta orduan, elementu horietanak ikusita, lan esparruan planteatzen dugu jauzi izango litzateke, apustu garbi bat egitea, euskara sustatzea orokortu dadin.
Gaur egun, portzentaje txiki batek erabiltzen du, portzentaje txiki bat daude nolait sartuta prozesu hortan, euskara sustatzeko prozesuan, baina hori orokortzea litzateke helburua. Hemen, Jon Sarasua toratzetik eta berak garatuko du puntua, berak baitu hemen ekarpen nagusia. Nik erantziko ditut beste pare bat kontu, pare bat ideia. Alde batetik, euskara sustatzeak badu onarpena, hainbat ikerketa daude, erakusten duten hori badela, Jaurlaritzak adibidez ego egin zuen eta garbi zegoen onarpen hori, Nafarroan Xaberrekin duen hortan ere ikusten da, badagoela euskara sustatzeak, aurkakotasunare badau, zenbaleko tamaino, aldekotasun handiagoa da, iparraldean ere badaude neurketak, onarpena badago, eta onarpen hortan oinarrituta erakundeak ari dira zenbait arau martxan jartzen. Hori guztia beharrezkoa da, baina ez da nahikoa. Horrez gain behar dira beste vektore batzuk ere aktibatu. Eta bat litzateke instituzioen eredua eta gidaritza. Esparru sozioekonomiko terminotan planteatuta, instituzioak dira enplegatzaile nagusia Euskal Herrian. Kontaketa bat ingen duen, da uste 1.000-tik gorako kopuru ertetzen zela administrazio publikoak dituen langileen kopurua. Instituzio horietan barneko jardunean euskara sustatu daiteke nabarmen, eta sustatzen ari da nabarmen. Eta badaude instituzio batzuk planteatu dutenak D ereduko funtzionamentura iristea. Hor lan izugarri badau. Arabaren aipatu dugu, instituzio horiek zuzeneko eskaintzare badute, zuzeneko eskaintza hortan hizkuntza irizpideak oso garbiak izan daitezke, eta noski gero diru laguntzen bitartez baldintzatu dezakete baita ere diru laguntza horien hartzaileen hizkuntza portaera. Hor dau esparru garrantzitsu bat, palanka importante bat jauzi hortan laguntzeko. Bestea da hiztun komunitatearen aktibazioa. Lehen aipatu da, euskaltzaleok aldi berean gara konsumitzaile, izan gaitezke konsumitzaile, izan gaitezke bezero, izan gaitezke langile. Eta horiek indar posizioak dira. Indar posizio hortatik erabili dezakegu, indar posizio hori erabili dezakegu, euskararen alde egiteko. Eta aktibazio hori oso garrantzitsua da. Eta hirugarrena da, entitateak, batez ere esparru pribatuan eta protagonismo hartzea. Ez daitezela bakarrik izan gure bultzadaren edo gure arauen hartzaile, baizik eta sentitu dezatela, eta hori ere bada posible da, sentitu dezatela euskara sustatzea haien intereseko ere badela. Ez direla bakarrik guri erantzuten ari, baizik eta interesetzen zaiela euskara sustatzea. Baliabide buruz, aipamentxo bat, bukatzeko. Hemen, beso teknikoa definitu daiteke zabalago edo estuago, definizio zabal baten izango litzateke, dagoeneko euskeraz funtzionatzen ari garen milaka eta milaka pertsonak, horrek eragin handia du, baina badago gero beso tekniko espezializatu bat, zuzen ere, modu profesionalean hortan ari direnak. Hor, eskarmentu handia dago, esperientzia badago ez gara zerotik hasten, eta kontua da beso tekniko hori sendotu eta edatzea. Eta hortarako hori finantzazioa da. Hor, diruaz ari gara. Jauzia proposatzerakoan ez dugu esaten orain egiten ari garenari diru gehiago jarri behar zaio, baizik eta egiten dugun hori indartu egin behar da, jauzi bat egin behar da, baina jauzi horrek gero noski eskatzen du pareko jauzi finantzieroare bai. Esaten ari garenean hezkuntza sisteman apustu handi zen eta hor baliabide asko jarri dira, hori egia da. Baina kontua da, hortik ezer kendu gabe, esparru sozioekonomikoan eta esparru formalean, hor ere baliabideak ugaltzea. Jauzi bat egin behar da eta jauzi horrek baliabide ekonomikoa finantzazio ere eskatzen du. Beste baliabide garrantzitsua da diskurtsoena. Eta hemen, taldekidean Carmelo Aiestak, berak enpresa multinazionalen esparrua eta oso ondo ezautzen du, eta egin du beste dokumentu bat baita ere hor txertatuta joango dana, enpresen hizkuntza kudeaketari buruz. Enpresek ez euskara sustatzeko terminotan, enpresek gero eta gehiago hizkuntza baten baino gehiagotan lan egiten dute. Eta nazioartean hizkuntza askotan. Enpresak behartuta daude hizkuntza kudeatzera. Eta kudeaketa hortan, egia da, inglesak esparru asko hartzen ditula, lingua franca rola hartzen duen neurrian, baina egia da baita ere, euskerari aukerak zabaltzen zaizkiola.
kudeaketa behar bezalako bat inezkeo. Diskurso aldetik lortu behar duguna da enpresen tokian jarri eta enpresen kulturari egokitutako diskursoa. Ez euskeratik egindako diskurso bat, baizik eta enpresan kulturatik abiatutako diskurso bat, eta lortu hori euskararen mesedetan izan daile. Eta bestea da, hizkuntza eskubideena, hau ere, iruditzen zait, etorkizunerako oso elementu garrantzitsu bat izango dela, dagoneko bada, baina etorkizunean indarra izango du, hizkuntza eskubidea oinarrizko eskubide gisa. Hemen, aipatu du lehen ere, Euskararen Kontseilua egiten ari den bidea protokolarekin, iruditzen zait oso interesgarria dela, baina dokumentuan aipatzen dugu eta ere beste adibide bat oso adierazgarri zaidana, eta da, Paiz Valentzian, duela urte bete gertatu dago kontu bat, hango bertako parlamentak lege bat, adostasun handiz onartu zuen lege bat LGTBI kolektiboaren eskubidea bermatzeko, adostasun handiz eta lege artikulatu oso bat, eskubidea bermatzeko, eta Valentziako Unibertsitateko euskara hizkuntza zerbitzuak intzun ariketa bat, LGTBI xede talde aldatu eta LGTBI kolektiboaren ordez valentzierazko hiztunak jartzea. Eta legea ia aldatu gabe, egokitzapen txiki batzuekin, proposatu zuen hizkuntza berdintasuneko lege bat. Hizkuntza eskubideak bermatzeko lege bat. Hor da, diskurso aldetik eta planteamentu enfoke aldetik lanerako sekulako aukera. Azkenik, aktibazioa errekurrentea da, baina nik uste dut elementu daukagun indargune printzipalentako da dela. Euskaraldiak erakutsi du aktibazio masiboa oso posible dela, jendea prest dagoela eta badauzkagula formulak horiteko. Olatuak, tartekako olatuiek segulako indarra ematen digute, ze gauza handi baten parte sentiarazten gaitu, eta horrek indartu iten gaitu. Baina horren ondoan, beharrezkoa da, urteko 365 egunetan lanean jardungo duen euskaltzaleari artikulaziorako eta eragiteko tresna berriak ematea, eta hori ere oso garrantzitsua da. Hauekin danakin, uste dugu aukera handi baten aurrean gaudela, 5 urtetik ona edo 4 urtetik ona guk aurreko dokumentua idatzi genuenetik egoerak aukera asko atara ditu eta indargune berri asko eskaini dizkigu, eta iruditzen zaigu ordua dela halako adostasun handi bat lortzeko eragile politiko, sozial eta Euskararen lurralde guztietako artean ados jarri oinarrizko gauza hauetan eta jauzi handi bat egiteko. Uste dut bidegurutzetik indezakegula jauzi handi bat aurrera. Hori izan da hori gure nahi hau izango litzatek. Eskerrik asko. Bai, egunon. Jauzi planteatzen den izan. Hau da, pixkat, gehiegi planteatzen ari garela etengabe dimentsio, normanakoaren dimentsio hori utxitan, azpimarratzen garela dimentsio sozialak oroar daukan garrantzia. Bajartzearen kontsumitzaile alorrean, kontsumitzaileen alorrean, norbanako bat iberdrolara joaten baldin bada, eta bere hizkuntza eskubideak egikaritu nahi baldin ditu, horre daukan indar ahalmena, dauka zer ikusi Bizkaiko diputazio kontratu bat ateratzen duenean, eta 110 milioi euro jartzen dituenean, eman dezagun argindarra zerari egiteko kontratatzeko. Iruditzen zaitzen baitetan ez dugula erbestea
ere zeharka. Horan, iruditzen zait, oro hartzailea azpin marratzen. Bestela ez dago benetan jau egingarririk egiterik eren honetan. Eta diru laguntzak joan beharko lukete pixkat horrekin ere edo hori laguntzeko norabidean. Niretzako kontrasana da, eman dezagun, ez da, Durango garraiki festetan. Kultur eskaintza, gaztegirakoa, edo pati handi batean da. Euskaraz egin zaien eskaintza zabalagoa da. Uste Ados, ustot aipatu dudala instituzioek rol handi bat jokatzen dutela gai honetan, hau da, gure erakunde kolektiboek eta batez ere erakunde publikoek rol handi bat betetzen dutela alde batetik barruko jarduenean, gero arauetan, eta gero eskaintzen duten berein eskaintzan, eta baldintzatu dezaketen eskaintzan. Hor, ustot aipatu dudala, ados nago planteamentorekin guztiz. Bueno, egunon guztioi eta eskerrik asko, hemen egoteko aukera eskaintzeagatik, garai bat. Kazetaritza eta soziologia ikasi zituen Bilbon, eta 86an doktoretza lortu zuen informazio zientzietan bi begiratu euskarazko kazetari hizkerari lanarekin. Jon bersolari ezagutu dugu. Ezagutu dugu Gipuzkoako eskolarteko bersolari txapelketako txapelarekin. Ezagutu dugu Osinalde, Lizardi eta Xenpelar sariketetako oroitarriekin, eta txapela irabazteko aukerari propio uko eginez bersolari txapelketaren finalean ere ezagutu dugu. Baina bersogintzan jarduteaz gain, bersolari elkartearen antolaketan eta bersolaritzari buruzko hausnarketan ere ikusi dugu murgilduta. Eta horren froga esate baterako, 87an argitaratu zuen Zozoak Beleari liburu edarra, esango dut. Ekintzara daraman pentsamendua, maite du Jonek, eta ekintzatik sortzen den pentsamendua. Bersolaritzan bezain bat euskalgintzan eta kooperazioan ibili da. Niri ideia organikoak interesatzen zaizkit. Organoa sortu nahian dabiltzanak zioen 2012an berrian egin zioten elkarrizketa batean. Pentsalari konprometitua eta intelektual militantea dugu. Bersolari elkartearen sorreran bezala hartu zuen parte kontseiluaren sorrera ekarri zuen Euskaren Unibertsoa prozesuan. Hizkuntza alorreko kooperazioan aintzindaria den Garabide elkartearen arima eta motore dugu. Euskal elkarteen sorreran aktiboki parte hartu zuen eta gaur egun Euskaltzaleen elkartearen alboan pentsamendu estrategikoa lantzen ari den Topalabea taldearen parteia emankorra. Hainbat liburu ditu, besteak beste soziolinguistikari lotuak, nabarmenduko nituzke, Txepetxekin solasean biziaren hizkuntzaz, eta berrikiago argitaratu zuen eta soka luzea ekarri zuen Iztun Polisa liburua. Hoietaz aparte baditu kooperazioarekin lotutako bestelako argitalpen batzuk, hartzeko zatiak, bostruke, edo baina milaka Brasilgo repentismoari bisita, besteak beste. Egunkariaren itxierarekin bat, Goldearo artikulua idatzi zuen 2003ko apirilean,
bestelako kultura politiko baten beharra genuela eta horretarako lurzoruak goldatzeko garaia zela aldarrikatuz. Soka luzea ekarri zuen, artikulo luze arkere. Ilunaldi estrategiko batean gaude zioen 2012ko beste elkarrizketa batean, eta euskalgintzaren estrategiak eredu bere gain batean bermatzeko aldia da 2014an. Azken hilabeteotan guztiz iradokitzaileak diren bi hitzaldi entzun dizkiot. Bata Topaguneren urteroko topaldian eta bestea Euskaltzaindiak eta Sabino Arana Fundazioak euskararen etorkizunari buruz antolatutako mintegian. Bietan hausnarketa sakon eta inspiratzaile ugari. Tartean lan munduaren inguruko hainbat idea. Baina ez naiz luzatuko eta berari emango diot hitza. Nahi duzu nien jo. Eskerrik asko, Kike, eta eskerrik asko antolatzaileei eta parte hartzaile guztiei. Sentitzen naiz aldi berean familian, aurpegi ia gehienak ezagunak ditudalako, eta aldi berean ardura batekin, uste dute hemen zaudetenok hemen esango ditugun gauzetaz asko dakizuela, eta ikusten dut jendean baino jantziagoa dena ere hemen esango ditudan gauza jakin batzuetan, eta orduan, uste dut ardura handia dela, momentu interesgarrian gaudela, eta, hortik egin nahi nuke nire hitzalditxoa, ez da? Pentsatu dut lo hartzen ari ote ginen, hain leku itxian ja hirugarren hitzaldia gainera tonu gertuko honetan, eta pentsatu dut zerbait unibertsitatean banego, jaiki engo nitzateke paperak hartu hor jarri edo arbela zikindu edo zerbait arreta pixkat pizteko, baina hemen ez zaigu tokatzen horrelakorik. Eskerrak Kik etorri dan beste tonu batekin, ea laguntzen digun horrek pixkat arreta jarri eta goiz eta arratsalde dentsitate handiko hauek ondo eramaten, ez? Kokapenaz gutxi hitz egingo dut, normalean hortik hastea gustatzen zait edozein interbentzio edozein gauzatan. Hala ere kokapena neurri handi batean Mikelek eman du, nik bakarrik gauza labur bat justifikatzeko titulua, ez da? Aitza gorri, ez da? Lan eremuan Euskararen aitza gorri zergatik titulatu dugun horrela. Uste dut kokatu behar dugula behin da berriz, eta hori behar bada hemengo entzulei egitea pixka soberan egon liteke, baina gure belaunaldi berriei, gure seme-alabei, gure ikasleei, oro har euskalgintzaren inguruko eragileei, gure politikariei, behin da berriz gogorarazi behar diegula nondik gatozen, ze ibilbide egiten ari garen, nun gauden, hor kokatu ahal izateko, urrengo garabideak nondik gidatu, ez da? Eta hemen ikusten beste hitzaldi eta Kikek aipatu dituen hitzaldietan, eta hori gehiago garatu izan dut, eta hemen bizpahiru minutu bakarri dagozkit, ez da? Nondik gatozen, ez da? Kokatu gehitzen zen Euskararen biziberritze moderno edo garaikidearen ibilbide horretan, 50-60 urte, eta guzti honek amets gidari bat izan du, ez da? Amets gidari hori izendatu dezakegu aurretik Euskal Pizkundean Lizardik bota zituen hitz batzukin, ez da? Baina nik hizkuntza larrekoa nahi haunat ere noranaikoa, ez? Hizkuntza larrekoa genuen, eta noranaikoa nahi genuen, hau da, funtzio guztiak betetzeko, gizartearen funtzio guztiak betetzeko hizkuntza nahi genuen, eta gure gurasoek amestu zuten, beren intuizio eder eta behar bada labainkor hartan, amestu zuten guk gure bizitzako funtzio guztiak, formalak ez formalak, hezkuntzazkoak, lanekoak eta jakintzazkoak, euskaraz beteko genituela eta horretarako formatu nahi gintuztela, ez? Eta hor sortzen da, ikastolak sortzeko intuizio eta praktika genial ura. Eta gero, nolabait esan da gero, eta gure 60 urteko zuhaitza loratu zaigu edo hasi zaigu, esan ezagun, hainbat garabiderekin, ez da? Esan dute korpusa, eta dauzkagu korpusaren eragileak, hezkuntza, dauzkagu hezkuntzaren eragileak gehiagiez, edabideak, kulturgintza, eta gero beste hainbat adar sortu zaizkio gure zuhaizka honi. Gauzatxo bat, gero esango dituen gauza batzuk ulertzeko,
Gure historia hau ulertzeko oso interesgarria da ikustea, zuhaitza marrazten dugunean, zuhaitzaren, adarren, hazkuntzaren lehen 20-30 urteak erakunde publikoen laguntza sendorik gabe egin ziela. Praktikamente estaturik gabe, diru laguntzarik gabe edo oso gutxirekin, eta nolabait gizarte zibil antolatua izan zela, guk gaur egun hasi nahian ari garen zuhaitz honen adarrak sortu zituenak kasu gehienetan, ez da, kulturgintzan, korpusean, hezkuntzan, helduen alfabetatzean, eta beste hainbatetan, edabideetan. Horrek ematen digu gure buruari begiratzeko angelu bat, eta da, hiztun komunitate gutxi izango dira munduan, bai azken 60 urtetan horrelako ibilbidea egin dutenak, eta bereziki, ibilbide horretan, gizarte zibil antolatuaren papera, hain funtsezko izan zaien hiztun komunitateak apenas dauden munduan. Eta guk gure buruaren irakurketa egiten badugu, irakurketa instituzional konplexua egin behar dugu. Instituzioak dira, instituzio publikoak, eta instituzioak dira, publikoak ez diren erakundeak ere. Eta euskara zerbait baldin bada, bi hoien arteko lan banaketari esker izan da. Eta, atal honekin bukatzeko, metafora asko erabili litezke, momentuentako abagunea azaltzeko, metafora simplegi bat, urbia eta aizkorriren artekoa da, Arantzazu eta aizkorriren artekoa, Arantzazurik abiatu ginen duela 50-60 urte, eta, aizkorria mesten genuen, eta behar bada momentu honetan urbiako lainopean gaude, ez da? Horrek esan nahi du, igoera meritu handiko bat egin dugula, igo zaretenok, badakizue, Arantzazutik urbiara, igoera ederra dagoela, eta, lainopea, aipatzen dut, nik uste, hainbat estrategia, hainbat nora ez baditugulako, gauza batzuk krisian daudelako, hainbat bide berpentsatu beharrean gaudelako, eta abarrez. Eta bereziki, urbiako lainopean ari garena da ikusten belaunaldi berrien, belaunaldi gogoeta bat, ez da? Belaunaldi berrien atxikimendu modalitatea desberdina dela, kik eta nire belaunaldiarekiko, beste erabatera lotzen zaizkiola gaur egungo gazteak oroar, gauzei, zapping gehiago egiten dutela bizitzan gauzetan, eta bar. Eta bestetik, belaunaldi berri horrek nekezago duela amets bide, amets lehia, amets borroka honen protagonista sentitzea. Guri baino nekezagoa zaio, normala da moduan, ziklo nekeagatik, belaunaldi berri honi, lehia honen, amets honen protagonista sentitzea. Orduan, koiuntura honetan, eta barkatu hain modu nabardura gutxirekin azaldu badut, hau, etorkizunean baditugu desafioak, nik uste arlo askotan, ez da, hezkuntzarena errazaki pasatzen dugu, baina nik uste euskal hezkuntza berriz ere galdaran egosi behar dugula, eta berpentsatu egin behar dugula, uste D eredua ez dela garaipen bat, ez gabiltza ondo, D eredu honekin, ez dakit esan D ereduarekin, ero D eredu honekin, baina ez da ari nahi genituzken frutuak ematen, eta, hezkuntzak asko dauka pentsatzeko, unibertsitateen ere galdetu beharko genuke ondo goazen, edo sortu beharko genuken beste unibertsitate dispositibo bat, edo batzuk, edo ez. Gauza bera, edabideetan, nik uste edabideetan, Euskal Telebistak, pisua galdu duela argi dagoela, eta edabide egintza behar bada berpentsatu beharko genukela beste eskema batekin, beste dibujo batekin, behar bada eskualdetetik hasi behar dugu pentsatzen, eta ez bakarrik naziotik, eta hainbat gauza adarrazko ditugu berpentsatzeko, eta hoien artean, kokatu nahiko nuke hau, gaur garrantzi berezia emango dioguna, eta gaiare hala dugu, uste dugu gai hau zentrala eta funtsezkoa izatera datorrela, baina horrek ez du esan nahi beste adar batzuk gutxiesten ditugunik, eta nik uste Mikelek jarri dituen nolait 3 laukirekin osatzen den lauko horretan, gazteak, aurre eta gazteak eta helduak, hezkuntza lan mundua, eta nolait aisialdia, teknologia eta guzti hori,
guzti horretan kokapen berezi hartzen duela gai honek, ez? Orduan, botako ditut lau ideia, nolabait lau gogo eta labur lan eremua egin beharko genukenaren arrazoi bidea kokatzeko. Lehenbizikoa, eta behar bada ulertzen errezena eta arrazoi bide zentrala izan litekena. Eta da, egiten ari garen ibilbide honetan, momentuntan horma nagusi bat daukagu, ez da horma bakarra, baina bai nagusia sendoa eta solidoa, eta da lan eremua. Nabardura esan dezakegu, 60 urtetan ikastoren sorreratik hasi, eta bereziki azken 50 urtetan baliabide sendoak jarri ditugula, eta gizarte moduan inbertsio handia egin dugula hezkuntza euskalduntzen. Eta hor, 60 gutxienez 40 urtetako inbertsio sendoa eginda gero, nolabait eta nabarduraz jantzita ere masiboki lortzen ari garela belaunaldiak euskalduntzea, eta euskalduntutako belaunaldi horiek aurkitzen dute, oraindik masiboki dela erdelduna eta erdelduntzailea lan eremua. Uste dut, masiboki hitzak bi kasutan ondo erabilita daudela, nahiz eta nabardurak beharko lituzten, baina lan eremua masiboki da erdelduna, eta euskal hezkuntzatik masiboki euskalduntzen ari gara aurre eta gazteak, ez? Uste dut, begibistakoa dela, nolabait hor dagoen etena, eta hortik sortzen dela gogoeta bat nahiko erreza, ez? Nahiko erreza dela horretara iristea, ez da? Eta da, honi heldu behar diegu, eta hau apustu instituzional bada, eta belaunaldi apustu bada, ez da? Eta gainera, nolabait honi heltzen ez badiogu, Urrubiako lainopea, benetako lainope gandu eta zirimiri bihurtuko zaigu, eta berra zaparra da ere, bai, ez da? Oso momentu delikatuan gaudela esateko zantzuak nik uste badirela desente, hemen ezin dugu horretan luzatu, baina Kikek bere hitzaldi batean ondo azaltzen zuen, inpas egoera erabiltzen zuen, da uste ondo erabilita dagoen zera bat, alde batetik ezagutza universalizatzeko pausoak eman ditugu, baina bestetik beste indikadore batzuk ari zaizkio esaten, erabilerak hasi dela kurbaren zentzua norabidea aldatzen, eta beste hainbat, arnazguneak ez dakigu oso ondo, baina gora ez dute egin, telebista espazioan atzeragoaz, gure kulturgintza ez da beste komunitate batentzat, eta ez gurearentzat ere erreferente egia, baditugu nik uste kezkatzeko motiboak eta unibertsitatean gabiltzanok eta urtero gazte belaunaldi berriak jasotzen ditugunok, badugu talea txiki bat, ez da nolabait, behar bada lagin erabatekoa, baina badugu talea txiki bat ikusteko baita ere gazteengan guzti hau nola sentitzen den, nola askoz ere legitimatuagoa, gero eta legitimatuagoa sentitzen den, Euskararen kontua oso ondo ez doala, eta hau ez doala oso ondo, eta gehiegi eskatzeko moduan ez gaudela sentitzen duten gazteak, eta gazteak normalean intuizio fina izaten dute, ari dela percepzioa aldatzen, nora goaz, benetan euskatuko diate, benetan hor badago aldaketa bat, nik uste gizarteak mugimendu honi, ibilbide honi hartzen dion zaporean. Orduan, erreakzionatzeko gaude eta ni optimista naiz, uste dut badugula gaitasun instituzionala eta gaitasun soziala hau egiteko, ez. Eta nik uste hau dela, lehen kontakizun arrazoi bide hau dela arrazoi bide bat aski sendoa, esatea, beita, 60 urtean, eta 40 urtean nahi baduzu kokatu EAeko erakundeen historian, 40 urtean hau dena inbertitu dugu, izugarri eskatu diogu gizarteari, gurasoi eskatu diogu, irakaslegoari eskatu diogu, jaurlaritzari eskatu diogu, eta bi gauza egin ditzako dugu. Esaten dugu, oker bat izan zela inbeste inbertitzea eta relaxatu gaitezen, edo eta guazen aurrera. Eta nik uste, hau, ulertu hizkuntza hau, edo arrazoi bide simple hau, ulertu dezakela gure klase politikoak,
abertzaletetik hasi eta ez abertzaletaraino, oso erreza, transmititzen eta komunikatzen erreza den arrazoi bide bada, eta aurrera bagoaz zertan. Eta nik uste gai hau, bete-betean lehentasunezkoa izan ditekela, lehentasunezkoetako bat izan ditekela, begibistako dela eta nahiko erreza dela hau komunikatzea, ez da? Gero datoz arazoak nola eta galdetuko dute gai honetaz gehiegi ez dakitenek eta barrez. Bueno, nolabait bigarren arrazoi bidea kokatuko nuke gaur egungo euskaldunen karakterizazioan, ez da? Inkestek esaten digute, gaur egun hartzen baditugu euskal hiztunak, hiztun egokietatik hiztun hartzaileetara, gaur egun euskal hiztun gehienak erdal eremuetan ditugula, eta erdal jatorritik datozela askotan familietatik, ez da? Eta gertatzen ari dela, Bilbon gaudelarik errezago ulertuko da, ez da, fenomeno bat, ez Bilbon bakarrik, Aretxabaletan eta Arrasaten eta Tolosan ikus dezakeguna, eta da, bueno, nik ikasi nuen eskola, euskara, eskolan, D ereduan apuntatu nindutelako, edo B ereduan, baina, eskola bukatu zenean, derrigortasun hori bukatu zitzaidan, euskara gogoratzen dut, eskolan ikasi behar izan nuen hizkuntza hori bezala, badakit, gutxi gara bera, gero eta okerragoz, eskolaia orain dela 7 urte bukatu nuen, eta, hori gaur egun oso euskaldun tipikoa da, ez da? Familian ez dut erabiltzen, kuadrilan ez dut erabiltzen, lanean ez dut erabiltzen, eta, euskara bihurtu zait, eskolan ikasiarazi ziraten hizkuntza hura, ez da? Oso zabaldua den figura bat, ez da? Hemen dagoen lagun batek esate zidan, ez da? Irudikatu lortzen badugu sistemikoki, ez da? Persona horrek esatea, eskolan ikasi nuen, ez dut erabiltzen familian, ez dut erabiltzen lanean, baina ara non, lanean, familian eta kuadrilan, markatu, baina ara non, lanean, baduen euskarak leku bat, eta badudan lanean, ez dakize departamentutan, ez dakize arlotan, ez dakize bileretan, kontaktu bat euskararekin. Eta nolait, engarresatzen zaidan, eskolan ikasi nuen euskara hori, lanean ere, ez da? Eta esaten zidan, horietako askok, hor ikusiko dute engantxe bakarra, nolait, euskararen zirkulua bere bizitzan osatzen hasteko, ez da? Ikasi nuen, lanean ere badut, igual hortik animatuko naiz aurrari ere egitera, edo igual ez naiz animatuko aurrari egitera. Familian atxikiko diote gaztelerari, ez da? Baina badut euskararekin kontaktu bat. Lanean, eta ez da izan iraganeko hizkuntza hori, eta besteak beste, segurazko hori izango delako bide bakarra, gizon edo emakume horren seme-alabek esan ez dezaten, zer ari zaizkit niri saltzen D ereduan euskarara behartuz. Nire gurasoek ere gontziran D ereduan. Eta ez dira ezertarako balio izan, ez dute egiten, ez etxean, ez familian, ez lanean. Ze motor saldu nahi diazue. Orduan, nik uste hortik ere badugula beste arrazoi bide bat, gai honi serio heltzeko, ez? Hirugarrena, nik deituko nioke antolagarritasuna. Nik uste edozein hizkuntza politikatan, edozein politikatan, erreza da desideratunak botatzea, hau lortu beharko genuke, bestea egin beharko nuke, baina urrengo baldera da, hau zenbatoraino da instituzionalki egingarria eta antolagarria. Eta nik uste, lan esparruan euskara sustatzearen antolagarritasunak, eskala batean ez dagoela oso behean. Esko zailagoa, irutze zait, familia transmisioa sustatu behar dugu. Edo hizkuntza ohiturak aldatzea sustatu behar dugu kuadriletan. Edo ez dakiz zer jendea interneten euskaraz nabigatzea bultzatu behar dugu. Nik 20 urteko semeak ditut, eta euskara sustatzea, berai, sustatzea, euskaraz nabigatzea interneten, hori oso desideratun interesgarria da, baina askoz, esan dut, uste dut egin behar dugula, eta gauza asko, eta kulturgintzan ez, baina esan dut, zailagoa dela, zenbait gauza antolagarri eta instituzioetatik sustagarri bihurtzea beste gauza batzuk baino. Hezkuntza oso antolagarria da. Hau ez dugu, lan eremua ez da, hezkuntza bezanea antolagarria,
baina bai nahiko antolagarria. Egin dezakegu instituzionalki hau sustatu liteke, bultza liteke, araua jar litezke, dirua jar daiteke, euskara teknikari batalloia zabaldu liteke, hau antolatu liteke, ezta? Beste gauza batzu baino, behar errezago, ez? Eta hirugarren arrazoi bidea izan liteke belaunaldi gogoetan, lehen egiten hasi nahi zen belaunaldi gogoeta horretan kokatuta, ez da? Uste dut, guk gaur egungo euskalgile aktibook, segurazko hemen gauden gehienok sentitzen gara, nolabait esan da, hitz hau erabili eta euskalgile, ez da? Euskaltzale bakarrik, baizik eta euskararen mundua egiten ari garenok, ez? Bai gaur egungo euskalgile eta euskaltzaleok eta bai bereziki belaunaldi berriek behar dute bizio bat, bai? Sarritan esaten dut, estrategia hitz egiten dugu asko, baina estrategia bizioaren alaba izaten da, eta ekintzak estrategiaren alaba, beraz, ekintzak bizioaren biloba, ez da? Nora goaz, ez? Non dago aizkorriko tontorra, ez? Lainopean baldin bagaude, arantz da, benetan aurrera goaz, ez goaz, ez? Hori behar izaten du, mendizaleak, eta edozein ekimen kolektibo funtsatu, ez? Eta nik uste honek, beste gauza batzuekin batera, eman diezaiokela bai gure belaunaldiari eta bereziki belaunaldi berri bati bizioaren zentzua, ezta? Esatea, gure gurasoek eskola egin zuten, guri dagokigu lana konkistatzea, ez? Oso modu nabargabean esan da, ze hasita gaude eta hau belaunaldi guztien lana da eta mila gauza, ezta? Baina ematea Urbiako lainopean argitze bat, ematea kontakizun bat, ezta? Kontakizuna hortaragoaz, lan eta bizi euskaraz eta hortaragoaz, ez da, izan liteke, nolabait, belaunaldi kontakizun bat gai honetan, ez da. Bueno, pixkat, guzti honen ondoren, arrazoi bideak hauek eta gehiago izan litezke, baina nik irudikatu izan dut nire burua, bueno, demagun, Joan Berdekela, ez tekize batzordek bialdu hauelako Podemoseko zuzendaritzaren gana gai honekin, ez da? Uste sendo sentitzen naiz. Zatea, baitu relatoa, nondik gatozen, non gaude, aurreragoaz, atzeragoaz. Hori, bai, hau, uste dut saldu dezaiok egula ia edon hori, bai, relato hau, ez da? Honen beharra justifikatzeko eta apustu politiko honen sendotatzuna oinarritzeko. Urrengo galdera, segurazko Podemosekoak edo danalakoak egingo ligukena izango litzateke. Ja, baina hau, nola? Hau egin liteke? Masiboki, pausuz pauso jakina eta markaden poderioz, baina masiboki lan mundua euskalduntzeko latua sortu. Hau nunbait egin da, egin liteke, teknikoki, ez da? Eta, bueno, hor datorla gure bigarren erantzuna, ez? Bai, teknikoki egiten, hau badakigu. Apaltasunez, eta segurazko hobetu beharko ditugu metodologiak, baina gain dela 25 urte hasi ziren laikoak, o gehiago, bai, eta 20 urte daramagu ja ez plan pilotuekin, baizik eta milioika euro gastatzen honetan, enpresa askotan, batzuk oso sendoak, eta hemen dago kafeko Jose, eta hemen daude beste jende pila bat, ez da, orduan, hau egin liteke, eta hau egiten teknikoki badakigu edo gai izango gara hau egiteko, ez? Eta badaukagu batalioi bat hau egiteko modukoa, ez da? Orduan, pixkat hori esan da gero, saiatuko naiz kolore batzuk ematen, etorkizunean egin dezakegun amets edo bizio honi, aurretik esan behar dut, irakurri duala hizkuntza politikako sailordetzak prestatzen ari den txostena, eta hemen ezin dut hortaz ezer esan, ari egokia aurkeztea, eta, bueno, oso gustora sentitzen naizela, sentitzen dudalako. Norabide berean goazela, eta guk hemen gauzak esatea erreza da, baina nik uste honek gobernu politika bat izan beharko lukela ezer izatekotan, eta uste dut horruntz goazela, eta poz handiz esan nahi dut, iruditzen zaidala bide honean egindako gogoeta eta txostena dela, ez? Beraz, ez natorrela hemen edo ez gatozela zer egin behar den esatera, baizik eta martxan dagoen egitasmo bati, behar bada, kolore batzuk edo jartzen saiatzera, o gehienez ere akululan txiki bat egitera, ez? Lehen gogoeta da
uste dugula, hau serio hartzeak munta handiko artikulazio bat eskatuko digula, eta behar bada euskalgintzan inoiz egin dugun artikulazio lanik handiena eskatuko digula gauza hau ondo egiteak, ez? Ateratzen zaizkit 5 puntu, zeren artean artikulazioa, batetik, esparru handiko gure erakunde publikoak, bai, Jaurlaritza, diputazioak, Nafarroko gobernua, iparraldeko elkargoa, eta bar, bueno, bai, esparru handiko gure erakunde publikoak, bigarrena tokiko gure erakunde publikoak, dut hemen udalen papera garrantzitsua izan litekela, hirugarrena tokiko euskara elkarteak edo tokiko euskararen mugimenduaren tresnak, laugarrenik nazio esparruko euskalgintza sozial edo gizarte ekimeneko euskalgintza sozialaren sare osoa, euskaltzaindiatik hasi, eta nolabait euskalduntza alfabetatzetik segi, hezkuntzatik, eta hor kontseiluan biltzen den magma osoa, eta bosgarrenik beso teknikoa. Beso teknikoko ordezkari kualifikatuak hementxe ditugu gela honetan, ezta? Simplifikatu nezaken hirutan, simplifikatu nezaken erakunde publikoak, gizarte mugimendua eta beso teknikoa, baina nahi izan dut atxiki bostekoa, zergatik bereizi nahi izan ditu dalako esparru handiko erakundeak eta tokikoak, eta esparru handiko euskaltzale tasun antolatua edo euskararen azpiegitura sozialak, sozial instituzionalak, eta tokiko euskaltzale mugimendua. Zergatik, uste dudalako mugimendu hau arrakastatzua izan litekela, 3 minutu bakarrik, ene bada, benetan? Bale, markatu, azkar joango naiz. Goitik eta betik elikatzen baldin badugu. Uste dut goitik berako izan behar duela, arautzea, sustatzea, dirua, gauza asko, Erramonek esan duen bezala, goitik bera etorri behar dute, baina behetik gorakotasunak asko funtzionatzen du arlo honetan, ezta? Adibideak jartzea nahi nuen, baina gaur ez ditemango denbora egizego asko, ezta? Zer eskatu dizeuk Eusko Jaurlaritzari? Bereiek ustot aintzat dutela karrilau eta bereiek esango dute, baina nik irudikatzen dut, behin aipatu nuen Guggenheim edo AHT bat, eta niz esan bereziki ez Guggenheim da ez AHT-aren suporterra, ez da? Baina esan nahi dut, erakunde batek erabakitzen duenean, kulturpolitika guztiak ondo daude eta jarraitu behar dugu kulturpolitika guztiak egiten, baina hemen Guggenheim egin behar dugu, eta Guggenheimek eskatzen du berariazko inbertsio bat, beste inbertsio guztiak ukituko dituena, eoz dituena, baina honekin serio goaz, edo AHT bat, abia edo handiko tren bat, ez? Ez du esan nahi beste garraio bideak hobetuko ez direnik eta errepideak zainduko ez ditugunik, baina AHTA belaunaldi arteko apustu estrategiko bada gobernu baten, ez da? Nik horrelako zerbait irudikatzen dut. Uste dut hemen egin behar dugun apustua, sendoa izan leitekela, izan beharko lukela, hori bat, eta bigarrena honek uste dut eskatuko duela akordio politiko sendo xamar bat, eta uste dut hori egiteko moduan gaudela. Iruditzen zait, diskurso aldetik, transversalitate aldetik, gero eta sendoago gaudela, beste aro batera pasadela euskal politika dona dakizuen moduan borroka armatuaren bukaerarekin, oraindik ez gaela oso kontziente horrek dakarkizkigun baldintza eta aukera berriez bereziki gai honetan, eta gai hauetan, eta barrez. Orduan, esan nahi nuen udalak zertan ikusten dituan, tokikoa zertan ikusten dituan, beso teknikoa, baina aurrera denbora gutxiekin gabiltzanez, saltu egingo dut, ezta? Hemen pixka bat Mikelek esan duan moduan, sektore ezberdina daude, langile publikoak daude, industria dago, zerbitzu enpresa daude, merkataritza enpresa daude, nik uste hor Jaurlaritzare ari dela ja sektoreak ikusten, bai gune geografiko indargune batzuk, gune geografiko batzuk hautatzen eta bar, guztut oroar hori dela bidea. Nik hemen insistituko nuke, ez da, momentu batean, igual, Mikel oso diplomatikoa esan da, eta administrazioan bagabiltza, eta, bagabiltza bai, baino ez, segura asko hau ez da ritmoa. Nik uste, ja, gizarte honek esan behar duela,
ertzantzan, osakidetzan, bada garaia, pausoak sendoago emateko. Hemen nire lagun batek, justu prozesu horietan, da bilen lagun batek Joanjok galdetu ziren behin, ez dakit administrazioko zehadarretan, galdetu ziren, zuek orain duzuen euskara maila, ingles maila izango bazenute, eta ingles maila horrekin, hau da, duzuen euskararen mailaren pareko ingles maila horrekin, bialduko bazintuzte Londresera administrazioan lan egitera, zenbat hilabetetan jarriko zinatekete, inglesez lan egiten. Eta erantzuna da, hilabete gutxitan. Beraz, zertan ari gara? Nik uste, eta ez da kritikatzeagatik, eta nire aldartea uste dela, olain arte egin duguna, bikain eta guazen aurrera, ez dugu atzera behiratu beharrik. Baina uste dut gai garela eta behar dugula ja beste ritmo batzuk eskatzea administrazioan, bereziki langile publikoen multzoan, eta hortik irabaz dezakegula baitere sinesgarritasuna gauzak planteatzeko industrian, merkataritzan eta zerbitzuetan. Uste dut kontakizun bat sortu behar dugula, kontakizun bat aski sendoa eta aski malgua sensibilitate desberdinetako euskaldunengana iristeko, sensibilitate politiko desberdinetara iristeko gai honekin. Zer ari garen eta zer egin nahi dugu. Uste dut, kontakizun horretarako tresnak baditugula. Eta egodek erakusten digula, lasa ibiltzeko euskararen onarpen maila gizartean sendoa dela, eta badaukagula non zapaldu, eta badaukagula diskursoa egokitzeko gaitasuna egin behar dugun horretara. Uste dut, antigorputzak sortzeaz ere, adi egon behar dugula eta sort daitezkela, baina iruditzen zait arlo honetan egin daitezkela gauzak antigorputz gutxi sortzeko moduan. Logikoago iruditzen zait antigorputzak sortzea hezkuntzan eta guraso batek esatea. Nik nire seme-alabaren hezkuntza eredua aukeratzeko eskubidea nahi dut. Eta nahi dut A ereduaren eskubidea mantendu dadin. Eta behar bada hor, gurasoaren eta eskubidea bortxatzea bortxatuagoa da, esatea baino, hezkuntzan, masiboki, euskara sustatugu, lanean euskara sustatzen ari gara, baina ez gara esaten eunekoen euskaraz egin beharko duzunik. Norbait ibili bada euskarako lan prozesuetan, o lan plangintzetan, enpresa batean, badaki, orain esango dudan moduan, abiatzen dela printzipio hauetatik, gutxi gora bera esan da. Bat, erabilera ardatz. Ez gara ari eskatzen tituluak, edo mailak, edo nagusiki erabilera ardatz. Gero jakina horrek ekarriko du ezagutzaren mailaketa. Bigarrena, euskaldunak protagonista. Ez gara eskatzen ari mundu guztiari hasieratik gauza bera. Oso progresiboak dira plangintza hauek, adostasuna jartzen dute erdigunean, eta borondatezkotasuna hartzen dute ardatz. Eta gero dauka izaera metodikoa, neurtua eta ebaluatua. Norbait egon baldin bada, ez dakit, Fagorreko edo Kafeko edo ez dakit nungo Euskara Planetan, eta ja 20 urte daramatzate, badaki ez duela antikuerpo gehiegi sortzen. Bortxatu baino gehiago egiten duelako, tira, borondateak eraiki, borondate horien gainean pausoak eman, hortik doazelako eta irutze zaialako egin dezakegula hau, gutxi gehiago, eta hemen kasuan kasu nabartu beharko litzateke, ez da bera osakidetza edo Fagor, baina egin dezakegula hau antikuerpoak gutxi sortuz eta sortzen direnak modu egokian bideratuz. Uste dut honek eskatzen digula denoi gogo eta zabalagoa, lehen esan dugu moduan ez da Euskara plana bakarri, baizik eta enpresei agertu behar diegu hizkuntza kudeak eta konplexio bat egitera deituta daudela hemendik aurrera. Euskal enpresa guztiak, segurazko munduko enpresa asko, baina munduko enpresa asko bai, baina Euskal enpresa gehienak hizkuntza kudeak eta konplexio bat egitera deituta gaude, eta mezua, obviamente, ez da Euskaraz eta kito, edo ez da Quebecoko lagunak esan duen moduan, euneko eunik ez du hemen inor gutxik amesten du, ari gara esaten metodikoki, modu neurtuan eta modu ebaluatuan, hizkuntza planak garatzea, modu gero eta masibo eta antolatuagoan, ez da? Honek eskatuko diguri baita guri
diskursoa fintzea, gure euskaltzaletasuna 21. mendeko 2. eta 3. hamarkadara egokitzea, ez bakarrik malgutasunean, biguntasunean, baita ere, malgutasun horren barruan, asertibitate puntu batean, ez da? Eta momentu batzuetan iristen da heldutasun bat, zenbait jenderi esateko, nik ikasi nuen zure hizkuntza, barneratu dut zure hizkuntza, erabiltzen dut zure hizkuntza, maite dut zure hizkuntza. Eta horri esker, zuk nirekin zure hizkuntza komunikatu zaitezke. Bale, ados. Venga, hasi zu ere. Ez? Hasi zu ere? Pasa dira 20 urte. Osa, momentu batzutan, iritsi gaitezke segunetan, momentutan, gure diskursoa malguagoa edo asertiboagoa egitera, ez da? Eta hemen zera dagona, ez da? Guk hizkuntza asko ditugu, eta hizkuntza asko erabiliko ditugu. Elean iztuna gara, ez da tolerantea gara. Baina euskarak lur hau bakarrik du. Funtzioak betetzeko. Funtzio nagusi batzuk betetzeko. Eta, bukatzea, azken. Bueno, beste teknikoa zaipatu nahi nuen, zaindu behar dugu gure beste teknikoa. Hemen daude teknikari batzuk. Teknikari hauek importanteak dira. Behar bada euskararen prozesurako dauden teknikariek importanteenak enpresa hauetan ditugun teknikari balioan iztunak dira. Zaindu behar ditugu, prezioak, baldintzak, lehiak, hori bat. Arrobia sortu behar dugu, ze honek eskatuko du jende asko den lankaitasuna, eta uste dut arrobia makaltzen ari zaigula, zaintu euskal teknikarien arrobia. Eta bukatzeko, anekdota, ez da? Oin dela 22 urte, ni MCC korporazioaren erdigunea kudeatzen duen MCC SECOP, hau da, zentro korporatiboan sartu nintzen Euskara Plana zertzera, ez da? Martxan jartzera, ez da? Lehen galdera zergatik sartu zen MCC zentro korporatiboa eta Fagor eta Kopresi eta bar Euskara Planetan. Eta azten zela pentsatzen, AED, Arrasate Euskaldun dezagun, Euskara Elkartea, Euskalan Elkartea sortu zuen, Euskalan Elkartean zebilen Mikel Ezamiz gero zebilizena, hau da, Euskara Elkarte batek, eragina izan zuen AED-ren eta Fagorren prozesu guzti honetan. Eta gero Eusko Jaurlaritzan egon ziren, Eusko Jaurlaritzaren harrera onak ere lagundu ziren, jendeak bultzak ez etorren azpitik, hau da, oso unibertso aberatza dugu, eta unibertso horietako tekla guztiak batera aktibetu bat behar ditugu, nahi badugu, Azpeitiko, ez dakize, enpresa, erdera utzean, zer egiten dugu? Azpeitin ze mugitzen da, udala, bestea, Jaurlaritza, Azpeitiko euskaltzaleak, osea, dena daukagu gure artean, eta inoiz ez dugu orain arte dugun elkarrekiko errespetua eta elkarrekin lan egiteko borondatea. Aktibatzen baldin bagara uste dut gauza asko nitzakegula 20 urtetan arlo honetan, eta bukatzen dut anekdota honekin, ez da? Barkatu. Eta da, sartzen zara, ikusten duzu, zure euskaltzale zera, hainbat eskema erantzi behar dituzula MCC-en funtzionatzeko. Eta antzegoen, gehienak zeuden ziren goi mailako teknikariak, MCC-ko ejekutibo guztiak, eta haien sekretaria, edo diazkari, gehienak emakumeak, ez da? Nola egiten dut hau bat, euskararen kontrakoa, bestea bai, baina gehienak epelak, pare bat euskaltzaleak, nola gestionatzen dut hau? Nola hasten naiz borondateak eraikitzen, eta borondate prekario horien gainean atzera ezinak izango diren pausuak eraikitzen? Hori da bidea, ez? Eta orduan sortu berri zen enpresa hauetako batek esan zidan. Bueno, enpresa honetan ikusiko dugu, momentu zirula on gaude, baina gauza bat esaten duztat. Euskal Herrixak etorkizuna bajaukek, enpresa honek etorkizuna jaukek. Ze Euskal Herrixak etorkizuna bajaukek, izengok euskeriek etorkizuna daukelako. Eta euskeriek etorkizuna bajaukek, enpresa honek etorkizuna jaukek, ez? Eta bestetik, lehengo astean galdetu nion MCC-ko administrazio kontseilua izango litzateken batzordi iraunkorraren gure unibertsitateko ordezkariari, eta esan nion, ze hizkuntzetan zabitze batzordi iraunkorrian, eta zausten euskaraz. MCC osoko administrazio kontseilua, euskaraz egiten ditu bilerak, eta ala banatzen dira txostenak. Orduan, bukatu dut. Eskerrik asko,
ekarpen, mamitsu, sentitu, eta gainera, bisaekin bukatu dugu, orduan hori ere eskertzeko. Ez dakit galdera batentzako tarteri baute dugun. Behiratzen dut, bat. Galdera bat eta laburra, mesedez. Baina bat behar dugu, ze bestela ez guaz kafe hartzera. Beno, honetan utziko dugu, eta kafe hartzera joango gara. Mila esker.
Bilbon bizi diren euskaldunak, baina aldi berean euskara gutxien entzuten den Euskal Herriko hiririk handiena dugu Bilbo. Euskaren etorkizuna irabazteko bidean, askotan entzun dugu, Bilbon izango gara, edo bestela, ezkara izango. Bilboz dioguna lan munduari ere atxiki diezaiokegu. Euskara, euskaldunez osatutako Euskal Herriko gizartearen ardatz hizkuntza bihurtu nahi badugu, lan munduan ere izan behar dugu. Gaur euskararen biziberritzean lan munduak duen giltzarritasuna dugu izpide Bilboko merkataritza ganbera honetan, eta oraingo hizlaria eneko bide gain dugu. Lehenik eskertu egin nahi diot enekori, gaur hemen izateko azaldu duen prestutasuna, eneko Lapurdiko hiririk handienean sortua dugu, eneko baionesa dugu, baionarra, 10 urtez kazetari ibili zen Euskaldunon egunkarian eta berrian, gaur egun Mondragon Unibertsitateko irakasle dugu ikusentzuneko graduan, bere doktorego tesia Euskaltzaindiak ere argitaratu du, Ikersailean, sarean ere eskurragarri duzue, Ikersaileko 30. liburukia da, Lehen Mundu Gerra Euskalduna astekarian. Zinez interesgarria da enekoren doktorego tesia, eta baita iaz argitaratu zuen Lurraldea eta Herria liburua. Herritartasun lokarriak nola sortzen diren ikusteko eta ikasteko, zinez bilan horiek oso interesgarria dira. Eneko gaur ere, orain eta hemen, herritartasun lokarri hori eta hitz egingo digu. Enekok Euskal Herri kontinentalaz eta Euskal Herri penintsularraz hitz egingo digu. Frantziako Euskal Herri kontinentalaz eta Espainiako Euskal Herri penintsularraz. Bi Euskal Herri horiek elkarregandi erabat bereizita daude, afera askotan bizkarra emanda ere bai, eta ari mehe batek soilik josten ditu, euskarak. Lan mundua euskalduntzea bi Euskal Herri horien joskurarako tresna ahaltsua izan daiteke. Horretaz arituko zaigu eneko gaur, baina ez horretaz bakarrik. Zurea daitzeneko. Egunon eta mila esker zure aurkezpenagatik, mila esker gonbidapenagatik. Lehen ere aipatu da, euskararen egoeraz kezka asko sortzen da, eta lehen jonek aipatu du, ez? De ereduak ez dituela eman espero zituen emaitza guztiak, edo bereziki ikasketak bukatu ondoan inguratzen gaituen mundua, lan mundua, lagun giroa, familia giroa, edabideen mundua, nagusiki, ez dela euskaraz, eta orduan euskara gerota urgunago gelditzen dela, ez? Pixkat hortik abiatuta zenbait gogoeta. Hori loturik ere bai, nik oinak bizi lekua Lapurdin dut, baina lantokia Gipuzkoan eta Euskal Herri osoko ikasleekin kontaktuan. Eta argiduraz ikusten dut gaur egungo gaztek zein eges, edo zein automatikoki erraten duten hemen Espainian. Edo Doni Bainen Loizune Frantzian kokatzen dutela, ez? Eta, hortaz aparte, euskararekiko atxikimendu txikia edo erabilera zinez apala haien artean, ez? Orduan, zein da gaur egun gure egiaren egoera, gure hizkuntzaren egoera, pixkat gogoeta horietatik hasita, ez? Eta lehenik argazki batzuk pixkat asmakizun bezala, ea behiratu zein ezagun egiten zaizuen, zein ez zaizuen ezagun egiten. Hemen dudarik gabe, iaia asma dezaket zuetako zeinek ezagutzen zituen horietako batzuk, zeinek besteak, eta zuetako, edo zein argazki denek ezagutzen dituzuen. Orduan erreferentziak garbi ikusten dugu, bakoitzak daukagun motxila horretan, baditugula hainbat erreferentzia, edo Frantziak edo Espainiak markatzen dituenak, eta erreferentzia komunak direla bereziki estatu batuetako erreferentziak edo beren estatuen muga gainditzea lortu duten erreferentziak batetik eta bestetik
euskal kultura edo euskal munduko erreferentziak. Orduan galdera, hasteko zerk bereizten ote gaituen, ez? Batez ere Ipar Euskal Herriko eta Hego Euskal Herriko euskaldunak bereizketa horretan oraindik areago egin dezakegu, Nafarroa Garaia eta Euskal Autonomia Erkidegoa, eta zalantzarik ez baita ere, sokak sendoagoak baldin badira ere, herrialdeen arteko bereizketak, ez? Baina oroak zer bereizten gaitu bidasoaren alde bateko eta besteko euskaldunak. Batetik hezkuntzak badu eragin handia, aipatzu da, orain ikasle gehienek euskara ikasten dutela, edo euskaraz ikasten dutela, dudarik gabe Euskal Herri osoko datuak hartzen baditugu kontuan, datu absolutuetan hori hola da, horrek ez digu burutik kendu behar, ez dela horrela Euskal Herriko beste leku zabal batzuetan, ez? Nafarroako leku askotan, eta bereziki Ipar Euskal Herrian. Naiz eta azken aldian entzuten dugun gero eta ikasle gehiago ari dela matrikulatzen Ipar Euskal Herriko ikastoletan edo B ereduan, horiek dira zenbaki absolutuak, baina zenbaki erlatiboetan ez da hain maitza loriagarria. Janute, 80% oraindik ez du euskaraz ikasten, edo B ereduak ez du irauten unibertsitatera arte, baina bereziki gero bereizketa horrek segitzen du unibertsitate garaian, eta unibertsitatea izanen da ate bat gero lan mundurako eta abar. Eta euskaraz ikasten segitu alizateko Ipar Euskal Herriko ikasleek zailtasun handiak dituzte. Izan unibertsitatean ikasteko, izan lanbide heziketan ikasteko euskaraz, Hego Euskal Herrian ikasi behar dute, eta arazo administratibo, arazo tekniko asko dituzte, urteak daramatzate elkarrizketetan, baina oraindik zailtasun handiak daude. Honen ondorioa da, ez da bakarriko gen ondorioa, baita ere kulturaren, Frantziako eredu kulturalaren eta gainerakoen eragin handiak eragiten du jendeak behiratzea unibertsitatea Bordelen edo Pauen dela hurbilena, ez? Ipar Euskal Herriko gurasoek eta ikasle asko. Orduan 80% euskaraz ikasten duten ikasleen 80% frantziara joaten da ikastera, frantsesez ikasten du, eta hoien erdiak Frantzian gelditzen dira bizitzen, ez? Lehen erakutsi dizkizuet irudi batzuk, eta hor ere bereizten gaitu, bakoitzak dauzkagu gure erreferentzia bankua daukagu, eta erreferentzia banku horretan pisu handia dauka Espainiako edo Frantziako edabide nagusietatik heltzen zaizkigun erreferentzia horiek. Eta hor bai badago pareta bat, zeren eta batetik estatuetako erreferentzia kultural politiko horiek guztiak oso txertatuta daude izan hegoaldean edo iparraldean, bakoitzak bereak dauzka, eta bestetik horiek ez dute, referentzia horiek ez dute bidasoa zeharkatzen normalean, ez? Erdarak zatitzen gaitu, eta hori Euskal Herriaren zatiketaren edo Euskal populuaren zatiketaren eragile handia da, ez baititugu erdara berak, aldi berean nik errango nuke gure herriaren anomaliaren froga berezi bat dela, ez? Gogora etortzen zain niko etxarte kantatzen duena, ez? Mugaz gainetik Euskal Herria, mugaz bestaldetik Euskal Herria, nunda ordin Frantzia, nunda Espainia, ez? Eta bai, mugaz, jandezakegu, mugaren alde batetik Euskaraz hitz egiten da, bestetik Euskaraz hitz egiten da,
baina erdara desberdinak dira. Orduan, bakoitzak erraten du Euskal Herria, frantsesek errango dute Euskal Herria beren eskualde badela, espainolek errango dute Euskal Herria beren eskualde badela, baina azkenean horrek berak erakusten du anomalia hori, ez? Gertatzen dena, erdarak zatitzen gaituela, eta erdarak gure arteko harremanak konplikatzen dituela, bereziki erdara hoiek, frantsesak eta espainolak botere handia dutelako, eta euskararen gainetik daudelako botere mailan, ez? Bai lege mailan. Eta ekonomia hitz egin nahiko nuke, eta uste dut giltzagia dela ekonomiaren hizkuntza herri baten politikan eta lujalde politikan. Estatu batek bere hizkuntza nagusia dauka, estatu batek baita ere bere ekonomia antolatzen du, naiz eta badakigun gaur egun ekonomiak ere bere bidea segitzen duela, baina estatuen hizkuntza oinahizkoa da gaur egun oraindik, eta estatu horretako ekonomiak funtzionatzen du estatu horretako hizkuntza nagusian. Horrek erran nahi du. Adibidez, Hendaian lan egiteko edozein postutarako frantsesa jakin behar dela. Lapurdiko euskaldun batek frantsesa baldin badaki, Frantziako edozein lekutan lan egin dezake, eta Frantziako edozein pertsonak frantsesa dakienez Lapurdin edo Xuberuan edo Nafarroa berean lan egin dezake, frantsesa dakielako. Hartzen badugu familia bat, Lapurdiko familia bat, bi seme-alaba dituena, eta lehen aipatu dizuet unibertsitatearen panorama nola den, orduan probabilitate handia da bi seme-alabaietako bat edo biak joatea Frantziara ikastera, egingo dugu kasu bat, ez? Horietako bat joan da Frantziara ikastera, han ezagutu du bere bikotekidea, han ezkondu da, hango familia batekin, hori da Frantziako, eta balio izanen du beste estatuetako familien antolaketan, ez? Edo familia horien mapa mentalaren antolaketan, ekonomiaren hizkuntza frantsesa delako, eta horrek bide ematen duelako lanbide batera edo bestera joatera, jan nahi du, familia horren mapa politiko-psikologikoa Frantzian kokatzen dela, ezkontza baten bidez. Eta bestea, Euskal Herrian gelditu bada ere, ezkondu baldin bada Frantziatik etorritako batekin, familia politikoaren bigarren adaja, ere Frantzian kokatzen da, orduan Euskal Herriko, Lapurdiko familia horrentzat, bere familiako mapa zabaldu hori Frantzian dago. Ekonomiak, harreman horiek erresten dituelako, eta ekonomiak aldi berean zailtzen du beste norabideko mugimendua. Egan nahi baita, Irungo batek ez badaki frantsesik, Hendaian ez du lanik aurkituko. Eta, bueno, nik nahiko banu euskarako irakasle gisa aurkeztu postu publikoetara, edo frantseseko irakasle gisa aurkeztu postu publikoetara, lehiaketa egin nahi banu, erakutsi beharko nuke agiri bat espainola dakidala, ez? Hori instrukzioetan edo agertzen da. Orduan, horrek eragiten du, baita ere, familien eta laguntaldeen eta osaketan eragiten duela, ekonomiak ze hizkuntzetan hitz egiten duen. Orduan, ekonomia politika da, ekonomiari hizkuntza bat ematea politika da, eta orduan ezinbestean ondorioztatzen dut hortik hizkuntzaz hitz egiten ari garenean eta euskalgintzaz eta abar hitz egiten ari garenean ezin dela kontsideratu zerbait isolatua bezala edo hariko gara euskararen aldeko kanpainak egiten edo ez. Euskara ez da gauza isolatu bat, euskara konektatuta dago zuzenean ekonomiarekin. Ez bakarrik ekonomiarekin, beste arlo batzukin ere bai, baina ekonomiarekin ere bai. Eta nik uste dut azken aldian eta gaurko eta biharko jardunaldi hauetan hortan jarri dela ardatza arrazoi guztiarekin. Euskara bigarren mailakoa den bitartean nekez komunikatuko dugu balio duela. Nik maiz ikusten ditut edo seinaleak edo etiketak produktuetan, naiz eta Euskal Herrian egindako produktuak izan, produktuari euskarazko izena eman, gero behiratzen baditugu osagaiak eta abar, eta
mintzatzen ari naiz orain zehazki iparraldeko hainbat produktutaz, osagaiak eta horiek guztiak frantsesez idatziak dira. Nere gogoeta da, euskara ez baldin bada erabiltzen etiketa horietan, lekuko ekoizleen etiketa horietan, pentsatzen dut, batetik egia da frantsesa derrigorrez sartu behar dela etiketetan, baina ez da debekatu euskara ere erabiltzea. Pentsatu nahi dut, edo pentsatzen dut, ekoizle horiek beren salmenta ez dutela auge ikusten Euskal Herrian, Euskal Herri osoan, baizik eta edo Ipar Euskal Herrian, edo Ipar Euskal Herritik kanpo baldin bada, Frantzian, edo behintzat, edo bestela Frantziatik datozen turistekin, ez? Orduan, ez baldin badugu ikusten Euskara hizkuntza gisa gure produkzioan, gure ekonomian, ez dugu ere gure herriaren mapa ikusten, askok ikusten dugun bezala, jane du 7 probintzietako mapa hori, ez? Aldiz, Euskal Herria balitz gure eremu ekonomiko naturala, orduan Euskarari leku gehiago eman beharko genioke, ez? Eta azken aldian, askotan entzuten edo irakurtzen dugun gauza bada, Astapenean aipatu dut, erdarak bereizten gaituela, eta orduan bereizketa hori arintzeko, behar bada denek bi erdarak jakin beharko genituzkela, Euskaldun guztia jakin beharko genukela espainola, eta Euskaldun guztia jakin beharko genukela frantsesa. Dudarik gabe, eleaniztasuna da gaur egun importantea den gauza bat. Ez dakit aldiz, diskurtso aldetik, azpimarratzea aterabide gisa Hego Euskal Herrian denek frantsesa ikastea dela aterabidea, ez dakit hori diskurtso aldetik egokia den Ipar Euskal Herria euskalduntzeari begira. Nik uste dut, nahi baldin baitugu gure arteko harremanak sendotu, Euskararen bidez izan behar direla eta Ipar Euskal Herrian Euskara sustatuz egin behar ditugula, ez? Nik uste dut hori importantea dela. Azkenean, Euskal Herri erdaldun batean ze zentzu dauka iparralde eta hegoaldearen arteko harremanak sustatzeak Euskal Herri gisa, Euskal Herri horrek ez badu euskaraz hitz egiten. Azkenean izango lirateke nazioarteko harremanak edo mugaz gaindiko harremanak, eta bueno, joan ja beste kontu batean ari gara. Eta nik uste dut ere hautsi behar dela beste mamu bat hautsi behar dela, zeren eta honek errelato bat, kontakizun bat indartzen du, eta da, lapur dira joaiten baldin bagara, edo lapur dira joan nahi baldin badugu, derrigorrez frantsesez ikasi, mintzatu behar dugu. Naiz eta egia den Euskara ahula dela Lapurdin, bereziki Lapurdin, eta kostaldean are gehiago, ez da egia Euskara hain ahula dena. Euskara ez da agerian, Euskara dago ezkutuan, baina Euskarak badauka presentzia bat, eta badauka oraindik indar bat, ez? Egoera biziki larrien baldin bada ere. Orduan ikuste dut hobe dela bistaratzea Ipar Euskal Herrian ere euskaraz hitz egin daitekela, naiz eta ez hain erresa izan. Eta orduan, zer bereizten gaituen aipatuta gero, nahiko nuke bukatu zer batuko gaituen, edo zer batu gaitzaken ereduak badaude. Eta ereduak dauzkagu Euskal kulturgintzan, Euskal gintzan, hainbat erakunde dira Euskal Herriaren batasun hori artikulatzen dutenak, eredu direnak, Euskaltzaindia da horietako bat, Bertsozale elkartea aipa genezake AEK, ikastolak, Udako Euskal Unibertsitatea, Berria, Euskararen inguruko egitura nazional horiek guztiek erakutsi dute hamarkada herri hau artikulatu daitekela, eta herri hau artikulatu dute hamarkada hauetan. Eta nik uste dut ereduak baditugula. Elkarlanaren eredua eta elkarlan dezentralizatuaren eredua. Hortako Bertsozale elkarteko ekitaldi baten argazkia jarri dut apropos, ze iruditzen baitzait dezentralizazio horretan,
eta aldi berean egitura nazional, baina herrialdeka egituratutako egitura horretan oso ongi jasotzen dela eta errespetatzen dela herrialde bakoitzaren autonomia zabala eta aldi berean egitura nazionalaren funtzionamenduan denek daukatela beren lekua eta elkartasun eta elkarlan bidez egiten direla gauzak, ez? Ekonomia euskalduntzeak batuko gaitu. Ekonomia da lana, dudarik gabe, baina ez da bakarrik lana, da merkatua, eta hainbat gauza, ez? Orduan, lan mundua euskalduntzea, enpresa mundua euskalduntzea, nik aipatuko nuke gauza mesedegarri gisa euskararentzat lehen aipatu den bezala, nik errango nuken baino hobeki errandute hori nire aintzineko izlariek, orduan ez dute errepikatuko, baina azpimarratu nahiko nukena da gure herriaren batasun edo zatiketa egoera horretan, nahi baldin baditugu Ipar Euskal Herriko eta Hego Euskal Herriko enpresak elkarrekin harremanean jarri, euskaraz funtzionatzen baldin badute askoz erresago izanen dela harreman horiek sustatzea. Edo Lapurdiko enpresa batek Gipuzkoako enpresekin behar baldin baditu harreman ekonomikoak izan, Lapurdiko enpresa horretan langile euskaldunak edo langile euskaldun batzuk kontratatu beharko direla. Eta horrek erakutsiko luke euskara hain gutxietsia den Lapurdi batean euskarak balioa baduela, ez? Aldi berean, alderantzizko begirada eginez, lan mundua euskalduntzen baldin badugu, egizatitu honetako zauriak josten ere lagunduko genuke. Lan mundu euskalduntzen baldin bada, errestuko dira, areagutuko dira, hegoaldeko eta iparraldeko enpresen arteko harremanak. Eta honekin lotuta, eta lehen frantsesa jakin behar gote da Lapurdira, Nafarroa berera eta abar joateko, badaude ekimen txiki anitz, batzuk txikiak, batzuk handiagoak, pixkat gida komertzialak eta abar, baina gaur egungo teknologietara ekarrita, eta zaketorako sakelakoa denek erabiltzen dugu, baldin gabiltza karrika batean jakiteko ze tabernatara joan edo non emango diguten jatera ongi edo gaizki eta abar, hola orientatzen gara, ez? Ez dakit, Google Map izan daiteke bat, edo beste aplikazio batzuk, ez? Kezka linguistiko hori edo beldur linguistiko hori gainditzeko, izango bagenu sakelan, edo Google Mapen berean, edo ez dakit ze aplikaziotan, edo aplikazio bat espreski sortua, erraten dugu, euskaraz nahi baldin badut, zerbitzatua izan, edo hartatua izan arazo bat baldin badut, mapa hortan bistaratzea, ez? Eta nik uste dut horrek errestuko dituela baita ere euskarazko harremanak. Laneko hizkuntza, ze ekonomiaren hizkuntza da, merkatu hizkuntza baita ere, baina laneko hizkuntza euskara baldin bada, zalantzari gabe hariko gara jaten euskara ez dela etxeko hizkuntza, garai bateko hizkuntza, hizkuntza maitagarri, baina baliogarria ez den hizkuntza, hariko gara euskarari zor zaion balioa aitortzen. Eta orduan, ikusten ditugunean, gure ikasleek ez diotela baliorik ematen euskarari, ez baitute erabiltzen eta ikusten dutelako ikastolako hizkuntza gisa, behartutako hizkuntza gisa, noski, balioa izanen du ikasketak bukatuta gero ere euskaraz bizi baldin badaitezke beren bizitzaren zati handi batean. Nik gauza gehiago ere izango nituzke errateko, denbora gelditzen da, baina aipatu nahi dut honi lotuta, pentsatzen nuen denbora moztu ditut zer batzuk, baina denbora gelditzen denez beste gauza pare bat azpimarratu nahiko nuke. Aipatu ditugu zerbitzuak, aipatu dugu komertzioa, euskaraz egitea, lan mundua euskalduntzea, kulturgintzari ere eman nahiko nioke beste azpimarratu nahiko nituzke gauza batzu kulturaren arloan. Ze azken aldian
kulturan gauza oso interesgarriak ari dira gertatzen, kalitate handiko kultura ekoizpenak badaude Euskal Herrian, euskaraz, profesionalak, amatorak ere bai, profesionalak ere bai, naiz eta badakigun ere, musika arloan, beste hizkuntza batzuk ari direla indartsu sartzen, baina, oraindik bai musikan, bai antzerkian, eta mugimendu handia dago. Baina, hainbat kultur ekintzek ere ez dute zeharkatzen Bidasoako edo Pirinioetako muga hori. Ikuskizun oso onak egiten direnak nekez pasatzen dira Ipar Euskal Herrira edo Ipar Euskal Herriko ikuskizun onak ere salbuespen batzuk kenduta nekez pasatzen dira Hego Euskal Herrira. Eta pentsaketan aritu nintzen, ez? Duela urte bat edo bi antzerki bat bazen arrakasta handia izan zuena Hego Euskal Herriko lekuetan, hori zen estok hiru musikaren historia, hortatik abiatuta hau, zalantzari gabe, hain kantaria den eskualdean, Ipar Euskal Herrian, antzerki honek funtzionatu beharko luke, eta funtzionatuko du, eta arrakasta handia izanen du, eta urte bat, aurkeztuta urte batera, heldu zen Iparraldera, ekarraztea lortu genuelako, eta geroago handik hilabete batzutara behiz. Baina, zergatik ez da programatzen, halako ikuskizunik. Eta hor ateratzen da gaia auge kontuarena. Noski, ez dakendik. 2.000 euro baldin badira, edo 4.000 euro baldin badira, edo 1.000 ez dakit honen buruz zenbakiak, baina, kalkuluak egiten badira, areto batean zenbat pertsona sartzen diren, eta ikuskizun hori ekartzeak zenbat kostatzen duen, areto hortan sartzen den pertsona bakoitzeko 10 euroko sajera kobratu behar baldin bada, ezin da gastuetan sartu. Eta Ipar Euskal Herrian, ekitaldi kulturalak antolatzen dituztenak herri ekipenak dira, askotan ikastolak edo gau eskolak edo dirua behar dutenak, eta ez dute antolatuko, dirua galtzeko baldin bada. Eta orduan ere, nik uste dut Euskal Herri osoan elkartasun edo antolaketa bat kulturari dagokionez, kultura programazio nazional bat bermatuko duen sare bat antolatzea ere egokia litzatekela. Hori ere euskararen bidez da, euskara da ardatza, eta beste oin bat, ez? Orduan, laburbilduz, hezkuntza bai, hezkuntza bateratu gure kultura ezagutza bateratzeko, lan munduak hori areagotuko du, lagunduko du, eta kultura eta zerbitzuak ere bai. Besterik gabe, segituko dugu nahi goze galderei erantzuten. Mila eskereneko, bada galderarik? Bai, han Kikek galdetu nahi du. Eneko zorionak, denetan ados salbu eta puntu batian. Eta da, frantzesaren irakaspena hegoaldean. Iruitze zait, eta ikusten dut, etxetik hasita gure Tolosako gazte hiper euskaldun, euskaraz hobeto moldatzen dienak erderaz baino, hiper abertzale, hiper euskaltzale, hiper zazpiak bat, askoz ere erosoago sentitzen dira Londresen, Baionan baino. Ez dakitelako tutik ere frantzesez. Iruitze zait, oinarrizko ezagutza bat, universalizatu beharko genukela ere, hegoaldeko haur eta gazteen artean, oinarrizko ulermen mailara iristeko, eta muga pasatzea ez dakien blokeo mentala ere gertatu. Eta oinarrizko erreferentzia batzuk ere izan ditzaten. Oendala hilabete gutxi, Onjarbiko institutuan, Endaiako ondartza ikusten nuela lehiotik, galdetu nien batxilergoko bigarren mailako ikaslei, 30 ziren, eazen batek ezautzen zituen, arrakasta zuten frantsesezko 2 talde. 2 esan nien, zenbat banekin bazekitela. Eta bakarrak altxatu zuen eskua. Orduan, jende horrentzako askoz gertuago da Londres, Baiona baino. Eta hor badago blokeo hori.
Eta horiek euskera zein dute, alduten guztietan euskera zein dute. Baina erabat, sentitzen dira beste mundu batean, bonjour esan da ere justu lertzen dutelako. Iruditzen zait hori, eta gero da horrekin batera beste guztiarekin ados. Azkenengo puntu hau iruditzen zait klabea, eta iruditzen zait zenidetze eta lotura sare erraldoi bat eraiki beharrean gaudela, bai udaletatik, bai herri mugimendutik, bai gizarte eragileetatik, bai enpresaldetik, eta lotu behar ditugula. Osea, ze iruditzen zait momentu honetan, gero eta urrunago gaudela elkarrengandik nabarmen. Eta azkenengo puntu honekin lotuta horre ere, uste dut, bai, hegoaldeak badukagula erantzukizun plus bat, eta hori bediratu beharko genukela, ez? Ni justu honitzen gure zirkuaren emanaldian kanbon. Eta marabilosua izan zen. Eta han ere joan ziren pixa beldurtuta iparraldera zijoaztelako, eta, bueno, hitz egiten dutelako batu espainolizatua mundu guziak bezala. Eta, bueno, horiek, nik uste torba dauzkaula klabe horiek, eta gero sozializatu behar dugula ere, ahobizi izatia, hori urrengo euskaraldiari begira, iparraldera pasatzerakoan ere txapak jarraitzen dutela eindarrean, ez? Osea, hegoaldekok ahobizi izaten jarraitu behar dugula, edo belarre pres baino gehiago ahobizi boga pasatzen dutien. Zorionak. Bai, mila esker. Frantsesari dagokionez delikatu egiten zaite zenik ere ez ditu dago gauzakain kategorikoki egan nahi momentu batean zalantzari gabe frantsesa ikastea onuragarria baizik ez da. Eta nik ez dute gana, ez dute ikasi behar frantsesa hemengo ikaslek eta inglesa ikasi behar dute. Ez da hori egan nahi dudana. Egan nahi dudana da diskurtso gisa frantsesa ikastea isilik ikasten dute ederkipena. Ja, politikari batzuk hasten direnean egaten hagemanak egituratzeko edo egesteko iparraldearekin frantsesa ikasi behar da. Politikari horiek nik uste dut hobe dutela egatea Ipar Euskal Herrian euskararen irakaskuntza orokortu behar da, ez? Nik uste diskurtso politikoaren aldetik, gero frantsesa ikastea onuragarria dela, ez daukat inolako zalantzarik, eta ez dut ejango, ez duzu ikasi behar frantsesa, inori ez diote hori ejango alderantziz, ez? Ulertzen, apiskat, diskurtso politikoak egiten ditugunean, diskurtso batek eragin dezakela, bueno, ez iparralderako frantsesa jakin behar da, bai, frantsesak asko laguntzen du, baina horrek areagotzen du iparraldean euskarak ez duela zertako balio, ez? Eta delikatua da, eta orduan, bueno, nik modu karikatural batean aurkezten dut galdera hori, pixka provokatzeko ere bai, baina, bueno, hori. Bueno, azkenekoa, ez dugu denbora gehiago. Labur-laburra, lekukotasun bat. Urte guziz, errezibitzen dugu eta laburantzan ganbaran, mailez, inglesezko testu oso luzea galdatuz, Ego Euskal Herriko eta Unibertsitate baten ganik, ea partaidetza bat itean dugun ikerketa mailean. Izen betzen dutenak oso izen euskaldunak, gehienetan asarretzen gira, deitze ditugu telefonaz eta galdatzen diegu, baina zuek zer uste duzute. Hemen inglesa behar dugura mintzatu elgarrekin gauzak egiteko edo zer. Lekukotasun bat da erraiteko, maiz, egia da, frantsesa ez dutela mintzatzen jende horiek, beste generazione batzokoak dira, baina ez dakiz zergaitik, euskara ez dute baliatzen, eta hori, mugaz bialdeko euskalduren artean. Eta oso bitxia egiten du. Beraz, badira jarrera personalak ere bai, nunbait lantzekoa direnak. Bueno, eskarrik asko, Eneko. Gero nahi baduzu Enekokin hitz egin, izango duzu aukera. Bueno, orain ondorengoak Sagrario eta Miren Dobaran, Joseba Erramondegi eta Mikel Arregi.
Egunon, berriz ere, eta atzeratu asko ez gabiltza, oso atzeratuak, baina saiatuko gara garaiz bukatzen. Hemen ditugu 3 herri erakundetako ordezkariak, eta orain arte entzun ditugunetan, uste dut eskariak izan direla, edo ikusten dela herri erakunde hauek badutela honetan eginkizuna. Aipatu da finantziazioa, aipatu da antolagarria dela hau, arlo sozioekonomikoan euskara sartzea, eta beraz hor ere parte bat uste dut herri erakundei dagokiela, kulturgintza antolatzeaz ere aipatu da, beraz egiteko franko jarri dizuete hemen. Tituloak dio, Euskararen egoera arlo sozioekonomikoan lorpenak eta hutsuneak. Tartea beharko duzue, honetaz hitz egiteko, batzuk behar bada ez dakit, lorpen handia dituzuelako horretan denbora beharko duzu, eta hutsunetan gutxiago, eta beste batzuk alderantziz behar bada, edo erdi eta erdi, edo ez dakit. Dena dela, denbora behar duzunez, eta 80 minutu besterik ez dugunez, aurkezpena egin, eta zui emanen dizuetitza, bakoitzak 25 minutu du. Badakit, laster esan behar dituzula esateko guziak, baina hori da dugun tartea. Orduan, hasiko naiz, lehenengo handugu Joseba Erramundegi, Euskararen erakunde publikoaren erabilpen saileko arduraduna, Miren Dobaran Urrutia, Eusko Jaurlaritzako hizkuntza politikarako sailburu ordea, eta bestaldean Mikel Arregi, Nafarroko Gobernuko Euskararen Nafarroko Institutuko zuzendari kudeatzailea. Edo guk esaten dugu bezala Arruntian Euskara Bideko zuzendari kudeatzailea. Beraz zuena da hitza, ez dakit hasi nahi duzun zer horrek. Miren, zu hasi zaita. Bueno, egunon guztioi. Bai. Legebiltzarrean izan genuen lehenengo agerraldian, lehentasunak esartzeko orduan hau jarri gendun, eremu sozioekonomikoa jarri gendun, ez da? Gure lehenengo lehentasuna zan hau, ulertzen gendun ekipo berria sartzen ginela, belaunaldi berria ginela, gutariko batzuk irakaskuntzatik entozen, 2016an ikastola baten nengoen, 2000 ikasle inguru dituen ikastola baten, Bilboko ikasleak, Bilbo eta Bilbo handiko ikasleak, eta ikusten genuen, zelako esfortzua egiten genuen, ume horiek lehenengo euskalduntzeko, euskara irakatzi eta euskara zesteko, eta zalantzak sortzen zitzaizkien ja batxillergoan, nik zelan egingo dut zuzenbidea, euskeraz, zertarako. Odo egiten badut gazteleraz, zertarako egingo dut medikuntza euskeraz, eta hor, egia esan, olako porrotan antzeko hori daukazu, ez da? Inbeste milaka eta milaka ume euskaldun duztan. Orduan guk oso argi euki gendun, eremu hau euskalduntzea konplexua zala, oso konplexua zala, laguntza osoa beharko zala, baina buru belarri sartu behar ginela horretan. Eta apur bat, zer pentsatu gendun, plan estrategikoa. Lanetarako behar da plan estrategikoa, eta plan estrategiko behar dugu orain, legegintzaldi honetan, eta garatuta, osatuta, adostuta, eta abian jarrita euki behar dugun plana izan behar da. Hori izan zen gure helburua. 4 urte ditugu, eremu honetan esku hartzeko eta plana egiteko. Eta apur bat, Jonek esan dituen arrazoien gaitik, ez da? Izugarrizko lana eta ahalegina eginda herri honetan, gurasoek oso autu sendoak hartu dituzten, nire ikastolan esaterako orain hasi dira, ez da, ikasleak eta ikastolako ikasle guraso izaten, baina badinotzuet, 125 ume, sartzen ziren, barriak, izun berriak, kultura maila handiko gurasoak, eta autu sendo bat egiten zuten euskararen alde, seme alabak euskaraz ez deko. Maila pertsonalean, 35.000 ikasle inguru, urtean, euskaltegietan, beraz maila pertsonalean ere guraso horiek alegin handia, 40 urte inguruko perfila daukagulako, horrere,
eta gizarte eragileak ere, lan ikaragarria egiten, azkenengo hamarkadetan, eta maila instituzionalean, izan dugun hizkuntza politika eraginkorrak eta batzuek esain eraginkorrak. Beraz, kriston inbertsioa, belaunaldi berriak euskalduntzeko, gogoratu ezagun 24 urte azpiko gazten 70% pasatxoia euskaldunak direla, beraz, horrek prest daudeia lan munduan eta sartzeko, eta Jonek esan duen moduan, ez dago olako eredurik edo olako aleginik munduan hizkuntza gutxitu edo gutxiagotu baten egindan antzeko eredurik ez dugu ezagutzen. Beraz, estrategikoa, gure ustez, euskara bizi berritzeko prozesuan jauzi handi bat egiteko, euskarari prestigioa emateko eta ikasle guzti hauen zalantzak eta argitzeko. Beste kontu bat, argi geneukana, konplexutasunari begira, erronka honi aurre egiteko, adostasun politikoa behar zala, eta guztiok batera joan behar ginela hau burutu nahi esan eskero. Aurrekariei dagokienez, gogoratu 2015-2017 artean HPSek eta aholkularitza sektoreko hainbat elkarten arteko batzarrak eta izan zirela, apur bat gogoetatzeko aber zer egin zitekeen arlo honetan, eta hortik Jaiosan Euslan programa, badakizue, industria enpresa batzuk sartuta egon ziren programa hori. 2017an guk Gipuzkoako Foru Aldundiarekin batera eta Kontseiluaren baitako sektoreko aholkularitza batzordeko kideekin batera hasi ginen barrero beste bilera batzuk egiten, barriro ere gogoetatzeko eremu honetan zelan eragin zitekeen. Eta 2018an HPS egon zen gainerako erakunde publikoekin, sektore sozioekonomikoko ordezkariekin ere eta euskararen normalizazioan dabiltzan jentearekin, eta, pentsatu gendun guztion artean, guk, geneukan ideia hori gauzatu behar zala, plan estrategiko bat egin behar zala, eta eskaini ziguten lidergotza politiko hori, eta plan hori aurrera eroateko. Emun aholkularitzaren laguntzarekin, hasi ginen, prozesu honetan, 3 saio presentzial egin ziren, hor ikusten duzuen moduan. Lehenengo izan zen entzute fasea, kezkak entzutea, gu garrantzi handia eman diogu, jenteari, porque ez dugu ezagutzen, hain da anitza, sektorea, ez dugu ondo ezagutzen, eta zeintzuk ziren kezkak, beharrak, eta horri garrantzia eman genion. 2. saioan amia egin zen, erronkak zehaztu, eta 3. saioan estrategiak eta ekintzak zehaztu genituen. Parte hartzeari dagokionez, gitxi gora bera hor ikusten dituzue, saio irekietan 75 lagun, inguru 11 alorretako erakunde, elkarrizketak egin ziren, 15 adituk, egia esan oso elkarrizketa sakonak eta guretzako lagungarriak izan direnak, lanbide heziketako ikasle talde bat ere, elkarrizketatu zen, eta galdetegiak ere egin ziren, 150 galdetegi inguru, eta 53 erantzun jaso genituen. Saioetan partu hartu zutenak, gitxi gora bera enpresak, ikusten dituzue hor apur bat Euslanen eta parte hartutako enpresak, alde batetik, enpresa elkarteak, sindikatuak, danak egon ziren. Danak, garrantzia handia eman diogu sindikatuei, danak egon ziren gonbidatuta, baina komisiones eta labekin egin gendun aurrera. Merkataritza eta ostalaritza, Arabako eta Gipuzkoako ganbarak, merkataritza zentro handi hauek, Carrefour, Corte Inglés eta garapen agentziak ere, Oarsoaldekoak, kasu honetan, udalerriak, kontsumitzaileen elkarteak parte hartu zuen, hezkuntzakoak ere, guretzako importanteak ziren laneki, lanbide heziketarako materialak egiten dituztenak, Mondragon Unibertsitatea eta euskalgintzako hainbat elkartek. Itxigo bera hoiek parte hartu zutenak. Prozesuaren ostean eta lanketak egin ostean, olan harin esategaitik ondorio batzuk atera ziren, eta ondorio horiek administrazioaren baitakoak izan ziren, hezkuntzaren baitakoak, enpresen ingurukoak, sindikatuak, merkataritzaren baitakoak, herritar eta erabiltzaileen baitakoak, horre ere eragin behar zala, ikusi gendun, denon arteko elkarlanean, horretan sukaldaritza lan handia egin behar zala eta jarri gendun hori ondorio moduan ere, eta neurri zehatzak hartu behar ziren. Ondorio horrek eta landu ostean, zer etorri zan gero? Zein zan azken helburua. Lanketa hori egin ostean eta ondorio horretan oinarrituta,
zein irudikatu genuen azkenengo edo lortu beharreko helburu lez. Eremu sozioekonomikoan, euskararen erabilera esartzeko hizkuntzen kudeak eta garatzea. Gure enpresek hizkuntzen kudeak eta egin behar dutelako, ez bakarrik euskararena, baizik eta biru hizkuntzena eta egiten ari dira gainera batzuk. Eta horretarako zer esarri zen? 3 erronka jarri ziren, bat hizkuntza planen eskaintza handitu egin behar zela, bigarrena premiak handitu behar zirela eta elkar elikatu behar zirela. Eta 3 erronka hoiek eta garatzeko 8 estrategia, eta horre ikusten duzuen irudean, erronka bakoitzari lotutako estrategiak, esaterako berdez dagoen hizkuntza planen eskaintza handitzeari buruzko erronka hori edo erronka hori osatzeko, berdez daudenak, zer behar da, programak behar dira, traktore diren enpresak behar dira, baliabideak behar dira, premia handitzeko ostera, morez daudenak, akordio politiko bat behar dugu. Minimo bat behar da aurrera egiteko. Lankidetza bat, araudia eta pizgarriak aztertu behar ditugu. Hor bide, interesgarri bat zabaldu daiteke, ondo aztertu eta adostasun batera heldu eskero. Eta elkarrelikatu du, azken erronka hori garatzeko estrategiak izango litzatekez, lanbide heziketa guretzako ezinbestekoa dana. Eta 5 urte barru gainera, eman behar diren eta esarridan plangintzaren arabera, gitxi gora bera, eskaintzaren eneko 50% D eredukoa izango da. Horrera pauso handiak emango dira, datozen 5 urteotan, baina jarri behar dugu, lanbide heziketa eta unibertsitate eta zentro teknologikoak batera lanean. Hori irudikatu genuen, azken helburua erronkak eta erronka horiek aurrera eroan alizateko estrategiak, olan harinari. Ikusten dituzue elkarrizketa adibide batzuk, Baionena, Josune Irasabal Kepaltube, Mari Jose Ojanguren, egia esan, Espriko zuzendariarena, honek izan ziren hoietako batzuk, eta joan ginen ja ekintza planaren kronogramara. Horrez da ezer ikusten, baina batez ere ardatz bi, azaltzearen, ardatz vertikalean doaz baliabideak, hau da estrategia, baliabideak, komunikazioa, lankidetza, programak, araudia, itun soziopolitikoa eta traktoreak, eta ardatz horizontalean egiten dana zelan garatuko diren estrategia hauek, ezta? Aurrelanak, hau da, garapen osoa, diseinua zelan izango dan, garapena, proba pilotuak, zabaltze fasea eta ebaluaketa fasea, eta hori guztia landu alizateko gainera osatzen dira taldeak. Talde bakoitzak, ez? Arlo bat, oso diferenteak diren arloak lantzeko taldeak esarri egiten dira. Harin esan da. Nun gaude orain? Prozesuaren txostena adostu genuen, 2018an adostu zen, oso pozik geratu ginen txosten horrekin, eta une honetan egiten ari garena da, Eusko Jaurlaritza bolkatzen, txosten hori Eusko Jaurlaritzak esartzen dituen, irizpideen araberako plan batera bolkatzen ari gara adostutako txosten hori. Horretarako aurrera biderekin gabiltza, hau da, Jaurlaritzan laguntza eskaintzen digun plan estrategikoak eta laguntza eskaintzen digun taldeak, eta hori egin behar dugu. Txosten hori, adostutako txosten hori, ekarri gobernuko irizpide eta egokitu, horretara gobernu batzordera eroanalizateko gure Jaurlaritzan onartzen diren gainerako planen antzerako irizpideekin. Zergaitik guretzako oso importantea zalako plan hau gobernu batzordetik pasatzea. Hau da, ez izatea hizkuntza politikak onartutako plan estrategiko bat, eta gobernuak bere egiten duen plan bat izatearen aldeko autua egin zen. Guretzako oso erreza zen bestera bateko plan bat egite asko sarinago, baina ulertzen genuen gero bakoitzak bere ardurak hartzeko, ez duelako gauzatuko hizkuntza politikak bakarrik, gero bakoitzaren ardurak ondo banatzeko importantea zela lehendakariak eta bere taldeak onartutako plan bat izatea. Orduan horretan gabiz eta uste dugu gure prebizioen arabera abenduan edukiko dugula. Eta planaren hildo beretik esan, bien bitartean zer egiten egon gara. Ziadekorekin egin gendun oso lan interesgarria, eremu sozioekonomikoaren diagnostiko potente bat. Azkenengo inkesten arabera ere datu pilo bat zeudelako hor, oso interesgarriak, eremu honetakoak, eta ziadekori eman genion lan hau egiteko
ardura eta gero ikusiko dugu, baina guk buruan genituen percepzio guztiak gauzatu dira eta oso argigarria izan da guretzako jakiteko, ze multzo desberdin ditugun, non kokatzen diren industriak, non kokatzen diren zerbitzuak, ze eremu soziolinguistikotan kokatzen diren, eta ze politika egin beharko den, edo ze autu politikoak egin beharko den batzuetan, eremu batzuetan eragiteko edo beste batzuetan eragiteko. ISO arauekin ere aurrera goaz, ISO arauak enpresa guztietan derrigorrezkoak dira, eta urtean 2 arau itzultzen ari gara eta urten ere publikatu egin ditugu. Eta gero Indeus industriaren euskal plataforma ere sortu zen, eta Indeusen gaude Espri, energiaren euskal erakundea ere badago hemen, eta HPS, eta hemen egin genduna da Euslaneko enpresa horiek txertatu dira programa honetan, eta helburua da industria arlo horretan dauden beharrak eta identifikatu eta talde horretan lantzea. Momentu segia da Euslaneko taldeko enpresak daudela, baina hauen helburua da beste enpresa batzuk ere ona erakartzea, eta Indeusek daukan baliorik handiena da, ari garela ja ardurak banatzen. Hau da, Indeusen lidergoa Esprik eroaten du, eta hori da garrantzitsua enpresa batentzat. Enpresa batentzat ez da bardina joatea HPS-koak, esaten euskara plan bat egin behar baduzu, edo Esprikoak esatea, begira. Ez dakit zein diru laguntza nahi baduzu, edo ez dakit zein bidetik joan nahi baduzu, edo ez dakit plana egin behar duzu, eta emetizuat. Hori da jarrera gurea, ez da? Bai planaren, onarpenarekin eta honekin. Bakoitzari bere ardura eman. Hezkuntzak egin beharko du bere bidea, lanbide heziketan, eta industriak eta kasu honetan enpresa munduak Espriren bitartez egin beharko du. Eta hori da kultura aldaketa hori, zeharkakotasun hori eta ardura banatzearen hori. Hau da, beraien kulturatan, sail bakoitzaren kulturan sartzea hau zure problema da. Hau zure agendan egon behar da, eta zuk egin behar duzu bidean, ere laguntza izango duzu, baina zure ardura da. Aipatu doan Siadekoren azterlan horretan, horregin dana da, 3 lurraldetako, kasu honetan 3 lurraldeen inguruan ari gara, araberako banaketan oinarrituta 2 multzo nagusi bereiz daitezke. Ez da guk buruan genituen 2 multzo horiek, baina percepzio bidez geneukazan horrek hemen argitu dira, ez da? Eta, multzo hauek dira, seguruenik ezagunak egingo zaizkizue, eta bat da argi eta garbia 3 hiriburuen eskualdeak, ez da? Bilbo Handia, Arabako Lautada eta Donostialdea gehi behe bidazoan. Hau da multzo bat, ezaugarrietan oso homogeneoa dana, lehenengo eta behin bigarren gune soziolinguistikoko guneak dira, hau da, ez da erdaldunena, baina hor dago, bigarren gunean, zerbitzuen sektoreak pisu ikaragarria du, eta oso bajua da industriaren pisua hemen. Orduan hemen daukagu EAEko establezimentuen eta enpleguaren 3 laurden biltzen duen taldea, da hau, eta berezitasun batekin, enpresa eta establezimentu txikiak dira, hauek autonomoa dira, goizean zabaldu, atea eta arratsalde gauera lanean egoten direna. Egia da, saltoki handiek ere eta frankiziek hartu dutela, olako indar bat, baina bereziki hori da, ezta? Eta gero mapan ikusiko dozuen ondauden kokatuta argi. Bigarren taldean oso argi dago zeintzuk diren, Durangaldean Bizkaian kokatutakoak eta Deba eta Oria ibaien arroan Gipuzkoan kokatutakoak, hau da Deba Barrena, Deba Goiena, Tolosaldea eta Goierrin, eta hauek dira euskaldunagoak. 3. gune soziolinguistikoan kokatuta daude, industriak dauka pisu handia, eta EAEko enpleguaren gitxi gora bera, 15% inguru biltzen dute, baina tamaina handiko enpresak dira. Beste erabateko enpresak dira. Orduan, guk hau bageneukan buruan, baina oso argigarria izan da guretzako. Eta hemen ikusten dozue, urdinez, hiriburuen eskualdeak eta behe bidazoa, esan doa moduan, 2. ingurune soziolinguistikoan, eta zerbitzuak batez ere, establezimentu txikiak, dira, batez ere, eta gorriz ordea, Durangaldea, Deba eta Oria. Industria, 3. ingurune soziolinguistikoa, askoz bere euskaldunagoa, eta industriak eta enpresa handiak.
ikusten da, era desberdinetan jokatu behar dela, ezta? Hemen politika bat egin eskero, eta eremu honetan eragina izan eskero, erabat desberdinak diren multzoak direla. Hau ekarri dut, zuek ikusteko apur bat, honek zer dino, ezta? Ekarri behar dutenean beraien eskemetara. Adibide bat da, zelan Jaurlaritzaren eskemen arabera zelan antolatzen diren, plan estrategikoak, helburuak edo klabeak izango litzateke, euskararen ezagutza erabilera kontsumitzaileen eskubideak eta entitateen eta kontsumitzaileen aktibazioa, eta azpi klabeak. Hori zuek ikusteko, zelan gabiltzan, hori antolatzen, batzuk ez tozte sinistuko lanean ari garela, beti nabil, bagoaz, baina ez pentsa erreza dani. Bagoaz, badaukagu eskema asmatu dugu eta antzadanez horretan gabiltza jasendo. Eta hau izango litzateke apur bat eskema, ez? Orain arte egin duguna, orain ze fasetan gauden plan estrategikoaren egokitze fasean, eta harreman instituzionalak eta sozialak. Guk hau plana egiten dugunean, ordu asko eta asko emango ditugu jentearekin kontrastean. Baditugu lantalde pilo bat eta multzoka jentea eta arloa hoia banatuta, eta jongo gara adosten. Hau da, planarekin joan hezkuntza, lanbidezik eta zuk zer, hau eta hau, zuk zer. Hau da, entzun, kontrastatu eta adostu plana gobernu batzordera eroan baino lehen. Behin hori egin ostean, gobernu batzordera doa eta plan estrategikoaren egikaritza edo etorriko litzake. Guretzako, gauzarik importantena izango litzake, 2021 sail guztiekin gure plana adostu ostean, ikusiko bagendu, partidetan ere, hori, agendetan sartuta dagoela, euren ganatu dutela, eta partidetan adierazten dela bakoitzak bere arloan zer egin behar duen. Hori da gure helburu nagusia. Gure aurrekontuari dagokionez, 2020an, esan dugu planak indartu behar direla, lanitz deialdirako beste 1.000 euro jarrita ditugu, orduan, bien bitartean ez dugu galdu behar denporarik, beste 1.000 euro jarrita daude, ikerketa ere etengabe egiteragoaz, eta euslanetik indeusera. Hau da, kultura batetik, HPS-en gidaritzatik, beste lidergo partekatu batera eta ardurak banatzera, indeusera salto hori, eta ikerketa, behin da berriz ikerketa eta ikerketa. Gure iritziz, zaindu behar dugu eta prestatu behar dugu lehen jonek eta esan duena, egia da ejerzito bat daukagula, baina ez pentsagain ejerzito handia garela, lan asko dator, eta oraintxe bertan EHU-rekin guk adostu dugu master bat abian jarri behar dugula, hilabete batzu barru, eta master horretan 4 ardatz, arlo batzuk amankomuneak izango dira, baina 4 arlo diferente izango ditu, beren beregi prestatu alizateko, behar izan hauei aurre egiteko personal aditua, ez da? 4 adar, bat arlo sozioekonomikoan, jente piloa beharko dugu, planak eta egiteko, eta ez dugu bakarrik erakarri nahi euskal ikasketetako eta magisteritzako jentea, uste dugu beste perfil batzuetako jentea ez dakit gure ganatzeko prestakuntza bat eman behar dugula, izan daitezke enpresakoak, izan daitezke zuzenbidekoak, baina jentea behar dugu, kudeatzeko enpresen kontua. Beste adar bat izango da euskaltegietako irakasleak, prestakuntza berezia, ez dago irakaslerik, orain dardarka ibili dira, euskaltegi guztiak, 100% igoera egon da, eta hori ere oso pozgarria da euskaltegietan, matrikulak gora egin du, eta ez da urte bateko joera, 2017tik aurrera joera eta igoera nabarmenak ari dira gertatzen, baina ez daukagu irakaslerik, ez daukagu. Eta beste bat izango da aisialdian, eta aisialdian ere badaukagulako lege berri bat, laster parlamentuan onartuko dana, eta lege berri horren arabera, gure monitore eta begirale guztiek B2 eduki behar dute euskeraz eskolaz kanpoko guztiak emateko. Eskola kirolean B2 beharko da, legea laster onartuko da, eta horiek prestakuntza bat beharko dute. Porque B2 badaukate, baina ez badaukate terminologia eta bakoitzak bere arloko terminologia hori erabiltzeko gaitasunik,
barriro egongo gara lehengo egoeran. Orduan, hor ere badator, beste esparru bat, eta laugarren adarra izango da udal teknikariak. Administrazioetan ere, ejertzito bat beharko dugu, erabilera planetarako, eta erabilera planak, eta ez erabilera planetarako bakarrik, datorren 19, datorren asteartean onartuko da udal dekretu famatua, eta hori oso notizi ona da. Oso notizi ona da, udaletan egin beharko dute iraultza ikaragarri bat, dekretua oso zorrotza da, badakizu eragin linguistikoaren ingurukoa bere, zelan datorren, eta nik uste dut, hizkuntza eskubideen aldetik eta herritarren hizkuntza eskubideak errespetatzeko ere, hor emango dan aldaketarekin, urte batzu barru kapaz izango garela hori ere betetzeko. Beraz, nire badaukate bildur hori, ez da? Lan ikaragarria datorrela eta behar dugu zela profesional onak, enpresetan lana ez da erreza, zuek badakizue, ez da bapere erreza, erakundeetan ez da bapere erreza, gero eta gehiago ikusten dugu, zelan teknikari asko gutxi egiten dute, teknikari lan utzi eta nahiago dute irakaskuntzara edo joan, eta horregaitik uste dugu formakuntza ona eman behar dela, master potente bat, uste dut antolatu dugula, eta horren arabera ere baldintzak hobetu eta erakargarri egin. Nik uste dut oso proiektu erraldoia, ikaragarri motibagarria daukagula aurrera eroateko, baina uste dut hezkuntzan irakasleak klabe diren moduan, klabeak dira, eta Jonek esan duen iraultza horretan, D ereduan egin behar den iraultza horretan, klabeak dira irakasleak. Sinisten espadute D eredua bestera batera, eta egin behar dela. Eta aldaketa bat egin behar dela ez dugu aurrera egingo, ni irakasleanaz, eta ez dugu aurrera egingo. Klaustroak espaditugu konbentzitzen, ez dugu egingo, hemen gauza bera. Lan txukuna egin behar da, profesionala egin behar da, benetan uste dut mankomunitate baten lan egin dut, teknikari moduan, eta benetan txalogarria da teknikariek egiten duten lana. Ze prestakuntza eta nik uste dut ez dakit behar direla beste gauza asko behar direla, ezta? Hor lan egiteko eta aguantatzeko, eta beraz, erakarri behar dugula, jentea honetara, sinestuta gaudela hau egin daitekela, eta gure taldearentzako porrot ikaragarria izango litzake, hau martzan jarriko ez bagendu. Ze motxilan daukagu gure erantzukizuna dela. Gu ez gara sartu ona, ez gara etorri ikastola batetik lio honetara, ez gara etorri ardura honetara, gauza bardinak egiteko. Ez gara etorri. Eta tokatu zaigu urratzago ematea. Eta beharko dugula zuen laguntza osoa. Zeindarmetaketa egon eskero, bestera batera hartuko gaituzte. Ez da berdina hizkuntza politikako gu joatea, ez garela inor, baina atzean badaukagu. Euskalgintza osoa, enpresa batzuk, aholkularitzak dena bagoaz, ez diote ezetzik esango. Eta gu kapazitatea badaukagu, gobernutik hau, arauen bitartez eta beste eginda dago. Duan, animo, eta gu animatuta gaudela eta indartzu gaudela. Eskerrik asko. Eskerrik asko Miren, 25 minutuan sartzeko ahalegina horregatik, eta esan dituzun guztiagatik. Uste dut interesgarri izan dela pixkat ezagutzeko zuen plana. Orain hitza emanen diot Mikel Arregiri, eta zer. Egunon guztioi, lehendabizi, eskerrak eman nahi dizkiot Euskaltzaindiari gaurko jardunaldian parte hartzeko aukera eman digutelako eta gure lanaren berri zuei ere aurkezteko aukera eman digutelako. Aitortu behar dut ere, proposamena egin zidatenean edo zalantza puntu bat izan nuela, Nafarroan hasi berriak garelako bai hizkuntza plangintzan eta bai arlo sozioekonomikoan ere. Orduan,
egitaragua ikusita ere, ikusten genuen oso egitarau potentea zegoela eta zalantza hori izan genuen, baina nire taldean proposamenaren berri eman nuenean, argi ikusi zuten, komeni dela foro hauetan ere gure lanaren berri ematea, kontatzen ez dena ez delako ezagutzen. Beraz, saiatuko naiz, azaltzen, nondik abiatzen ginen, pixkat zein izan den gure testu ingurua eta zertan ari garen une honetan. Ongi ulertzeko pixkat zertan ari garen, nik uste dut komeni dela ere abia puntua ezagutzea, nondik abiatzen garen eta zer egoera dugun, ez? Nahiko ezaguna bada ere, Nafarroan euskararen garapenean ez dagoela adostasun soziala eta ez adostasun politikoa, eztabaida politikoan dagoen gaia dela, argi dago ere 2015-etik badagoela kontsentsu politikoa aldeko politikak eta sustatzeko. Hala ere, dugun lehenengo gabezia da araubidirik eza dagoela arlo sozioekonomikoa lantzeko. Euskararen legeak ez du jasotzen, espreski kontu hau, artikulo batzuen irakurketa zabaletik abiatuta noski aukera badugu, baina esate baterako kontsumitzaileen eskubidei buruz edo ez dago ezer arautua Nafarroan. Bestetik, nahiko zabalduta dago eta honetan plan estrategikoaren garapenean hasi ginenean badago ere aurreiritzi bat, ez? Arlo sozioekonomikoan hizkuntzak ez duela ezer egiterik eta aurreiritzi hori oso zabaldua dago, ez? Denok gaztelaniaz dakigu eta orduan zertarako ahalegin berezirik egin. Hala ere, adierazi behar dut ere, Nafarroan ez garela zerotik abiatzen, edo ez ginela zerotik abiatzen. Alde batetik, toki entitateen lana, urtetako lana hor dago, euskara zerbitzuen bidez arlo sozioekonomikoan lan sendoa eginda, gehien bat merkataritza arloan edo gertuko enpresetan, herrietako enpresetan, gero bada bai euskarari ziurtagiria, eta 2007 urtera arte ere, Nafarroako gobernutik aldeko neurriak ere hartu izan dira. Baina egia da Nafarroako gobernutik, nik esango nuke 2015 arte, izan duten jarrera izan da pasiboa. Hau da, herri ekimenetik edo proposamenak iristen baldin baziren, agian aldeko jarrera egongo litzate zen, ez? Baina errealitatea da gobernuak ez duela planifikatu arlo horretan eta bestelako arloetan, hezkuntza alde batera utzita, gobernuak ez duela planifikatzen nola eragin behar zen gizarteko hainbat esparrutan. 2015ean gu sartu ginen gobernuan eta nik esango nuke hor ja bai, lehenengo momentutik garbi ikusi genuela, aprobetxatu behar genituela, eskuen artean genituen aukerak gauzak beste modu batez egiteko. Eta lehenengo erabakia izan zen euskararen lehen plan estrategikoa egitea. Honek ere, garbi erakusten du, ez zein zen 2015eko testu ingurua. Lehen plan estrategikoa gobernuak 2016an onartu zuen, euskararen legea 1986koa da, 30 urtez aritu gara Nafarroan aldeko politikak egiten 2007 urtera arte, baina planifikatu gabeko aldeko politikak. Eta horrek noski bere ondorio garbiak ere baditu. Eta orduan plana egiteko momentuan ikusi genuen ja hasia zelako gizartean arlo honetan eragiteko beharra, ikusi genuen modu batean edo bestean heldu behar geniola modu espezifikoan arlo ekonomikoaren garapenari.
Orduan, orain oso modu laburren azalduko dizuet pizkat nola egituratu genuen gure plan estrategikoa, zeren arlo ekonomikoa esango nuke bada ardatz bat, ez? Baina guk lehenengo helburua genuen nolabait gizarte osoari eragiteko plan estrategiko bat garatu behar genuela. Orduan plan estrategiko horretan definitu genituen 7 ardatz. Lehenengo 3 ardatzak lotuta daude gizarteari zerbitzuak emateko garapenarekin. Lehenengo ardatza euskararen gizarte erabilera antolatzea izan du helburu. Bigarrena hiztun berriak, hau da eskola adinean dauden ikasle kopuruak handitzeko estrategiak landu ditugu. Kontuan hartu behar da Nafarroan 2015 arte ez dela legezkoa Nafarroa osoan irakaskuntza publikoan euskaraz ereduan ikasi ahal izatea, eta gero naiz eta gero eta ikasle gehiago matrikulatzen ari diren D ereduan, une honetan ikasle guztien 30% matrikulatua dago D ereduan. Eta 20% inguruan A ereduan. Gainerako ikasle guztiak, 50% gutxi gora bera, erdara hutsezko ereduetan matrikulatuta dago. Beraz, ikasleen erdiek ez dute inongo harremanik euskararekin. Eta 3. ardatza, zerbitzu publikoetan euskararen erabilera eta herritarren eskubideak nola bermatu behar genituen lantzeko lan ildoak gauzatu genituen. Gero, Nafarroako testuinguru politikoa ikusita, ikusi genuen ere euskararen eta hizkuntza politikaren gainean ikuskera berri bat landu behar genuela, eta garrantzia handia eman genion euskararen prestigioa eta erakargarritasuna lantzeari. Eta horrekin definitu genuen 4. ardatza, eta hor gehien bat sentiberatze kanpainak eta euskararen alderdi positiboak nola gizarteratu behar genituen landu genuen. Eta 5. ardatza, ekonomia eragiletzat aurkeztea euskara. Bi arrazoiengatik, lehenengoa da gutxienez Nafarroan euskararen aldeko politikak beti lotu dira gastu publikoarekin, ulertu dira ez inbertsio moduan, baizik eta gastuak direla, ez? Eta orduan horrekin nolabait laguntzen direla, eta ez horren beste herritarren eskubideak bermatzeko politikak gauzatzen genituela. 6. ardatza hizkuntza esparru moduan definitu genuen, eta hor gehien bat alde batetik egoera soziolinguistikoaren eta diagnosiak lortzeko estrategiak antolatu genituen, eta gero baita ere zer nolako araudi egokitzapenak egin behar genituen herritarren hizkuntza eskubideak hobeto bermatzeko. Eta oinarrian agertzen den ardatza da ze baliabideak jarri behar dituen Nafarroko gobernuak plan estrategiko hau behar den moduan garatzeko. Gehien bat euskara bidearen kudeaketa ereduari buruz aritu ginen, nola antolatu behar dugun gure burua, baina aldi berean ere ze baliabideak behar ditugun. 2016-2019 tarte horretan euskara bidearen plantilla egonkortu da, oraindik urruti gaude baliabide egokiak edukitzetik, baina nik esango nuke norabide egokian gabiltzala. Eta gero baliabide ekonomikoen arloan ere ahalegin handia egin da, hor parlamentuaren bidez ere aurrekontuak urtero igo egin dira, oraindik ere ez gaude aurrekontu egokien eszenarioan, baina hor ere nik esango nuke aukera onak izan baditugula. Eta gero orain osatu den gobernu berrian
gutxienez hildu hauekin jarraitzeko konpromisoa egon badago. Orain faltako da hurrengo hilabetetan nola gauzatuko den lotzea. Gero, esan dudan moduan, eta gaurko gaia denez, ekonomiaren arloan zertan ari garen, azalduko zuet pixka bat, zer landu dugun edo zein helburu jarri genion geure buruari arlo sozioekonomikoan. Helburu nagusia honela definitu genuen, euskarak duen balio paregabea eta mintziratarako dituen ezaugarriak Nafarroako sektore ekoizle, teknologiko eta berritzaileekin elkartzea. Horretarako helburu espezifiko batzuk definitu genituen, euskara Nafarroaren ekonomiaren eragile bilakatuko duten ekimenak garatzeko oinarriak ezartzea, euskara balio erantsia produktutako eta zerbitzutako den ekoizpen sektoretan ekimenak sustatzea, eta IKT-etan euskararen berezko garapen hobi bihurtzea, euskara eta modernitatea estuago estekatzeko estrategia gisa. Helburu hauek betetzeko 2017tik aurrera diru laguntza deialdi espezifikoak antolatu genituen. Lehenengoa lantegi pribatuetan euskararen erabilera eta presentzia sustatzeko diru laguntzak emateko deialdia. Hor, eskatzaileek hizkuntza planak aurkezten aldituzte eta diruz laguntzen ditugu. Eta bestelako neurriak ere egiten badituzte, irizpiden barruan sartzen badira ere diruz laguntzen ditugu. Eta bigarren deialdia teknologia berrien arloan euskara sustatzeko, zabaltzeko eta normalizatzeko diru laguntzak eta normalean enpresetatik etortzen diren eskaerak dira. Aurten guztira 120.000 euroko diru kopurua egondu da, 2020an 160.000 eurora igotzea aurre ikusten dugu, baina oraindik ez dugu aurrekontuak onartuak, ez? Hala ere, nik esango nuke estrategia hau momentuz kokatua dagoela deialdi bat egiten dugu eta interesdunek berein proiektuak aurkezten dizkigute eta egokiak ikusten diren planteamenduak diruz laguntzen dira. Baina momentu honetan guk ez du, deialdi hauen bidez ez dugu sektorean elkarlanerako eta eragiteko oinarririk finkatu. Horregatik 2018an erabaki genuen ikerketa bat martxan jartzea, diagnosi bat lortze aldera. Ikerketa hori bi multzotan banatu zen, kuantitatiboa eta kualitatiboa egin genuen. Kuantitatiboaren emaitza oraindik lantzen ari gara, gaur azalduko dizuet pixkat kualitatiboan agertu diren hainbat gauza, guretzat interesgarriak direlako eta horietan oinarrituta ari garelako hurrengo urteari begira zenolako lanketa egin behar dugun. Normalean erabiltzen den teknika erabiliz, amia teknika erabiliz, ikerketan elkarrizketak egin genituen enpresa munduko elkarteekin eta erakunde ezberdinekin. Eta haiekin izandako iritzi trukaketa horretatik, alde batetik ahuleziak identifikatu genituen, eragile ekonomikoendako euskara ez da lehentasuna, euskarazko zerbitzuen eta produktuen eskari urria da, gizartean ez dago eskaera eta beraz horren ondorio izan daiteke eragileentzat erakargarria ez izatea euskara, ez dutelako merkataritzako edo haien produktuak banatzeko irabazirik ikusten. Enpresetan euskara planak arrunt bakanak dira, Nafarroan euskara planak egiten dira, nik esango nuke Mondragon kooperatibetan,
eta esango nuke gehien bat Euskadin eramaten den politikaren jarraipen moduan. Ez, hemengo deialdietan eta zera, lanitz eta hoietan parte hartzen dutenek, enpresa asko garapena dute Nafarroan, baina gehienek ez dute Euskadin egiten duten garapena Nafarrora eramaten. Baina Mondragon taldekoek esate baterako hori landu egin dute. Eta gero datu falta genituen, eta uste dugu lagungarria izango dela, eta gero bai detektatu duguna da desoreka geografikoa badagoela deialdian parte hartzen duten enpresen aldetikan. Ez gehienak Iruñerriko enpresak direlako. Egia da Nafarroan enpresen banaketa geografikoa ikusita gehienak Iruñerrian zentralizatuta daudela. Baina iruditzen zaigu banaketa geografiko hori orekatu beharko genukela. Mehatxuen aldetikan, alde batetik hasieran esan dudana, Euskararen inguruko diskurso ideologikoa oso errotuta dagoela, eta horrek eragin handia du, enpresak oso sensibleak dira beren merkatuan edozein nabardurak eragin aldezakelako norabide bat ala beste bat. Gero Euskararen gaineko adostasun sozial eta politikorik eza eta egora politiko ez egonkorra izan badugu, beraz dinamika honetan sartzeko askotan beti lagungarria da egonkortasuna ziurtatzea, hau da, aurten laguntza politika bat egongo da, eta alduden urtean guztiz aldatuko bada, kezkagarria suerta daitekela kontu hori, ez? Bestetik, indarguneak identifikatu genituen, alde batetik ikerketak Euskararen sektoreak identifikatu ditu, hizkuntzaren industriak, kultura, hedabideen industria, hezkuntza eta administrazioa. Orain artez genuen informazio zehatza eta orain zehatzagoa da. Gero sektore estrategiko batzuk ere zehaztu dira, lehen sektorea, sormen industria, turismoa, merkataritza, produktuen etiketatzea, promozio eta komunikazioa, ez? Gero, zenbait enpresetan egindako praktika onak eta toki administrazioak garatutako programak merkataritzan eta turismoan, lehen aipatu ditut bi kontu hauek, eta guretzat, garrantzitsua da ere nondik abiatzeko izatea. Eta gero, aukeren artean, enpresetan dauden praktika onak ezagutzera eman behar dela, eta horretan orduan gobernu bezala aktiboago jokatzeko momentua iritsi dela iruditzen zaigu. Sektoreko eragileen artean elkarlana lantzeko aukera dagoela, eta horretan hasiko gara uste dut datorren urtearen hasieran. Gero sektoreendako diru laguntzak handitu behar dira, hori garbi dago, baina ikusten genuen handitze hori ere zerbaitean oinarritu behar genuela, eta ikerketa honek olako bideak eman dizkigu. Eta gero elkarlana eta adostasuna garatu nahi dugu ere Euskararen Nafar Kontseiluaren bidez, erakunde parte hartzailea da, hor gizarte ekimeneko erakundeak eta ordezkariak daude, eta hor segurazki lantalde bat osatuko dugu arlo sozioekonomikoan gauzak lantzeko. Gero, pizkat utxuneak eta erronkei eta lorpenei heltzeko, ez? Gure ustez, lorpen hauek ikusten dugu azpimarratu daitezkela, Euskara ekonomia eragiletako hartu da lehen aldiz Nafarroko gobernuaren hizkuntza politikan. Orain arte, arlo hau guztiz utzia zegoen. Ikerketari esker Nafarroan Euskararen sektoreen dimensio ekonomikoa hobeki ezagutzen dugu, Euskarak Nafarroako eremu pribatuan badu merkatu bat, naiz eta oraindik txikia izan, baina hortarako neurriak eta hartzen badira uste dugu zabaltzeko aukera egongo dela, eta enpresek abiatutako planak eta hasitako bidea Euskararen erabilera txertatzeko eta sustatzeko balioko dutela. Hori bai, orain etorkizunari begira, nik gutxienez erronka hauek azpimarratu nahi ditut. Alde batetik lege arauzko marko egokia landu beharko genukela, Euskara arlo sozioekonomikoan lantzeko eta herritarren hizkuntza eskubideak bermatzeko.
hemen ez dago ja bakarrik gobernuaren lana, hainbat arau onartzeko parlamentuaren lana behar dugu, eta pentsatzen dugu, egingo ditugun proposamenak adosteko aukera egon daitekela. Gero, beste alde batetik, azpimarratu nahiko nuke elkarlan instituzionalaren garrantzia, 2017an hiruko ituna sinatu genuen Eusko Jaurlaritza, Euskararen Erakunde Publikoa eta Nafarroko Gobernuaren artean, eta iruditzen zaigu hor espreski jasoa dago arlo sozioekonomikoan lankidetza garatu behar dugula, momentuz zentratu gara agian beste arlo batzuetan, baina hemen aukera handiak ikusten ditugu. Lehen aipatu dudan arrazoi batengatik, ez? Enpresa asko hizkuntza planak egiten ari dira, Euskadiko deialdien bidez edo Euskadiko eremuan, baina enpresa horietako askok bere merkatua dute edo bere egoitzak edo bere azpiegiturare badute Nafarroan. Baina inork ez dienez zer planteatu, Euskadin garatzen ari diren gauzak ez dituzte Nafarroan garatzen. Lan hori egiten badugu eta elkarlan horretatik abiatuta guk uste dugu urrats interesgarriak eman daitezkela eta guk ere pentsatu behar dugu urrats horiek errazteko zenolako politikak garatu behar dituen Nafarroko gobernuak garbi ditugunean errezago izango dugula arlo sozioekonomikoan modu nabarmenagoan eragitea. Beste alde batetik, eta hori da ez urrengo ideia, sektoreko eragileen eta Nafarroko gobernuaren artean elkarlana hastea eta sendotzea eta pasatzea dirua jartzetik, dirua jarri behar da, noski, baliabideak ez badituzu jartzen ezin da hizkuntza politika eraginkor bat gauzatu, baina sektorearen nolabait beharrak modu egokian ezagutzetik eta ez, hemen dago diru kopuru bat eta bakoitzak ikusiko du nola egokitzen duen bere dinamiketara. Eta gero, Nafarroan Euskararen balio ekonomikoa ere onartzen duen adostasun soziala eta sektore ekonomikoko eragileen artean lortzea, helburu hori dugu, iruditzen zaigu lan hauek egiten baditugu errezago izango dugula adostasun sozialak garatzea. Bai sektorea, bai herritarren elkarteak sentituko direlako erabakien parte. Eta gero egin behar dugun beste lan bat eta erronka hori dugu, gizartearen eskaria aktibatu euskaraz produktu eta zerbitzuen kontsumoa handitu dadin. Orain dela gutxi Nafarroan udal euskara zerbitzuek eta kanpaina bat aurkeztu dute euskarazko produktuen konsumoaren sustapena egiteko, ez? Guk ez dugu parte hartu, hori da esate baterako koordinazioa hobetu beharreko kontu bat, baina guri iruditu zaigu oso ildo interesgarria dela. Lortu behar duguna da denok ere sintonia berean aritzea eta bakoitzak bere mailatik abiatuta noski, bakoitzak bere arduratik, Mirenek esan duen moduan aurrera egin nahi baldin badugu denok beharrezkoak gara. Bakoitza bere bainatik eta bere arduratik noski, baina orain arte bakoitza aritu gara gure txokotik Nafarroan, oso modu nabarmenean, eta orain eman behar dugun urratsa da Nafarroa mailako elkarlana behar den moduan gauzatzea, eta Euskal Herri mailako elkarlana ja martxan jarria dugu goi mailako instituzioetan, eta nik uste dut hortikan ere etorriko dela urrats sendoagoak emateko aukera. Eskerrik asko. Mikel ere bere denboran aritu da, eta orain ja Joseba Erremundegi ere 25 minutuan laburtzeko gaitza esan beharreko. Saiatuko naiz. Ez da toki erresa, azkenik pasatzen naiz. Orduan lehenik hasi aintzin mila esker eskualtzaindiari eta gainerateko antolatzaileei.
jardunaldi hauek antolatzeagatik eta Euskararen erakunde publikoa komitatzeagatik. Bigarrenik, barkamenak hemen izaterik ez duen Euskararen erakunde publikoko presidentearen izenean, beste konpromizuengatik ezin izan du etorri eta goraintziak erarazten dizkizue. Hala, bai labur bilduko dizuet, pixkat nola antolatu dudan nire aurkezpena. Hasteko, azalduko dizuet pixkat zer den eskualaren erakunde publikoa laburzki, pentsatzen dut beharrezkoa dela kokatzea, ez duzuelako denek identifikatzen zer den. Eta ondotik, aipatuko dizkizuet zein izan diren orain arte Euskararen erakunde publikoa sortu denetik plantan eman ditugun ekintzak alor sozioekonomikoan Euskara sustatzeko. Eta horren ondotik zein izan diren lan horien ondorio onak eta zein izan diren hutsuneak. Eta azkenik, azalduko dizuet azken joan den urtean iraganden aldaketa instituzionalak eragin dituen aldaketak eta horren ondorioak gure proiektu estrategikoan. Beraz, Euskararen erakunde publikoa interes publikoko elkargo bat da. Hau da, egitura juridiko berezi bat, bere baitan biltzen dituena beste 4 instituzio maila. Ipar Euskal Herrian dauden botere publiko guziak, Frantziako estatua, Akitania Berria eskualdea, Pirinio Atlantikoetako departamendua eta Euskal Elkargoa. Eta EEP-ri bi eginkizun eman zaizkio, alde batetik Euskararen aldeko hizkuntza politika adostu bat sortzea, definitzea eta obratzea, eta bestetik horretarako behar den dirua biltzea eta bideratzea ekintzak berak obratzeko edo eragileei emateko diru hori ekintzak, hizkuntza politikarako ekintzak obratitzaten. Orduan, 2004an sortu zen eta 2006an gure administrazio kontseiluak aho batez bozkatu zuen hizkuntza politika proiektu bat, hiztun osoak helburu, haur eta gazteak lehentasun izenburuarekin, hiztun osoak helburu beren biziko alor guzietan euskaraz hitz egiteko gai diren hiztunak dira, eta haur eta gazteak lehentasun, jadanik orduan ohartuak ginelako gero eta gazte euskaldun gehiago zelako, eta hortik abiatu nahi baitzen hizkuntza gaitasunaren areagotze prozesua. Beraz, bi ardatz badira hizkuntza politika proiektu hortan, laranjaz agertzen dena da transmisioa eta horiz agertzen dena erabilpena, eta gero berdez gai transversalak, eta beraz alor sozioekonomikoa bizitza soziala izendatutako sailean sartzen da. Orduan, EEP-ren lan nagusia bereziki 2012 arte, baina orain ere, da irakaskuntza, euskararen irakaskuntza garatzea, hezkunde nazionalarekin daukagun harremanaren bidez, eta hezkuntza eragileen bidez, eta lehenik eskaintza garatzea. Eta ohartzen gara, 2004-etik 2019 arte, 15 urtez, euskarazko irakaskuntza, hau da, irakaskuntza elebiduna edo murgiltze eredua eskaintzen duten eskolak, pasatu direla 152 izatetik 167 izatera. Eta horren ondoan, ikasle elebidunean eskolatuak diren ikasleen kopuruak ere igo dira, kopuruak eta proportzioak, izan ere gaur egun ikasleen 140ak irakaskuntza elebidun edo murgiltze sailean ikasten du, EEP sortu zenean proportzio hori 124 zelarik. Eta horrek eragina badu, ez du bakarrik noski hizkuntza politika publikoak eragin, euskalgintza, sehaska eta horien lanak
eragin du, eta EEP sortu haintzin hasi zen igoera, baina ohartzen gara gazteetan ditugula lortzen hor hiztun berriak. Naiz eta proportzioz EAErekin konparatuz ikasle gutiago izan sail elebituetan eskolatuak, halere gazten artean euskaldunen kopurua igotzen ari da. Hala. Eta azken datu soziolinguistiko bat, azken inkesta soziolinguistikoan euskaldunen proportzioak jarraitu du pixka bat apaltzen, ahatik lehen aldikotz inkesta soziolinguistikoa egiten denetik, ez dugu gehiago hiztunik galtzen balore absolutuetan. Azken inkesta soziolinguistikoan kopuru beratzen, 51.000 euskaldun ziren, eta gaur egun ere 51.000 euskaldun dira, beraz etorkinen eraginagatik proportzioan apaltzen da, baina bestela kopurua berdinak gelditzen da. Eta beraz, transmisioaren ondoan garatu dugu ere erabilpen politika bat, bereziki 2012 urtetik, eta hori eginda hainbat arrazoinengatik, eskolatuak dauden aurrei emaiteko euskarari erabilpen sozial bat, baina ere hizkuntza prestigiatzeko eta normalizazio bat eragiteko. Beraz, 2012an gure esku hartzea indartu ginuen sail hortan, eta 3 ekintza egituratzaile plantan ezarri ditugu. Lehenik, eragile nagusiei buruzko estrategia bat, gero azalduko dizuet zer den, gero saltegi ertainei buruzko estrategia bat, bereziki supermarkatuak dira, eta Euskal Moneta elkartearekin, enekok erakutsi duen aurkezpenean bazen euskoaren argazki bat, Euskal Moneta elkartearekin lankidetza estrategiko bat. Eragile nagusiak guretzat dira Ipar Euskal Herri osoan eragina duten eragileak, izan publiko, parapubliko edo pribatuak. Eta besteak beste, eremu pribatuan lan egin dugu Ikearekin, Kapio osasun talde pribatuarekin, Carrefour hipermerkatuekin. Eta horiekin lan egiten dugunean, helburuak 3 dira, bereziki. Euskararen presentzia eta erabilpena garatzea lurraldean, beraz ikusgarritasuna ematea eskualari. Beste eragilei euskararen presentzia eta erabilpena garatzeko gogoa ematea, funtzio traktore bat ematen diegu eragile horiei, eta euskararen presentzia areagotuz, bere prestigioan eragitea, gero jendeak euskara ikasteko eta erabiltzeko duen motivazioan ere eragiteko. Eragile nagusi horiei buruz badugu desmartxa politiko bat. Horra saltzen da diapositiba horretan nola egiten dugun. Lehenik desmartxa ofizial bat egiten dugu, gutun baten bidez gehienetan. Euskararen erakunde publikoko presidenteak igortzen die gutun bat, azaltzeko zer den Euskararen erakunde publikoa eta bilera bat galdetzeko. Gero hitzordu politiko bat antolatzen dugu, eragile horien arduradunekin. Eta ados izanez gero, egitura horietan EEPko teknikariek egiten dute egoeraren azterketa partekatu bat eragileekin berekin. Eta ondotik neurri sorta bat aurkezten du EEPek, eta neurri sorta hori adosten da eragilearekin, eta kasuan kasu neurri sorta hori bilakatzen da hitzarmen, edo hitzarmenik gabe egiten da laguntza bat, adibidez Ikearekin ez daukagu hitzarmenik, baina Kapio Belarra klinikarekin badaukagu hitzarmena. Eta azkenik EEPek laguntza teknikoa eskaintzen die eragile horiei, izan hizkuntza baieztapenetan, aholkularitzan, jarraipen batzordeetan parte hartuz, eta bestelako eskari batzuei ere erantzunez noiz hemenka itzulpen batzuk eginez adibidez. Gero, bigarren estrategia da saltegi ertainei buruzko estrategia bat. Beraz, horiek kokatzen dira, horiek badute eragin mugatuago bat,
tokiko biziguneetan direnak, eta hor helburuak antzekoak dira. Euskararen presentzia areagotzea eguneroko bizian, jendea garaian hasi ginelaik hori lantzen hautetxiekin, lehengo elkargoekin lantzen genuen, eta askotan esaten ziguten ez dagokigu guri alor sozioekonomikoa lantzea, hori eremu pribatua da, eta diru publikoak ez du finantzatu behar hori entzun izan dugu askotan. Eta udaletxeetan edo herriko etxeetan egiten ziren planak. Eta askotan galdera egiten genuen zenbat aldiz joaiten da herritar bat herriko etxe batera, eta zenbat aldiz joaiten da supermerkatura. Eta horregatik helburua da jendea egunero edo astero ibiltzen den tokietan euskara garatzea. Eta gero euskara erabiltzeko aukerak sortzea eta ostion aipatu bezala prestigioan eta motivazioan eragitea. Hor nola egiten dugu, pixkat antzeko lan moldea ibiltzen dugu, baina ez da hain politikoa. Hor zuzenki talde teknikoak hartzen du harremana eragile horiekin, eta bilkura bat antolatzen, egoeraren azterketa partekatu bat egiten, neurri sorta bat lantzen, eta hor gehienetan, sekulan ez da hitzarmenik izenpetzen, izaten da bertzegisako laguntza bat, eta ez dugu hainbeste jarraitzen, jende eskasiagatik, eta jarraipen zehatzagoa egiten dugu eragile traktore horiekin. Eta azken lerroa da Euskal Monetarekin dugun lankidetza estrategikoa. Euskal Moneta tokiko diru bat da, baditu 3.000 erabiltzaile pribatu, eta 700 saltoki, kopuru horiek pixka bat emendatu dira geroztik. Eta diru hori onartzeko saltegiek behar dituzte hartu engaiamenduak euskararen alde eta ingurunearen alde. Orduan, diru hori 2013an sortu zuten, eta urte hortan etorri ziren gure gana laguntza eske ikusteko nola laguntzen algenituen euskara garatzen saltegietan. Eta hasieran formazio saioak antolatu genituen borondatezko itzultzaileak laguntzeko, haiek zituzten borondatezko itzultzaileak. 2014an hitzarmen bat sinatu ginuen haiekin eta itzulpenak gure gain hartu genituen. Eta badu 3 urte proiektu deialdiaren bidez, Eusko Jaurlaritzarekin dugun proiektual deialdiaren bidez, diruz laguntzen ditugula langile baten soldataren parte bat ordaintzeko, langile horiek ibiltzeko saltegiz saltegi, diagnostiko oso xume bat egiteko, oso xumea da, eta biltzeko itzulpen beharrak. Eta gero Euskal Monetak igortzen dizkigu guri itzuli beharreko elementuak, eta guk itzularazten ditugu, eta saltegiei igortzen Euskal Monetaren bidez. Eta 300 saltegiren, 3 urtez 300 saltegiren afixaketak itzuliak izan dira, eta hor gure erronka da horri jarraipen bat ematea. Orduan, lorpenak kuantitatiboki 10 bat eragile nagusirekin lan egin dugu, 20 bat supermerkaturekin eta Euskal Monetaren bidez 300 bat saltegi ukitu ditugu. Gero lorpenak beste maila batean, gero eta normalagoa da Euskara erabiltzea saltegi baten errotulu edo komunikazio euskarrietan. Nio hartzen naiz saltegietako ardunekin harremanetan sartzean, duela 5 urte bainon askoz erresagoa dela eta harrera hobea dugula. Bestalde, saltegi batzuek beren baitatik hasten dira neurri batzuk plantan ematen, lehen ikusten etzena, behintzat Baiona inguruan etzen ikusten, eta gaur egun ikusten ditugu saltegi batzuk beren baitatik errotuluak bi hizkuntzetan ematen, edo beren baitatik gu deitzen, eta hori seinale positiboa da.
horiek eskaera espontaneoak, eta erresagoa da, salbuespen, eragile horiek konbentzitzea. Gero, oraindik hobetzekoak direnak, eragile asko dira, eta asko ukitu gabekoak dira, eta ondotik ikusiko duzu badugula xedea sail hortan politika egituratuago bat egituratzeko. Euskara gaitasuna ere, zaila da Ipar Euskal Herrian, eta pentsatzen dut hemen ere, komertzio batean nagusi bati galdetzea bere langilea formatzeko. Euskara ikas dezan, gero zerbitzu bat eskain dezan euskaraz. Eta erabilpena eta eragile eta erabiltzaileen arteko harremana, Mikelek aipatu du gizartearen eskaria aktibatzea, eta hori gure ikuspegitik importantea da. Maiz aipatzen dut adibide bera, Ikearekin egin dugu partaidetza bat, eta errotulu guziak euskaraz ezarri zituzten hasi ordutik, hemen ireki orduko, dokumentu batzuk eman zituzten euskaraz, eta esan zuten agian formakuntza eman entzutela plantan, eta deitu ninduen zuzendariak errateko, ez zuela ulertzen, inork ez zuela ezer galdetzen euskaraz. Eta orduan erabaki zuela espainolezko formakuntza batzuk egitea, eta ez euskarazkoak. Eta ni joan nintzen larun batez, eta enuen inoiz hainbeste entzun euskaraz mintzatzen, nunbait Baionan. Denak gipuzkoarrak ziren, euskaraz ari ziren haien artean, bainan Ikeako zuzendariak eta gainera badakit sakondu zuela galdetu ziela langilei eta bar, inork ez zuen euskaraz galdetzen. Eta hortako nire ustez hori hutsune bat da, eta hori beraz eragile edo erabiltzaileen aktibatzea galde dezaten, eta pentsatzen dut hor gainera hegoaldekoek laguntzen algaitu zuela hortan. Eta beraz hori da pixkat gaur egun arte egin duguna, eta 2017tik ona Euskararen erakunde publikoa ari da pixkat, ari da berregituratzen Ipar Euskal Herrian elkargoa sortu denetik egoera politikoa eta instituzionala berritu baita. Ez da hori elementu bakarra. 2015an Frantzian Notre legea onartu zen, eta horrek banatu ditu berriz eskumenak elkargo guzien artean, estatua, Akitania, departamendua eta elkargoa. Eta hizkuntza politikaren eskumen partekatu gisa ezarri du lege hortan. Gero, ebaluazio behar handia azpimarratzen zuten gurekideek, eta eskual elkargoa sortu da. Horiek laburtuko dut, horiek dira elementu garrantzitsuenak. Ekarri dutena proiektu estrategiko berritu baten bozkatzea. Eta lan hori egiteko bildu gara gurekide guziekin, estatuko zerbitzuekin, Akitania berriako zerbitzuekin, departamentuko zerbitzuekin, elkargoko zerbitzuekin, hartu dugu Notre legeak banatzen zituen eskumen guziak, eta erabaki dugu denak elkarrekin, gurekide bakoitzak bere eskumen guzietan txertatuko zuela hizkuntza politika, eta Euskararen erakunde publikoak segituko zituela estatuari lotutako gaiak, bereziki irakaskuntza, denen artean ziren eskumenak eta inorenak ez ziren eskumenak, ala nola alor sozioekonomikoan euskara garatzea. Eta hause da gure proiektu estrategikoan agertzen dena, alor sozioekonomiko edo pixkat zabalagoa den bizitza sozialeko alorrean. Orduan, lehen puntua da eragile nagusiei buruz egiten dugun lana,
euskara sustatzea eragile traktore horietan. Hori berriz aktatu du gure biltzar nagusiak eta horrekin jarraituko dugu. Gure kideak ere laguntzea, hau da estatuak, Itania, departamendua laguntzea, haien eskumenpeko zerbitzu edo enpresei laguntza eskaintzeko, haiek eskatuzkero. Eta pertsonentzako zerbitzuak eskaintzen dituzten enpresa, saltoki eta zerbitzu pribatuak elebitasunaren bidean laguntzea, ala zuzenean nola hitzarmenezko partaidetza estrategikoen bidez, eta hau da ondoko gure egituratze fasea ez da oraindik bukatua, zenta lantaldean izan dira aldaketak, berri egituratu dugu lantaldea, eta 2020an edo astapenean edo urte ondarrean abiatuko dugun gogoeta bat egituratzeko enpresei buruzko politika bat. Eta beraz azken bi puntuak proiektu estrategikoak haintzin ikusten du ere lan horiek bideratzeko behar diren laguntza funtzioak egituratzea eta eragiak euskara sustatzera sentiberatzea. Hala beraz, mila esker. Esker mila, Joseba. Eta orain galderaren bat balin baduzue, hiruetako edo zeine egiteko, han bat, bai, errazun hori egiten diozun ere, esadez. Eskerrik asko. Ni irakaslea naiz, euskara irakaslea, 2008an hasi nintzen euskara eskolak emoten, ibili naiz hainbat euskarakitan, AEKan, Labairun, Deustuko Unibertsitatean, Mondragon Linguan, hainbat udal euskaltegietan, Barakaldon, Getxon, Derion, Erandion, Gernikan eta barretan. Eta, bueno, gure realitatea da, nirea eta beste batzuena da, irakasle ibiltariak garela. Bai? Ez daukagu lan egonkortasunik. Urtez urte, joaten gara aldatzen, gure kontratua oro har, bukatzen da ekainean, udan zehar egoten gara langabezia kobratzen, eta irailera edo urrira arte ez dugu jakiterik non egongo garen urrengo ikasturtean. Non, ze ordutegi izango dugun, ea lanaldi osoa izango dugun, lanaldi erdia edo erena. Orduan, horregatik irakasle batzuek erabakitzen dute hezkuntzara joatea. Bestetik, komentatu nahiko nuke, hainbat udal euskaltegitan ez direla lanpoltzak existitzen. Eta batzuetan, tamalez, naiz eta existitu, nahi dutena egiten dutela. Orduan, egoeraz da oso erosoa eta gure artean, ibiltarion artean, noski, komentatzen dugu hau ez dugula gustuko. Bai? Eta ni egia esan oso pozik nago nire lanean, gustatzen zait euskara eskolak ematea, gustatzen zait nire ikasleak ikustea zelan egiten duten aurrera, zenbat ikasten duten, ja gainditzen dutenean azterketa bai derreto, bakiten az dela azterketa. Orduan naiz eta askotan pentsatu dudan lan ustea izango dela lan aukera bat nire bizitza, nire familia eta lan uztartzeko, gero pentsatzen dute, hau ez da zilegi, hau ez da justu, hau gustatzen zait, hau egin nahi dut, orduan jarraitu nahi dut honetan. Baina egia esan eskertuko nuke egoera hori zuek aztertzea eta orduan euskara irakasleak behar baldin baditu edo behar baldin badituzue, favorez hobetu gure lan baldintzak eta egoera, bai? Hori delako gure realitatea. Eskerrik asko, Miren.
Eskerrik asko eta posten naz benetan. Halako irakasleak behar ditugu, sinesten dutenak, helduen euskalduntzean. Eta nire ustez eredua aldatu behar da. Euskaltegien eredua da eredu zahar bat eta lehengo egoerari egokitzen zana, oso ondo, baina oraingo gizartearekin, oraingo zuk ikusiko zenuen, urtean zelan aldatzen diren orduen hautaketak, ikasleen partetik, zuen perfilak ikusita, zuen ikasleen perfilak ikusita, lehen esan dodan emakume bat, 40 urtekoa, ez dago langabezian, lanean dabil, familia dauka, uztartzeko, hautatzen ditu igual ikastaro laburragoak, orduan, eredua aldatu behar da. Eta horretarako, martxan dago, abian dago, eta zuetako batzuek igual elkarrizketatuak izan zarete, martxan daukagu ikerlan bat, jakiteko diagnostiko bat izateko, bai euskaltegi publikoetakoa eta pribatuetakoa, une honetan, momentu honetan egin behar dalako, eta horren arabera erabakiak hartzeko. Hor daukagun problema da, euskaltegi publikoek duten eskaintza ez dator bat, gure ikasleen perfilen beharrekin, gure ikasle horiek funtzionarioak espadira ezin dira joan, euskaltegi publikoetako ordu eskaintza horretara, eta badago zer hobetu euskaltegi pribatuetan ere. Gure asmoa zein da, eredu aldatu, proiekzio batzuk egin, horregaitik esan dut oso positiboa dela joera hori, ez dela kontuan hartu behar aurtengo datua bakarrik, badoala, jentea motibatuta dago, animatuta dago, hor ikusten dugu gainera beste perfil batzuetako behar izan batzuk ere sortuko direla, zer gertatzen da etorkinekin, zer gertatzen da merkatariekin, merkatari horiek ikusi ditugunak urdinez ezin dira joan euskaltegietara, igual zuek joan behar zarete ez dakize ikastaro minimo batzuetara, porque ez dut uste gure helburua izan behar danik saltokietako jenteak bebia ataratzea. Horiek ikasi behar dutena da, bere lana eta bere zerbitzua euskeraz emateko gaitasun bat, zenbakiak, bere produktuak eta agurrak eta horiek. Horiek ez ditugu erakarriko euskaltegietara, gure ordutegietara. Beraz, eredu guztia birpentsatu behar da gaur egungo behar izanei aurre egiteko. Guk hori martxan daukagu, kontuan hartuta euskaltegien eskaera ere badala finantzazio marko berri batera joatea, eta guk esan genuen bai, finantzazioa bai, baina ikusi dezagun ze eredu, zer behar den. Fidelizatzeko irakasleen kontua, momentu honetan ikusten dugulako naiz eta lan baldintzak hobetu eta parekatu edo eskatzen dan hezkuntzako maisu maistren baldintza jarriz ere ez dakitnik kapaz izango garenik zu bai eta batzuk bai, ez da? Kapaz izango garenik jente hori erakartzeko proiektura eta guk behar duguna da plantilla egonkorrak behar ditugu, plantilla motibatuak behar ditugu, erronka oso handiak direlako, birpentsatuko dutenak, kapaz izango direnak, hori, joan behar bada saltoki horietara Kataluniako olako esperientzia bat ezagutzen dugu, eta igual lantokietara joan behar dugu. Ez dakizein ordu erdiko ikastarotxoak ematen edo dana delakoa. Etorkinak eukiko ditugu, bestera bateko. Orduan, eredua aldatu behar da. Gainera bai aurreratu behar dut, euskaltegiekin ia lotuta daukagun akordio bat dela, badakizue atzo parlamentuan egon ginela eta bebir arteko doakotasun hori onartuta dagoela, baina euskaltegiekin ari gara eredu egiaztagintza eta diru laguntzen kontua banatzeko eredu baten eredu bat adostu nahi dugu. Horrek esan nahi du, bebir arteko ikaskuntza prozesua doainikoa izango dela, kanpo ebaluaketa egin gabe, eta barruko euskaltegien kurrikuluna jarraitu eta bertan aprobatu ezkero. Horrek zer esan nahi du, baina fokoa jarrita daukagula, era guztietako ikasleengan, ez bakarrik kanpo ebaluaketa eta egiaztagintza eta horretara doazen entzako. Zertarako erakartzeko jente barria, badakigu batzuk opeak eta dalata atara behar dituztela, baina orduan aldaketa ikaragarriak datoz, eta uste gu kapaz izango garela bestera bateko ikasleak ere erakartzeko, eta gu joan beharko garela.
Ez pentsa euskaltegietara ekarriko dugunik saltokietan eta lanean dabizen. Ez gu joan beharko garela. Orduan, finantzazio eredu barri bat bai, baina birpentsatu dezagun ze eredu, porque goizeko 7:00 gaueko 10:00 zabalik eduki beharko ditugu. Eremu sozioekonomikoan eragin nahi badugu. Jente hori ez da etorriko liberatuta euskaltegira. Orduan, horretan gabiltza eta nik uste dut kapaz izango garela datorren legintzaldian, sendotzeko, plantillak, lan baldintza erakargarriagoak, horrek ez du segurtatzen, geratuko direnik, baina seguruagoak, eta ez dakit, karrera profesional bat edo erakargarriago bat eskaintzeko moduan. Gainera euskaltegiek oso aldaketa handiak egin dituzte euskaltegietan ere, ni 2-3 azkenengo 3 inaugurazio ekitaldietan egonaz, eta benetan modernoak, erakargarriak, eta hori ere importantea da, esan nahi dut. Bueno, estetikoki ere oso erakargarriak dira orain euskaltegi guztiak, eta, bueno, esperantza daukagu finantzazio eredu berrian, eta zuen egonkortasunean. Hementxe emanen dugu amaitutzat goizekoa, bazkaria hemen berian izanen dugu, eta 3:00, bai, buelta dugu hemen.
dator, Fagorretik dator Leire Okarantza, zuzenbidean lizentziaduna, kooperatibetan gradua eta aditu titulu duna, aholkulari juridiko moduan lan egin du, Mondragon taldean, emun aholkularitzan ere bai, eta gaur egun Fagor taldeko gestio sozialeko arduraduna da bera. Hortaz, Leire, nahi duzunean, aurrera. Bueno, atzalde ondanoi, bai. Niri dagokit Fagor taldeak euskararen biziberritzean egindako ibilbidean berri zuekin partekatzie, bai. Orduan, bueno, ea goixien aipatu dien politika, estrategia eta bide guzti horretan gure ibilbidea erantzuten dauen, ezta? Bai gure nauke aurkezpena hastie Fagorren sorreran kokatuta, ezta? Testu ingurua, hizkuntzaren momentuko egoera eta kooperatiba gintzan erronkak. Industrializazio garaia, bigarren industrializazioa, 1950 urtean bueltan, Arrasateko populazioa ikusi zeikie, transparentzia honetan, 15-20 urtetan, hirukoiztu egin zala, bai. Industrializazioek aukera asko zabaldu zituen Arrasaten, 50. hamarkadan bukaeran lehenengo kooperatibak sortzen hasi ziren, eta horrek urruneko populazio asko erakarri hauen gure bailarara eta konkretuki Arrasatera, ezta. Euskera debekatuta zegoen momentu hartan, eta guzti horrek lagundu hauen erdalduntze fase bat eraikitzen, bai? Testu inguru honetan. Datu guzti honek ez dut esan Amaia Balda emuneko kideak indako ikerketa soziolinguistiko batetik ataratakuek die, bai? Eta Fagorren momentu honetan euskera plana nola kokatzen dugun irakurtzen oso lagungarri izen zen guretako azterketa hau, ezta? Testu inguru horretan, abiatuta, ja 1976 bueltan, ularko, momentu hartan Fagor taldie esana, euskera planan, gaur egunez, euskera plana ditzetzau, baina ja euskeraren aldeko ekimen batzuk, sortzen hasi ziren, gau eskolak, movimentu bat sortu zen, hor, euskal gintzan eta euskal gizartien ekimen desberdina sortzen fan ziren, eta 82ko krisialdiak guzti hori geratu inauen, ez da. Baina ja 80. urtien, lehen Jonek aipatu dau, Arrasaten bueltan, euskal gintzan, ekimen desberdina, loraldi bat gertatu zen, eta euskalanen sorrerakin batera, Fagor taldiek berriz be, euskera planen bideari ekin zion, ez da. Gizarte ekimena izen zen eta gizarte ekimen horrek isla euki hauen baite Fagor taldeko kooperatibetan, aldarrikapenak etorri ziren batzar orokorretan, bazkidiek euskararen erabilera, akordioek euskara sartzeko aldarrikapenak egite zituen, lehendakarixen hitzaldixetan euskararen presentzia eragotzeko, hor, mugimendu bat sortzen hasi zen eta oinarrixe jartzen, ezta. Danadala grafika honetan ikusten da, 2 hamarkadatan galdutako euskera gaitasun hori berreskuratzeko lanak itzelak diela ondio gaur egun, ezta. Grafika honetan portzentajiek ez di ikusten, baina 1930 urtien 87 baten kokatzen zen euskeraren ezagutza eta gaitasuna, eta 2011an ondio testu inguru ezberdin baten, baina lurralde berien 55%ra iristegitzen, ezta? Orduan, ongarri asko beharko dau loraldi horrek aurrera begire be ibilbide bat iten jarraitzeko. Fagorreko euskera planak 1986 urtien UESiren eskutik, euskera planetarako antolaketa sortzen hasi zen, eta emunen sorrerakin izan ziren lehenengo euskera plan formalak Fagor taldeko kooperatibetan. Abia puntu horretatik, mugarri nagusi batzuk gaur egungo testuingurura iristeko euskera planak kooperatiba guztietan implantatu ziren, urte
batzuk barru zel araua, mugarri nagusixenak di honeik, hori baino luziago izan da historia, baino 20 urte transparentzia baten sartzeko, mugarri nagusixenak bakarrik, zel araua Fagor taldien esanguratsua izan da, die zeharkako lanpostuen hizkuntza eskakizunak esartzen dauen araua da, bakarrik zeharkako lanpostuetan gure kooperatibak industrialak di eta zuzeneko lanpostu asko dau, eskulan asko, baina momentu hartan zeharkako lanpostuen behar komunikatibuei erantzutera etorren arau bat garatu zen, eta arau horrek ez dau esartzen hizkuntza eskakizunik zuzeneko lanpostuetarako. Gero ikusiko horrekin ze urrats berri eman dugun, baina momentu horretan mugarri garrantzitsu bat izan zen Fagor taldien hizkuntza politikak hasi ziren eratzen kooperatiba guztietan, gure kudeak eta sistemetan txertatzen joan gare, euskera. Gainontzeko kudeak eta sistemak bezala, hor instituzionalizazio lan, erakundetze lan importante batina kudeak eta esparru hori aipatu dago isien asko, kudeatzen, euskera kudeatzen ikasi dugu gure kooperatibetan. Fagor taldie aurkezteko, sarreran aurkeztu 8 kooperatibak osatzen daue, debagoienien kokatuta, 5.000 lanpostu Euskal Herrian eta beste hainbeste kanpoko filialetan, atzerriko filialetan. 18 hizkuntza aholkulari ditugu momentu honetan talde osuen, eta kooperatibak 8 dimensio oso desberdinetakoek di, hasi 20 laguneko kooperatiba txiki bat badauko, jabetza industrialaren kudeak eta sarduratzen dana, edo Fagor Ederlan bat, momentu honetan dimensio handixena daukena, 2.500 pertsona automoziora dedikatzen den kooperatiba industriala. Aipatu dut, 3 zentro teknologiko eta 11 hizkuntza kudeatzen die gure kooperatibetan egunero. Kanpoko filialetako hizkuntzak, gure bezeruen hizkuntzak, goixien aipatu da, ez da bakarrik euskera eta gaztelera erabiltzeko behar duen kudeaketa, hizkuntzen kudeaketa bada gure egunerokotasun bat, eta hor euskerak ze leku ikibidauen, hori da gure erronka eta gure egiteko nagusi. Momentu honetan, datu batzuk talde mailakuek die, bataz besteko batzuk, kooperatiba bakoitza gero ikusiko eta kooperatiba bakoitzan barruen be negozio planta edo gune ezberdinetan datuak ezberdina die, baina bataz beste elebitasun tasa 169 baten bueltan, ulermen maila 84 baten kokatzen dugu, erabilera batzar nagusietan, hori da gure paskide guztiek parte hartzen dauen gure gune osuenak, esan daigun, ero gorenak, organo gorenak antolaketan, 169 bat erabilerari dagokionez. Ahozko erabilera bat ez beste 149 baten, ahozko neurketak egiten ditugu gure kooperatibetan urtero, datu moduen emuteko, Arrasateko herriko erabilerako neurketak, azkenengo urtetan 132, baten kokatzen die, gure kooperatibak badauki hor funtzio bat. Euskera eskoletan aurreko ikasturtien, talde osuen 230 pertsona. Guk gure lankideetako batzuk euskaltegira faten die, beste batzuk online ikasten dago eta beste batzutan euskaltegiko irakaslie gurera etortzen die, antolatzen dituguleko bertan eskolak, Momentu honetan, 2016an, lehen jauzi bat egiteaz berbaina, eta gure kooperatibetan Fagor taldien 2016an emunen eskutik ingauen gogoeta prozesu bat, 20 urte bete gituen igaz euskera planetan, eta 2016en, hauen keska bat, lehen jonek aipatu dau urbixako lainope egonaldi hori, Fagorren antzerako irakurketa bat itegauen 2016an, eta apur bat jauzi hori zein esparrutan eman barko geuken ikusi, 20 urteko ibilbide bat, eta gero zeintzu di aurrera begire gure erronkak eta nun ditugu gure muga nagusixenak. Pantailan daukutzuen testue da taldeko euskeraren normalizazioko misioaren testua. Kooperatiba bako eta mugarri garrantzitsu bat ulermena asala. Ulermenaren unibertsalizazioaz goixien aipatu dau izlari batek baino gehiago, gure kooperatibetan
mugarri nagusietako bat hori basala ulertu dugu, ero ikusi dugu, ulermena bermatuta ez dauen bitartien, saia izango dela erabilera gune eta esparru batzuetan aurrera inalizatie. Orduen, momentu horretako gogoeta eta gero, eta misioaren berrespen horretan, aukera estenatoki hori bermatzeko, zeintzu die markatu ditugun 4 lanildo estrategikoak. 2017-2020 plan estrategiko aurkeztukot. Gune hegemonikoak babestu eta trakzio funtzioa eman, mapa linguistikoen kudeaketa bat, arnazguneak, lehen aipatu do, kooperatiba, gune, departamentu, negozio, errealidadi ez da guztietan berdina, eta hor, hori mapa linguistiko tara ekarri dugu momentu honetan eskudeak eta zentralizatuago izati eta zehatzagoa izateko gune bakoitzien. Euskarari funtzio propioak eman, baditugu hizkuntza politika, baduko zehaztuta hizkuntzen arteko kudeak eta hori, baina ez dugu espreski esan euskerak ze toki eukiko dauen eta zer egingo dugun euskeraz eta euskeraz bakarrik. Eta euskara normalizatzeko proiektuai komunikatu eta legitimizatzeko ekintzak abian jarri. Eta hau lotuta dau, azkenengo hau, hasierako aipamenakin, ezta? Kooperatiben sorreran aberastasuna sortu eta aberastasun hori modu orekatu baten banatzea, hori izan da kooperatiben izaera eta sorrerako egiteko nagusixena eta gaur egun berresten da ideia hori, ezta? Aberastasuna sortu eta banatu erabiltzen dugu guk barruen, bai? Kooperatiben egiteko gaurkotu bat bezala eta hizkuntzan esparrura ekarri dugu bai gogoeta honekin. Hizkuntza eskakizunak kudeatzeko arau berri bat onartu berri dugu lehenengo lan ildo estrategiko horren baitan 2019an 2 urtetako ibilbide bat eta gero. 8 kooperatiba, bakoitzak izaera desberdin bat, talde bagara, baina ez da errez, gauzak onartzie. Eta aurrera pausuek adostasunen zemutie, 5.000 pertsona gara, baina lortu dugu momentu honetan urratxo hori emuti, ezta? Ulermenaren unibertsalizazioa lanpostu guztiek euki behar dago eskakizuna gutxieneko bat ulermena izanik, ezta? Hori garbi ikusi gauen gogo eta fase horretan, eta arau honek horixe da zehazten dauena, zehazten dau baita eskakizuna zela esarriko dien. Beste mugarri garrantzitsu bat, oinarte ez dugu inoiz esplizituki esan bazkide izateko euskeraz jakin behar danik, naiz eta kudeaketak eta eskakizunen kudeaketak eta sarreretan eta kontutan hartzen da, eta momentu honetan hori arautu dugu, nahitaskoa izango dela lanpostuaren eskakizuna egiaztatzea behinbetiko bazkide iterako orduan, Hor kontratazioarako eta barne promozioetarako irizpideak jarri dugu eta hori nola kudeatuko dan, eta arau honek dauken berezitasun bada betetzen ez dan kasuetan nola kudeatuko dan, bai kooperatiba barruen eta bai talde mailan. Tokian tokiko mapa linguistikoak, bai, apur bate fokua gune bakoitzera, organo bakoitzera, departamentu bakoitzera ekarteko eta bere izaera kontutan hartuta urratsak modu espezifikoan emuten fateko, ezta? Ezagutza bermatuz, erabilera sustatuz eta kudeatuz hizkuntza. Hau da, adibide bat ikusteko, ezta? Taldie Fagorreseko 2. mailako kooperatiba bada, 8 kooperatibek osatuta eta Fagorreseko pek egitura propio badauko bulego zentral batzuk dauko bertan kokatuta eta taldien gestiorako organoak kudeatzen die bertatik. Mapa honetan, ez dakite ikusten dan, baina goitiberako zerrenda honetan beltzez dausenak die talde mailako organo eta batzorde ezberdinak eta behien grisez agertzen dienak die bulegorokorretako departamentu eta batzordiek. Momentu honetan, hau da taldeko egituran argazkia. Gorriz dausen 2 gune honetan ulermena ez dau bermatuta. Beste guztietan ulermena bermatuta dau eta gainera ikusten dozue horreitako 6-8 gune arnazguneak diela. Guretako hori oso garrantzitsua da. Taldiek tiratu egiten dago gero kooperatibetatik, honek arnazgune honek
trakzio lan bat iten daue kooperatibetara, eta hori erabiltzen dugu. Fagortaldien lidergotza linguistiko hori aitortze zaio bulego orokorrai eta fagortaldiei. Ez da berez sortu egoera hau mantendu inbida, ze organotan dausen pertsonak aldiro aldatzen die, bai, kooperatibetan organotakuek hautatu egiten dien pertsonak die, ez die danak ejekutiboak eta izendatutako pertsonak aukeratuak die, bai, orduen taldien bai dauko ekimen batzu, politika batzuk, bermatzeko honek ja arnazgune baldin badie zen neurri jarri behar dugun kooperatibak ordezkarixek aldatu bituen aldiro, zaindu beharreko mekanismoak zeintzuk izango dien. Grafika honetan ikusten da, ulergune ez dien gunetatik urratsak emun eta ulergune izatera pasatzeko, kudeak eta zein izan marko litzaken, arnazgune izatera, arnazgune potentzial eta azkenik arnazgune bilakatzeko gune horreik, ez da. Euskarari funtzio propioak emutie, oso ondo dauz politika guztiek eta gure kudeak eta antxertatuta eukitxe, baina Euskarak eukibideu funtzio propio batzuk, ez da, bermatuko badugu bere iraunkortasuna. Bai, funtzio propio horrein artien, taldien guretzako naturalak dien bi esparru identifikatu ditugu momentuz. Bata da kooperatiben arteko harremanak, harreman instituzionalak, eta bestetik bazkide eta kooperatiben arteko harremanak. Bai, ordauz komunikazio guztiek, gure egiturak eta guztie, organuen dinamikak, batzarra diela, bai, komunikazio sistema garrantzitsu bat pixu edauko horrek eta horrein kudeak eta euskera utxien izate markatu dugu helburu moruen eta horretan urratsak emuten gabitzai kooperatiba guztiek ja martxan dauki bi kanalen dinamika, bi kanal horrei erantzutetza gure euskera utxien edo elebitan eta taldetik behala funtzionatzen dugu kooperatibai begire. Eta hasieran esan dugu, gizarte erronkekiko konpromisue, ekarpen soziala, ez da, egixe da, Fagorren euskera planen izaera 20 urte honeitan izan dela barrura begira lanain eta barruen lanain, baina eragile asko gauz danok helburu berdinakin eta uste du Fagorren begogo eta horretan izan da gure buruei jarritzaun etxeko lanetako bat, hau gizarteratu eta gizarteen be eragile izaera hori aitortzen fati. Eta noin otxe. Eskerrik asko Leire, eta eskerrik asko denbora tartie bai, fin betetze gaitik. Orain GNK-an txanda da, GNK-teik GKN, Jesus, bikide etorri jakuz aurkezpena egitera, Asier Arakistain eta Janire Flores. Asier Arakistain 1986 GKN-en dabile lanien, produkzioan egiten du lan ordundik, eta Euskara Batzordien bultzatzaile eta sortzaileetako bat izen da, eta Euskara Batzordiez gain, langile batzordien bebai, sindikatuen ordezkari moduen, labetik, horbe ordezkari lanetan badabil 2002-tik. Eta Janire 2003an sartu zen GKN-en, harrera postuan 2007 arte, eta gero ondala 3 urtetik giza baliabideen sailen dabile lanien, eta euskara batzordien parte hartzen dago, eta berdintasun batzordien bebai, 2015 urtetik. Hortaz, zuena daitza, aurrera. Eskerrik asko. Guen lan mundutik, eredu batetik, bestera pasako gara, kooperatiben mundutik pasako gara, GKN gulan etxen duen enpresa multinazional bada, multinazional ingles bat, eta lantiko egitako bat Zumaian daka. Eta gure bizipenak desberdinak dira, kooperatiba baten aldetik konparauta, gurean multinazionala izatetik, esan daiteke bertan zeuan 86an, zegoen langile gehien erdalduna zen, enpresa hori Zumaian egon edo beste nunbait egon etzan alderik igartzen, erabat erdalduna zen, baina pasan langile batzun aldetikan beti eskaera bat. Eta zan eskaera euskaraz laneteko eskubideare bermatzeko. Eta mugarri desberdinak egon dira, bidian, nik esango nuke mugarri ondienak izan dira guk gure baitan izan ditugun mugak apurtzia. Guk esan da bezala langile ordezkaria naiz ni, eta guk hasieratik planteatzen genuen negoziaketa guztietan, puntu bat bezala bermatu behar zala euskararen normalkuntza enpresan. Baina hartu ginean puntu hori ez dala negoziagai. Guen enpresa baten
euskeraz lan eitia ez da negoziatzen zerbaiten truke, edo egiten da, edo ez da egiten, edo borondatia dago, edo ez da borondatia. Horan gukuko egin genio negoziatziei, euskararen puntua negoziaketetan sartzia. Eta, gara hortan, zuertatu zitzaigun ere bai, Urola Kostako mankomunidadetik, nentzala, Elujarren ekimenez edo, bultzadakin, euskera planak edo pixka bultzatzeko asmoa Urola Kostako enpresetan. Egia esan da, Urola Kosta oso eskualde euskalduna izanik, lan munduan erabat edo gehiengo erdalduna esan, enpresa hundietan. Hortik tiraka, enpresakin esan, aprobetxatu aukera mankomunidadeak eta Elujarre bultzatzen duen euskera planentzako normalkuntza hortarako bidia ingo deu, eta lehenengo muga esan duena, gure baitan dauko muga esan, enpresan aldetik esate zitzaigu, guk ez dugu gatazkarik nahi, eta ze gatazka sortuko da. Azkenean erderaz lan egiten dunak, erderaz lan egiten jarraituko du, baina euskeraz lan egitea nahi dunak, euskeraz lan egiteko eskubidea edo bermatuko zai. Eta horrela zikina, poliki-poliki 2006an izan zen lehenengo euskera plana batzordia osatu ginuna, 13 urteko ibilbide badoiar, eta pixka eta aurkezpen bat engo dugu. Gure helmuga hortxe dago, zeru mugan. Horrun dagoela dirudi, lortezin. Haren bila ez da edo zein irteten. Guk ordea, egunero alegintzeko ausardia dugu. Izan ere, elkar hartuta aurrera eginez, distantzia oro da labur. Norabide berean jarraitzen badugu, ez gaitu ezerk bidetik aterako. Bihotza honetan jartzen badugu, odeiak irekiko dira gure ibilbidean. Borondatea ez da nahikoa lortzeko. Derrigorrezkoa da jakitea. Besteik baino azkarrago ibili nahi baduzu, ikertu egin behar duzu, berritu egin behar duzu, norbaitek ireki behar du bidea. Egun gauden lekuan bagaude, aurrez onaino ekarri gintuztenei esker da hori, ikertuz, berrituz, haien ezagutza eta esperientzia eskainiz. Orain gure txanda da. Eman dezagun beste pauso bat. Elkar hartuta lan eginez. Ezagutza partekatuz. Prozesu oro, ekintza oro hobetuz. Egunero abagune bat dugu aurrez aurre. Eta ezin diogu alde egiten utzi. Zaila gaitezen. Aldaketei beldurra izan gabe. Izan ere historia kongi erakutsi digu, elkar hartuta aurrera egiten jarraitzen dugun bitartean, ez dela urra ezin dezakegun helbururik. Zumaia, GKN-ren euskaratxa. Esan bezala, GKN-en Zumaian zaiten ditugu, automozioko fabrika bada, eta kotxientzako piezak ditugu, da multinazional inglesa, eta bertan 500 langile gaude. Esan bezala, gu euskera batzordia martxan hasi zanean, dana erderaz egitezan, eta mugak guginen eskaera hori gauzatu alizateko enpresa zuzendaritza denak euskaldunak izan da, lehenengo atia irek izan, eta hasi ginen euskara batzorde bat sortzen, esan dako keskakin, gatazkari sortu gabeko ibilbidari martxe egiteko. Baina, lehenengo pausuak eman orduko bartu ginen, bai erdaldunen aldetikan, inulako oposiziorik etzaguala, guztiz kontrakua, euskaldunen aldetikan eskartzen zen, eta enpresak ikusi zuen ez zala alako oztoporik, eta poliki-poliki hasi ginen ibilbide bat martxan jartzen. Gure enpresan lehenengo lana
lehenengo lana urte batzutan, bizpairu urtetan izan zen, itzulpengintza hutsa. Dana erdera utzen zion, orduan karteldegiak eta dokumentazioa, eta danetikan itzuli egin behar izan zen. Hor, 2 urte ondoren edo, bai eukiginun, guk erabiltzen ditugun makinetan eta planuak eta fitxak eta programa aldatu behar zala, enpresak bai entzun inbertsio bat, fitxak eta guretzako egunero erabiltzen ditugun dokumentazio guzti hau elebitan jartzen, baina era berean gertau zitzaigun multinazionaletik sarri etortzen dira komunikazio pila bat, informazioa diala, kursuak direla, bazizian multinazional bertatik ere guk eskatu gabe euskeraz ere bidaltzen. Hau da, multinazionala da munduko 26 herrialdetan, eta azizian 26 herrialde horietan dauden hizkuntza ofizial guztietan bidaltzen. Gaurrek bai eman zion bultzada berezi bat, gure zuzendaritzari, ordura arte kezkaz bizitzen zuen, ikusi zuen, etzala gatazkatzua, baizik eta jende euskaldunak beste jarrera batekin lan egiten du, zure lan hizkuntza, zure hizkuntza danian, ikusten zuen abantailak ematen zizkiola, eta gero ikusi zuen bultzada bazakala, multinazionaletik trabak jarri biharrian, multinazional bertatik ere bultzatzen zala bakoitzaren inguruko hizkuntza eta kultura bultzatzea. Eta hasierak urte horietan bai eman zigun, itzulpengintza guzti hori lantzeko hitzpila bat sortu, bilatu edo ibili behar izan ginen, gu jeken ez ginen bakarrak hiztegi propio bat sortzen gabiltzanak, gara jaitan bai bat zikautxoekin elai eta hauek ere antzeko egoeran geunden, eta hor sortu zen Elujarren koordinazioaren bitartez automobilgintzako hiztegi bat, gaur egun hor sarean dagoena, eta erabilgarri izaten jarraitzen duenak. Gero bai esan bezala, bai etortzen zaizkigun dokumentazio guztia eta bar, erdera etortzetik, itzulpengintza lanak bukatuta edo, bai erabak izan beste pauso bat ematia. Beste pauso bat izan zen zehaztia enpresak dituen hizkuntzarekiko irizpideak. Eta definitu zen 2011 lehen aldiz, NGKNren hizkuntza politika orokorrak zeintzuk izango ziren. Eta honek bai eman du beste pauso bat, adibidez, gaur egun dana inglesez esaten da, gurian antolaketa fisikoari edo layout edo deitzen diotena, lantegiko antolaketaren ardura dakana erdalduna da. Baina oso barneratua daka zeintzu diran enpresaren hizkuntza irizpideak, eta ez da gainean ibili behar, bedo zer gauza erten behar denean elebitan ateratzeko. Eta orduan, behin gure adibidea mentzat, itzulpengintza lan hortatikan aratago junganean, gure lan tresna guztiak euskaraz eiteko aukera dakaunean, bai eman duna da, hizkuntza politika orokorrak zehaztuta, oin aurkitzen gara, beste fase batean dela, erabileraren fasean. Eta, pixkat hor, nire utziko diot hitz egiten ere, bai? Opa, komentatzen izan bezala, hasik esan duen bezala, zure ama hizkuntza dan lantoki baten nahi baldin mazera lanin, lantoki hori zurie geixo sentitzezu. Orduan, zurie sentitzezunin lanina izan tokixe, lan aiteko erie, lankidikin oteko erie, dana erabat diferentie da. Giza baliabide ikuspuntukin pixket, asko antzematea langile bat guztoa eroso da honin, eta lan haundixen nahi daen, bai euskara, bai berdintasun, bai gai sozialetan, zehazkenin, ez dugu aztu ber, 8 ordu toki baten sartute gaudela, baino danok gizarte baten parte gehala, eta gizartetik datorren lanea emango deula, eta lanetik ateatze ditugun gauze danak kanpa emango dituela baite. Orduan, hasi ginen pixket, gauze txikisek iten, emaitza ona eman debenak. Nomina atarixe gaur egun euskeraz dao, naiz eta Madriden dao enpresa, gure nomina emateuna, euskeraz ipinizun, aprobetxa esan laike, benefizio hori beste enpresa batzuk emantze behela, ze GKN nitxeko euskaratu zen, eta gero Euskal Herriko beste enpresa batzutan euskaraz erabiltzen nahi dio nomina. Gero daukeu langileen atarixe fitxaketak, orduek eta barrik usteko, horire euskaraz daukeu,
langilik 100 betetze fitxa bat errelebu bukatzeanin, non ipintzeben nola jundan errelebuet, hori da, fitxa hoxek euskaratute daude, eta bueno, gero, euskara batzordean presentzixe oso handixe da, gaur egu, hilabetero lehiaketa atatzea, adibidez oin bertsoi lehiaketa bat dao, abenduak 3an bukaukoana, abenduak 3an abestu ingou, irabazteunak, euskara eguna ospaukoa, jangelan euskaraz egitasmu ere tarteka izen da, mai batzuk ipintzaile jangelan, hor mai hoxetan euskara praktikau nahi dunako horre xertzeko, eta euskara ziteko mai hoxetan. Eta, bueno, esan dakue lehiaketak daude, euskara egunak, eta gero oindala 2017 egin genuen, esperientzi bat euki genuen, ulerrizketa aldaitz ikerketakin. Eta oso emaitza positibuk eman ditu, eta geureratu nahi deu ikerketa hortan pasauzana. Horri zentzan, geneuken langile bat, euskeraz pixket ulertzezun, baino etzan atrebitzen hitzeitea. Orduan, bere eguneroko lanin dao eserita beste 3 pertsonakin. Beste 3 pertsonak hartu zeben konpromisue pertsona horri euskeraz hitzeiteko. Orduan, hola pixkenak hasi zin, zailtasun, ze bat ondarrutara zan, besti asko jarra, orduan, pixket isixe zaio izen zan hitzeitezunantzat, aitzezunantzat baino zailtasun lortu da gaur egun sexixo hortan bilerak euskeraz hitzeie. Leno, beak, etzulako euskeraz hitzen eta bar bilera danak gaztelerazin, eta gaur egun sexixo hortan euskeraz die. Pixke zabaltzen nahi da ingurure, eta ikusi deu, olako gauze txiki batekin, osea, zuretzako esfuertzu ez da bat emati euskera zitie, olako gauze txiki batekin area bat guztiz euskaldundu da naturalki. Ez erriteke, kontratazio berrik ez da egon, dana era naturalin egin da. Eta oso esperientzi positiboa izen da, eta enpresa asko rekomendazio olako esperientzi bat probatzie baite, enpresan eta kaliene bai, ze kaliene jende askokin oitxuraz gaztelera zite deu, eta euskera zitzen aztegean ine naturalki euskalduntzea toki hori. Gero lehenko urtin aurkeztu ginen bikainea, eta atea genuen zilarrezko bikain. Zailtasun, ze egixe da gure enpresan euskaran presentzixe, ez da beak esplikau duen bezala, guk ezin deu pentsau gure enpresan euskara bakarrik egongoanik egun baten. Ezin eskue da, ze gure lan hizkuntza inglesa da kasu askotan. Orduan, guk bikaina aurkeztu ginen, pixket alde batetik zuzendaritzai erakusteko ze garrantzi dauken, urteko planetan sartzeko euskara, eta bermatzeko batipat, naiz eta gero lanin inglesa zitzen, beti ongola departamentu danetan batemat euskaraz atenditzeko gai izangoana. Erosketetan, gure bezeruek, gure hornitzaileek, die inglesa, frantzesak, baina, euskaldun bat etortzen atie jotzea, bermatuta dago euskaraz izango sakola, eta hola departamentu danetan. Eta, egiz izan oso guztua geldi ginen, zilarrezko bikain eman ziguten, da oso guztua geldi ginen, eta ondo. Gero guretzako oso garrantzitsue da gure inguruniekin batikie. Prentzan azaltzie importantetzat jotze deu, ze inguruko enpresak eredu bezala hartzeko aukera debe horrekin. Orduan, saiatze geha herrixen ekimen bat da honin euskerakin lotuta da ona, o erozein gauzetan parte hartzen, ze beste enpresake horrekin pixkanaka eredu bezala hartze zaitu be eta kontagiatzen juteie. Beste adibide bat, prentzakue, hau lehengo urtin herrixen parte hartu genuen, euskera bestela ez gara hitzaldi baten, hasi eta bisok. Eta gero ja erronkak, aurrea beireko erronkak. Gure erronka, urrezko bikain, kristona izango zen, baina gure erronka hortik baino geixo dihue, komentau deuna, zuzendaritzan implikazio eta lortzie, ez izetie zuzendaritza aldatzean egunien, ze gaur egun oso zuzendaritza euskaldune daukeu, baina aldatzean egunien bermaute otie euskaran presentzia ongoala, lanpostutako euskara eskakizunek ondo lotzie,
Belarri prest jarrera lantzie, guk geure euskaraldi propixuen genuen esalaike, geure txapita dauzkeu, Belarri prest eta zeakin, eta oso ondo funtzionau du. Guretzako euskaraldiko ariketa hori oso aberazgarrixe izan zen, leheno komentau duten beste ekimen horrekin batea, asko euskaldundu da, enpresie. Asko euskaldundu da, errelebo aldaketa bat egon dalako ere bai, ze hasik esan duen bezala, leheno garai baten Zamoran egon, o Sumaixen egon, enpresie, Zamoran egon, o Sumaixen egon, iguela zan, dana gaztelera zan. Ze pasatze zan, jende asko etorri zan kanpotik lanea. Gaur egun errelebo aldaketa bat egon da, gazte euskaldun asko sartu die, orduan naturalkire enpresa euskaldun duin da. Baina Belarri prest eta olako ekimenak asko laundu digube hori bideratzen baite. Eta, euskara eragile eta erreferente izetiere gure helburutako bada, eta kontratazizun hizkuntza txertatzia komentadetan bezala. Eskerrik asko bioi, txintxo, sabizioe, denak azalpenak oso argi eta oso interesgarriak emoten, eta gainera denpora barruen. Hortaz, azken nire blokeko, azken aurkezpena Josien eskuti dator, kafetik dator bera, ataundarra, 38 urte inguru badarabaz bertan kafene lanean, Beasainko kafen, irakasle ikasketak egin zituen, eta gero 2006 arte kafeko bulego teknikoan aritu zen. Eta 2006tik aurrera kaf barruko euskara teknikari lanpostuan jarduten du. Beasaingo eta Irungo lantegietako hizkuntza politika orokorraren baitako euskara arduraduna da bera, eta 2008tik bikain ziurtagiriaren ebaluatzaile ere bada. Eta aurrera ba, Jose. Azteko, benetan eskerrik asko euskaltzaindiari olako foro batea gonbidatu izategatik. Alde batetik, ohorea da, benetan esateizuet, ohore bada, gu bezalako jende bat honea gonbitu izatea, baina beste aldetik, zoritxarrez, ez da kasualidadea, nik ezautzen ditut hemen gaudenak Fagor eta GKN eta esan nahi zoritxarrez oso enpresa gutxi garelako zerbait araututa lantzen ari garen okala. Eta aipamen egin nieke, adibidez guk, oierrin baditugu, hainbat enpresan arteko euskara batzordea badukeu ingudea, eta badabitzelako hainbat enpresa arautu gabe ere euskarari bere leku egiten. Bai, eta azteko saiatuko nahi ez labor egiten. Hemen jarri zeu irudi hau guk urtero egiten dugu motivazio kanpaina deitzen dion zerbait potentea nahi izaten dugu. Eta, hau okortuz zaion guk trenak egiten ditugu, edo esan dezagun orain arte trenak egiten genitun, zati orain autobusetan ere sartu gara, eta nik ezer egiten bukatuko deun. Baina, irudituz zaion oso egokie askotan aipatzen den esaldi egindako bada, igo zaitez ez dakiz eren trenera, igo euskararen trenera hasi ginen honekin, gaina hau ideatu zuena ere hemen dago, Juanjo hori ikusten dugu arten. Eta, hasiko gara, egin ditugu bi hiru zati euskararen planan mugarriak aurkeztuko dizkizu dugu, zein diren erronka nagusiak, eta gero ni postuko nitzateke sekula ditu ez dudan galdera bat egingo bazen diate. Euskara planaren mugarriak, hemen esan behar da, hau oso garbi genuken aipatu behar genuela, guk egin behar ditugu datorren urten, 20 urte honetan zerbait araututa egiten hasi ginela, 1985 Eusko Jaurlaritza hasi zen nolabaiteko plan piloto deitu zituen euskara planakin, eta gure etxeko buru zen Andres Arizkorretak eskaini zuen bere buruek eskaini zuen hemen parte hartzeko, eta hasiera baten Eusko Jaurlaritzak esan zigun, plan piloto bat sortzen danen izaten dela, arrakasta izateko gero salgarri izan dedin, da orduan nolabait ere deskarta behin gintuen, baino, beak insistitu egin zon, eta kontatzen dut hau, zatik eman nahi diot duen izan zuen merituek gaur gauden tokian egoteko, eta orduan erabaki zen guk 4. divisioa, 3. divisioa, 2. divisioa deitzen dio zueri ez dizu ezer esaten, horregatik jarri zuen trenen akabera da 4. divisioa, eta hor hasi zen nolabait ere zerbait arautu egiten, Eluiarren eskutik aseratik, 1985 da hor hasi zen lehenengo pertsonako ere hemen dago Miguel,
eta, bueno, gaur arte eta Eluiarrekin segitzen dugu. Bueno, 2005-en horrekin hasi izan zati baten, eta 2005-en ja Irungo lantegin jarri genuen martxan lehenengo euskara plana Irunen. Gaur egunen 322 langile dara Irunen, baino hontan hasi ginenen 200 ez ziren iristen. Eta dato gehi egez emateatik jakin gaur egunen Irunen euskaren ezagutza 60% gabiltzala. Eta 2006 etorriz, ja nolabait ere guk borroka handi izan genduen 1985-etik 2006 esan ez, hori ezin zan egokitu toki jakin batea enpresa baten, azken baten enpresa barrun danak harremana duelako eta ez zuen balio tailer bateko gauza batein da gainontzekoa, lortu genuen 2006-en nolabaitele lehen euskara plana Beasaingo lantegi guzti bere baitan hartzen zuena egitea. Eta orduan sortu zen euskara batzorde berria, gero aurkeztuko den bezala, eta hartu zen bere osotasunen hori izan zen nolabaiteko erronkaik handiena Beasainen azpimarratzekoa. Eta gaur egunen ikusten duzu ia 3.000 langile gare Beasaingo kafen, eta langile euskararen ezagutza 40-50 egongo ginateke. Esan dugu 2006 urtean hasi ginen gaur egun daukeun egitura honekin, hor sortu zen guk egin genuen borroka, KAF bezalako enpresa batek behar zuela norbait erabat hortan arituko zen pertsona bat, guk ebiltzen hainbat euskara batzorde tokian zati ez dut esan lehen hasi ginen trena kabera, baina gero plan hori juntzan giza baliabideta, bulego teknikoa eta hainbat tokita txanda, orduan hor bat geunden nola baiteko, ez dakit nola deitzen zinioten, etzien euskara batzorde ez dakiz eta aldetan da, gu genbiltzan hor esan ez, behar zola pertsona bat, kafekoa hortara arituko zana denbora osoz ez. Eta 2006-en heldu ginenen, enpresak onartu zon hoi, eta nire zorionerako niri behitu ziaten, eta hemen zitzen dut guztu lan honetan. Arrezkero aurrez genuen Eluiar aholkularitza gain, pertsona hori ni hasi nintzen hau kudeatzen, baino beti ere Eluiar aholkularitzazkoen laguntzaz gaur ere segitzen dugun bitarten, eta guretzat oso aberatsa da, zati bestela ni zentratuko nitzeke bakarrik gure etxeen kafeen, orduan aholkularitza batek eukitzek izan nahi du ikusi dezakezuen bezala, beste enpresa guztiak ezagutzen ditu, orduan aberasgarri da zentzu horretan. Enpresa mailako euskara batzordea sortu zen, eta hau ez dakit danan aurren kontatzea merezi duen, baina esango dut, sortu zen, zuet pentsa, 27 lagun garela Beasaingo euskara batzordean, ez gara laukatu. Eta sortu zen, sail batzutan izan zen, esan diate, edo me han dicho que necesitan uno euskera, eta hola ez, orduan, denborak erakutsi zigun, euskara batzordeen zegoen jende batek, ez zuela bizi ez, norbeak dauke bere lana, ni naiz bakarra hontan ari dana, eta gaur egun esan dezaket, eta horretik kontatu eta anekdotoi goraipatzen dut euskara batzordeen daren banakako guztik, zati momentu hontan euskara batzordeen lanean ari dan jendea eta urtek daramatza da, benetan bizi duelako hau. Zati norbeak dauke bere lana, bada ingenieria, beste administraria, beste soldatzailea, baina horrezaz gain musutruk borondatez egiten du euskara batzordean dagokion lana. Hori da, euskara batzordea da gure hizkuntza politika orokorraren motorra. 2007an adostu genuen zuzendaritzarekin hizkuntza politika orokorra deitu geniona, deitu zezaken beste erabatea, guk hizkuntza politika orokorra ditzen digu, eta euskara batzorde hori nola osatuta, sail guztietako euskara koordinatzaile ditugu, gertatzen dena da, sail guzti esatea igual gehiegi da ez, Beasaingo kafen izugarrizko sail pilo badare, baina bai behintzet jende desente duen sail bakoitzeko ordezkari bana deu, gero oso garbi oki genduen beste gauza bada zuzendaritzako ordezkaritza bat ere egon bertzuela euskara batzordean, ez zedin gertatu, guk erabaki batzuk hartu, eta gero mai hortan hartutako erabaki batzun, baimena izan beharra zuzendaritzati, orduan hoi mantendu deu beti, zuzendaritzako ordezkaritza bat deu, eta baita ere sindikatu bakoitzetako ordezkari bana. Beasainen adibidez, ELA Lab, SK eta Komisiones dare, orduan horiek ordezkari bana dute
Euskara Batzordean. Orduan, egiten dugu hilero Euskara Batzordearen bilera, nundi sortzen da hileroko bilera, egiten ditugu 4 urtetako plan estrategikoak, eta gero 4 urtetako plan estrategiko horiek eramaten ditugu 4 urte horietako bakoitzera, eta deitzen diogu urterokoari deitzen diogu jarduera plana. Irun aipatu deu, Irunen beste Euskara Batzorde bat deu, baita ere ni nago bertan, hemen ikusten duzu ia gutxigo geak, igual erdiega Irunen, eta hemen ere gauza bera, Irungo Euskara Batzorden dagoen jendea, izugarriz kontzientzia duen jendea do, eta ni beti esaten dut, hemen dago Aitziber, Eluiarreko nei laguntzen didan Irunen, eta Aitziber badakin ni beti esaten ni, Irundi nola beti esan behar zeina puztuta gutena. Zergatik, erresagoa delako Irunen jartzen ditugun erronkak betetzea, neurtzea, ez dakit nola esan. Eta bueno, hor ez daukagu sindikatuen ordezkaritzarik, ez genuen bere garaien beharrezko ikusi, sindikatuetakoek ere ez digute eskatu egone dutenik, orduan hor dauzkagu behar zinen bezala sailetako hainbat ordezkari, eta zuzendaritzako ordezkari baita. Bueno, esan dut, hizkuntza politika orokorra deitu geniola, eta nolabait ere egin genuen gure Biblia dana, liburuska baten argitaratu genuen, langile guztiri eskua banatu genuen, bai paperez eta bai bestelako euskarrien, eta momentu honetan esan dezaket, egin dugula, 2010 argitaratu genuen, eta oraintxe bertan, 2019 bukatu deu, beraz 2020 argitaratuko deu, antzeko zerbait, baino egokitu deu, bikainek erabiltzen duen egitura berera, erreferentzia marko estandar emeren baitan jarri ditugu gainontzekoekin aldera aktualizateko eta hobeto ulertzeko danok. Eta lehen norbaitek esan do zirkulo ez dakiz zer kostatu zaititzen nola esan don, hortan pentsatu gabe negoen, ez da Jonek edo zeinek esan don, baino guk ere antzeko zerbait irudi hau egin genuen, eta pixka bat hemen ez dago bat garbi, baino bueno, da nolabait ere muina da Euskara Batzordea, Euskara Batzorde hori errepikatuko dut osatuta dago ni neu, Euskara Teknikari edo Euskara Ardura naizena, zuzendaritzako ordezkaria, sail guztietako Euskara ordezkari bana, eta sindikatuko ordezkarik, baino hor bueltan daukeu hizkuntza politika orokorra, hori da guri nolabaiteko bermea, nolabaiteko babesa ematen diguna egiteko, gero ditugu hainbat azpi batzorde, zati bestela ez da posible hileroko bilera batekin, eta naiz eta ni euneko hontan haitu ez litzateke posible izango bezalako enpresa baten adostutako gauzak aurrera eramatea, horren ditugu hainbat azpi batzorde. Gero aurrera ikusiko ditugu, baino adibidez galardi aldizkaria egiteko, hizkuntza eskakizuneana araututa dukeunaren jarraipen egiteko, motivazio kanpaina egiteko, eta beste hainbat gauza egiteko azpi batzorde ditugu jende desberdinekin. Euskara ikastaldiak, hau betidanik ez 25 urte, igual 35 bat urte, kafeen euskara ikasi edo hobeto nahi duenari, euskaltegia joatea gonbidatu izan diogu beti, eta matrikula ordaintzen zaio, hori beti ala izan da, ze gutxigo ez. Bueno, gero daukegu neurketat lantaldean noski, egiten dugu, baino egiten den hori neurgarri izan bardo, aurrea goazela antzemango baldin bada, neurketa lantalde badaukeu, ez talako nahikoa, behar zeinen, 3.000 pertsonan hizkuntza ohiturak, telefonoko izan, ahozko izan, neurtzeko gu ez gea nahikoa. Eta bueno, gero talde naturalak edo bostekoak deitzen diotenak Eluiarrek, edo emunen telpek, edo beste azkenen badakizue, helburu da Euskararen erabilera konstiente egiteko, egiten ditugu elkarrekin lan egiten duen jendea elkartu, eta hilabeteko epen, azten behingo bileratan, 2 orduko saioetan, konstiente izan da egiten, ni zergatik egiten dut honekin gaztelaniaz, edo hobeto zergatik ez dut egiten euskeraz, eta aldaketa hori ere aginez.
Bueno, komunikazio kanalak barra egingo didazue, baino behasingo lantegin guk geurek adibidez 55 ohartaula dauzkegu gurek. Komiteak, batzordeak ditugu bera, baino guk geure ditugu, bestele ez ginateke iritsiko. Badakiz esango didazuen, oharrak inork ez ditu irakurtzen, baina horiek jarri beharra daude. Zati, harrigarri badirudi ere badago jendea oharrak irakurtzen dituena. Bai, bueno, baditugu 55 ohartaula eta hor ematen dugu gure berri, baina guretzako batez ere pertsonalki niretzat nire nola esango nuke nire ume kutxuna Galardi aldizkaria da. Hasi baginen hasi, zenbaiti astakeri bat iruditzen zitzaion, hau euskara aldizkaria da, zerbait euskaraz erabat baldin badaukagu lehenengo zenbakitik Galardi aldizkaria da, urten 3 egiten ditugu, urtarri maiatzan eta iraien, eta hasi ginenetio ez dugu bat bera ere galdu, eta ja 40 zenbaki argitaratu ditugu. Hemen jarraitzen dugu paperezkoa ere argitaratzen eta langile guztiari, bai Beasainen eta bai Irunen eskura ematen, bai horretaz gain, pentsa dezakezuen bezala, PDF-en argitaratzen deu, eta baita internetez irakurtzeko modun, eta 500 gora pertsona dira nik bidaltzen diedana aldizkari hau hemen, danok ez baino gehienok ezagutzen dizu. Bueno, gero aipatu den lehen motivazio kanpaina saiatzen gea indartsu eta potoloak egitea, eta bueno, hemen egi izan da, ez dakit etxen aintzakotzat hartzen zaigun egiten duguna, baino kanpoti beraldiko lora jaso izan ditugu, urtero egin izan ditugun ideiak, eta hau labur esango den nola sortzen dan, juntatzen gea azpi batzorde bat, 4-5 launekok, ezerretik horri txuri batekin hasten gea, sortzen da idea, eta gero baditugu, badeu baita diseinun ere oso ona dan pertsona bat, eta bueno, azkenen heltzen gea prozeso luze eta zea baten egiten ditugu kartel gure ustez zoragarrik, eta ateratzen ditugu kartel handik, mai gaineko egutegik, eta bestelako euskarrik ere bai, hemen adibide batzu bakarri dare, esan ez dut konparazioak egin nahi, baino bere garaien Maialen Lujanbiok egin zigun ustua ala betea horrekin, anekdota bezala, Eluiarreko batek ikusi zon ambulatorio baten, kafken duta, osea, plagiatu egin ziguten, guri baimen eskatu. Bueno, aurrea. Gero lehen esan dut, gai espezifiko batzuk lantzeko lantalde egitugu, neurketa lantaldea, hizkuntza politika orokorren jarraipen egiteko, Galardi egiteko, hizkuntza eskakizunak gauzatzen ari diren jarraipen egiteko, talde naturalak aipatu dut, ez nahi luzatuko, eta bueno, ze gertatzen da, Beasainen, pentsa dezakezuen bezala, 3.000 lagun baldin bagaude, eta talde naturalak aldiko 12-14 pertsona hartzen baldin baditu, pentsa zenbat, talde natural zenbat urte behar ditugun denetara iristeko ala, baina zergaiti mantentzen dugu, badakigulako eta frogatuta daukeulako parte hartzen duten horien balorazioekin oso aberasgarria direla. Ez dugu egiteagatik. Bueno, gero, 2008 bikain sortu zanen, lehenengo urtean gu Beasaingo aurkeztu genuen, orduan, oinarrizkoa orduan beltza deitzen zitzaion, gero izen aldatu zitzaion, dati, bazirodin beltza nola betere txikikeri ezala ez. Bueno, oinarrizkoa lortu gendun, aitortu zitzaigun, hobeto esan da, Beasaingon, 2011an aurkeztu genuen Irungo lantegie, eta zuzenen zilarrezkoa aitortu zitzaigun, egie dalako Irunen erresagoa zala, besteak beste, hainbat departamentu Beasainen daudelako, eta Irunen ez, ekonomien kudeaketa, eta ez. Berriro ere goiraipatuko dute Irun, zati Irunen horre ikusten dezuena zorritxarrez minbizi batekin hiltzan, eta ze garrantzi duen zuzendaritzako edo lantegi baten buruk sinistea hontan, eta sinistea bakarrik ez, baizik eta laguntzea ez, eta hor dago, Javier Elustondo, aseratik sinistu zuena gure historia honetan, eta 2011an zilarrezko bikain aitortu zitzaigun, eta gero duela 2 urte aurkeztu genuen Beasaingo lantegia, eta horrereia, zilarrezkoa aitortu zitzaigun, hor ikusten da nolabaiteko garapen bat, ez? Eta, erronka nagusiak, hizkuntza irizpideak adostuta ditugunak kafen barrun, betetzen direla bermatzea noski, segimendu egin hori sistematizatzeko nolabait,
langile guztiei behin eta berriz zabaldu esan egin behar zaio, informatu egin behar zaio, ikuskaritzak egin behar die, neurtu egin behar da. Gero, ahozko komunikazioen jarduera berrik, oain Euskaraldia dela eta, hori ere esan ingo dut, parentesi artean hemen ez jaso baino, iaz Euskaraldian parte hartu genduen, bai Beasainen eta bai Irunen, eta guk helburu bat bagenu, zorionez helburu hori motz geratu zaigun, jendearen borondatez, bai belarri prest eta bai hau bizi guk uste baino jende gehiago parte hartu zuelako. Badakizue gu izan zala pertsona norberaren borondateko zerbait, datorren urtean desberdine da, eta guia dagoeneko aurreatu gea, eta lortu deuna da, giza baliabideetako lan harremanetan 18 lagun gare, eta dagoeneko berbasarea martxan jarri deu, zergatik denok euskaldune galako, denok euskaraz hitz egiteko gai garelako, baina gero egunerako errealitatea ez talako hala, eta gure artean ere badagoelako natural espainolez bizidienak pentsatu ze euskaraz ari direla ez. Orduan, berbasarea martxan jarri deu, hain zuzen ere, honek ondo funtzionatzen baldin bado, gero nahi deulako datoren urtean beste toki batzutara ere pasatu, baina gu nahi gendun gu izatea adibide ez, eta gero Euskaraldian guk aurkeztuko dugu, beda nahi dugu gizabaliabietako lan harremanetan, eta akaberan ez dakin nun. Gero, Euskararekin konprometutako erakundea izaten jarrai dezan nahi dugu, ez dago inungo zalantzarik hortan, mantentzen dugu kafe luiar sarietan, hor kafen egiteko egiesan babesle izatea besteik ez da, igartza beka behasengo beka idazle gazteentzako baita babesten dugu, bikainen hasiera-hasieratik 2008 gaude, eta ni ebaluatzaile aitzeaz gain, kafek euskara batzordegia beste hiru partaide voluntario bikain ebaluatzaile baditugu ja, jendaurren erabi diputazioko proiektun parte hartzen nahi deu, goizen hemen aipatu dan Indeusen ebai, eta gero Ingudea ere aipatu dut, Goierriko enpresen euskara batzordean, aipatu nahi ditut momentutan oso gutxi garelako, baina ahi geha aleginen, momentutan gaude Irizar, Eredu, Ederfil, Ezarri, Orkli, estanda, bat aztuko dut, baina harremanetan gaude Indarrekin, Anpokin, Eunekin, Euskaraldian esan de parte hartu genuela, eta gero, lanpostu bakoitzari dagokion hizkuntza eskakizunak adostuta daure, onartuta daure, baina falta da aplikatzea, horrek lana ematen du, baina hori da, erronka, hori gauzatuko deguna. Gero, ez genekin jarri bez, baina jarri egin dugu, noski gure helburu bikaintasuna da, eta urrezko bikain ziurtagiria lortzeko helburukin ari gana honetan, ez? Bestela gaudean tokin gozo egoteko ez du merezi, ez? Gaur goizen ikusi dugu hemen, ez? Hainbat jendeen azterketakin, eta asmoa dugu, espero dut nik erretiro hartu horretik irungo behintzet lortzea. Eta gero hizkuntza erakundeko kudeaketan txertatzea, ez? Argi eta garbi esan dezadan, momentuz ez dugu lortu hori, adibidez lan arriskuen prebentzioa bai dagoen bezala, edo ingurumena bai dagoen bezala, enpresaren kudeaketan txertatuta, gu gaude nolabait ere zeharka hor gabiltzea, ez? Baino, bai lortu duguna da, ardura honekin saiok egiten ditugu, eta aurten bertan, Beasainen hiru nolabait ere departamentua hundienakin, trenen akabera 800 langileko trenen akaberako 8 ardura honekin bilera indeu, bogien akaberako 200 langile dien ardura honekin bilera indeu, eta oso garrantzitsua sekula egin gabe geundena informatikako ardura honekin ere egin dugu, eta oso jarrera ona da. Ez dut aipatuko, gu ere sapekin gabitze, kafer sape RP famatu horta sartzea dijo, eta hor gabitze Indeusekin baita. Eta ez dakit uste pasa baina izela, baina mila esker benetan. Eskerrik asko, Jose. Pasa, ez margenen barruen gauz, ezta? Hortaz, galdera gehiteko tartea irekiko dugu, hiru erakundetako edo zeinentzako, zeuentzako daitza.
Barkatu? Zein du inoiz entzun ez duan, eta desiatzen dauen, eta entzutea desiatzen dauen galdera hori. Bueno, beti galdera, galdera baino gehiago, guri beti gu ohitu dago de konfirmazioa aitzen ez, eskezue kafeen, eta horrek ematen dipena ez, gu kafeen, kontatuko izuet anedota bat, ez dut kontatu lehen, luzez egitati, baina aukera ematen diat, Miguel, eskertzen diat. Nik duela 41 urte jantzinean lehenengo aldiz buzua kafeen, eta kafeen lanen hasi nintzenen, gure aitxekean egiten zolana, eta tokatu zitzaidanen lehenengo honen guatxei taierren barrun izketan, erderaz, ni sekula ditu benon guatxe erderaz, eta, nik enekin unsartu, beak hitz egiten zon gaztelaniaz gaizki, ez oso gaizki, baina beha iruditzen zaion oso ondo egiten zola. Orduan, jabetu nintzen, harentzat mundu hola zan, behin enpresa sartzen zanen, harentzat euskara ezan existitzen, baina esketzan existitzen, ez da euskaldunekin hitz egituko ere, erderaz hitz egiten zuten. Nik ezin nuen hori, eta kontatzen dut hori, zatik, oain ikusten da, eta guk nehar asko egiten dugu, guk esaten hemen gare, baina egon behar genuke hemena da, baina, beti laguntzen dit pentsatzeak nola geunden oain dela 40 urte, nola geunden oain dela 25 urte, eta alde hortatik, nik ez badut izan behar optimista, noan hemen dio eta uz dezan lan hau ala, eta, ez didate galdera egiten, nahi gustauko litzaidake, adibidez Goierrin, etortzea, esatea, nahi diau nundi hasi edo nola hasi zineten edo nire arantza hori da ez, horregatik oraipatzen ditu dagoeneko Goierrin adibidez, gertutik ezagutzen ditulako lanean ari direnak, eta nik animatzen ditut arautzea, idaztea, beste guztik egin duen bezala, eta erronka batzu jartzea, ez dut esaten bikaina aurkezteko datorren urtean, baino zerbait arautzea, ez, hori da, ni faltan botatzen dudana da, erabat ontan gare, bai enpresan barrun, bai enpresatik kanpo, eta hemen goizen entzun deana, ez, jende, espainola gehala, ez, osea, referentzi guztik horre eneko botadona ikaragarri izan da, izan da bisuala, gertatzen dena da, klaro, enekok esan duna eta guretzat igual ez da berria, ez, hemen beharko litzateke gure mezu hau hemen ez dagoen jende horren gana iristea, ez, nola egiten da hori, ez. Eskerrik asko, Jose, uste beste galdera bat hauela hemetik, bat, kasu bi... Bi galdera, eta... Goizen hitzein da belaunaldi gaztek lan mundurekin topo egiten dutenean, jakin nahi nukea zuen enpresetan harrera protokoloren bat badagoen gazte horiek hartzeko eta hizkuntza irizpideen berri emateko araueren bat ote dezuen. Eskerrik asko. Harrera protokoloa gure badau, sartzen dena bai kalitatezko harrera protokolo bat, segurtasunekuak eta bar, eta bai guztiak euskaraz ematen dira. Eta bai esate zaie hizkuntza politika orokor bat zehaztuta dagoela, eta indane informatzen zaie alde hortatikan. Bai, gurien, bai Fagortaleko kooperatibetan berdin harrerak badaz, eta gure kasuen MUko eskolakin batez begual bertatik etortzen direlako ikasle asko praktikak eta itxera, praktika horreitan bai, Mondragonek baduko politikak hori sustatzeko, diru laguntzak emuteko, gero ikasle bakoitza segun segunetara datorren arduraduna nordan, kasuan kasu aztertu biko litzake, baina harrera planak berez bai. Kafeen bere iztu egiten da, kafeen titulatui bilera gela batea bilera baten elkartu eta ematen zaie enpresan berri eta hor aurrez aurre esaten zaie baita euskara plana ere badagoela, baino bestelako eskulangile egiten zaion gauza bakarra da, lehen aipatu dudan liburu hori eman, eta hori da beste gauza bat, guain ardura honekin landu deuna, jende horri lehenengo harremana enpresaken bere maisukin, bere ardura honekin izaten duna oso garrantzitsua da. Horri ere heldu nahiko diogu, zati Irunen bai egiten dugula, Irunen langile berri bat sartzen danen, berdin dio ingeniero izan edo soldatzailea izan, euskara batzordeko kide batek, gainontzeko lan arriskun prebentzioa eta ingurumenan berri ematen zaion bezala, euskaran planaren berri ere eman egiten zaio aurrez aurre. Eskerrik asko, ez dakitatzen nien beste geratzen ez da, edo.
oso labur, bai? Ze bestelan lehenengoko txandako luzetzen bagara asko, gero. Bai, entzuten da. Eskerrik asko egindako aurkezpenekin oso interesgarra iruditzen zait. Galdera oso laburra da. Bueno, zuen ustetan, zein dira gako nagusiak, enpresariak, beraiek, nagusiak, jabeak, hemendik atera eta langileaz gain, enpresa buruak konbentzitzeko hau garrantzizkoa dela. Alegia, segurazko hor gako bat badago, salto kualitatibo hori emateko. Nola konbentzituko ditugu enpresariak, hau importantea dela. Eta zuen kasuan oso arrakastatsua da, ezagutzen dut GKN hurbilago, baina ematen du denok esaten dezuela, ez? Zuzendaritzak ez baldin badu honetan sinisten zaila da. Nola, zuen ustez, zein diagakoak hau zabaldu dadin, zuzendariek, jabeek, enpresariek honetan salto kualitatibo bat emateko kantitatean. Bueno, guri adibidez lagundu digu horrik, lehen esan dut, bikaindi asera-aseratik nabien, eta, bueno, hemen aspertu nonik bikaingo jendea zenbait zatik, guk badakizu, gu trenak ditugu, gure kason izan daiteke, euneko gainontzeko bezala, guk ez eukitza hemen bezeroi, ditugu Bilboko metroa, Bilboko tranbia, Gasteizko tranbia, Euskotren, eta kitxo. Orduan, guri asko balio izan digu bereiztea zerbitzu hizkuntza eta lan hizkuntza. Orduan, gu gure gainekoi hori saldu behar diogu, zerbitzu hizkuntza izan dezakeu, inglesa, portugesa, frantzesa eta ditugun guztika, baina enpresa barruko lan hizkuntza, hoi da guk sinistarazi edo ikusarazi behintzet egin behar diegune gure gainekoi lan hizkuntzak euskera behar dola. Eske posible da, gaina hemen aipatu da. Gure hor da jende pilo bat aida sartzen azkeneko urte honetan, azkeneko 2 urteotan, eta ingeniari guztik eta euskeraz dakite ni baino hobeto, eta baina askori barrutik ateratzen zaie bilerak eta egitea, oin hasi gara bere garrantzi ematen eta hori neurtzeagoaz, eta nik usten dut hori da saldu behar deula, posible da, baina egin behar da. Beste gako zehatzen bat hitz baten. Bai, nik ezako nuke nagusiena da, egoskorkeia dela. Egoskorra izan behar da bultzatzeko enpresak pauso hori eman alizateko. Eta gero enpresa bera konturatuko da, ez dela horren besterako, ez esan duen, azkenean sortzen dira mugak eta daskagun keskata aurreritzitan apurtzeko, pauso hori eman egin behar da. Eta pauso hori eman dakuan, enpresariak edo konturatzen da, ez da horren besterako, eta jasotzen dudana gehiago da ematen dudana, baino. Niretzako oso desberdina da, lehen lanera jun, eremu erdal eremu arrotz batera jun, edo gertuko egiten zaidan eremu batera jun. Oso ondo, eskerrik asko, Laurori, eta hurrengo blokean txanda izango da. Hortaz, Ainoa Mendibilek aurkeztuko ditzu ez hurrengo proiektuen aurkeztu. Bai, esatu zuna. Bueno, arratsalde ondan hori, hasingo gara, bestela geixo berandutuko jaku eta dana. Zemo zaudete, ondo? Berua eta horre danak, ondo. Bueno, Iker, Mikel eta Ane dauzkagu hemen, besteak beste maila hau hartuko zadatenez adintartea jeisteko deitutako maila da, generazio berriak eta ipatu diabin baino gehiotan, hortara gatoz gu. Tira, Iker Elosegi, onandia, Azparnen jaioa da, 54 urte ditu, eta dakizuen moduan Euskal Herriko Laborantza Ganberako koordinatzailea da, eta koordinatzailea izateaz gain, mugaz gaindiko harremanen arduraduna ere badabera. Bai, egunon, entzuten da, bai. Euskarikan hitz batitari, enik gomita bat bizatuik, eginik, eta esplikatuko ziet. Bai, ara.
Pixka bat, Euskal Herriko Laborantza Ganbararen errealitatea, edo guk ikusten dugun errealitatea bederen, niz natu hemen zientzia edo datu oso zehatzekin, baizik eta gehiago bizipen baten eta kondatzeko. Bueno, hau ez da trufa bat zuendako, baina ulertarazteko nungiren, eta bereziki badera zerbait berria Ipar Euskal Herrian, eta da goizontan aipatu izan den Euskal Hirigune Elkargoaren sorrera. Horrek ikusiko dugu, lehen aldia da Frantziako Republika hortan estatuak onartzen duela instituzione berri bat Ipar Euskal Herri guzia, edo kasi guzia hartzen duena, eta esparru berri hortan ikustekoa da, zer sortzen den, zer gaitasun izanen duen hirigune horrek, bereziki Euskararen gaian, baina baita ere beste arloan izetan, aranora, laborantza, elikadura eta barretan. Ipar Euskal Herriko laborantzari buruzko eta xehetasun batzuk emanen dizkizuet, desberdinak dira, ego aldetik eta mugaz bi aldetarik nahiko desberdinak dira. Desberdintasun handi eta nabarben bat da, ze proporzionea, langilean ze proporzionea, edo populazio aktiboaren ze proporzionea ari den lanean laborantzan. Eta iparaldean da 6,7koa. Pentsatzen dut, erkidegoa izango dela bat baino beragokoa, eta Nafarroan 2 edo 3 ingurukoa. Beraz, kolorea gero eta ilunago agertu mapa hortan, gero eta proporzionia handiagoa. Eta ikusten den bezala, barnekaldean asko laborantzaz bizi diren eta 150 baino gehiago bizi diren herri asko daude. Eta hori da, berezitasun bat, lehen entzun ditugu hemen milaka langile dituzten enpresak edo 100 eta bar, gure errealitatea ez da guztiz hori. Laborantzaren beste ñamartura batzuk 4.500 bat etxalde dira, eta gure iparralde hortan, kasik 9.000 jende ari da lanean etxaldi horietan, eta horitarik 6.000 baino gutisago eta denbora osoz kalkulatzen banin badugu. Ez du deus ikusteko horiek honek Frantzia estatuko bataz bestekoekin. Iparraldeko etxaldeak dira, Frantzia etxaldekoak, baino, estatukoak, baino erdia, kantitatez, eta guk definitzen dugun laborantza ereduan, nahi ditugu laborari asko herri bakoitzean, eta asko eta handia ez da posible. Eta horren gibilean dago laborantza ereduaren gaia, eta gero ikusiko zute filmatipi baten bidez. Guk badakigu Ipar Euskal Herria dela munduko probintziarik ederrenak, olarrean dut, ara? Eta ez, baina gauza bat importantan da ulertzea, eta da hori da jendeak nola lantzen dituen lurralde horiek. Eta lurraldeak lantzen dituen jendeak dira laborariak. Eta beraz, badugu suerte bat iparraldean, lan egiteko manera berezi batzuk gorde direla, ez dela joan industrializatze sistemetarat laborantza arlean, eta horrek emaiten ditu alako paisaiak eta alako bizi soziala eta bar. Azkuntza eremu bat da, bereziki, menditsua, maiz egoaldeko laborariak heldu dirarik iparralderat bisitan erreten digute, zer esadan zuena, dena ordokia da, ez dena azta ordokia, guk ere baitugu patarrak, beste historia bat dugu, ez dugu azpiko lur horietan ez ditugu industriak eta beraz jendeak gelditu da txaldetan lanean. Ezaugarri oso garrantzitsu bat, hori dira markak ez dira bakarrik marketin historioak. Dira gibelean sormarkak eta abar bat dira, eta gibelean bat dira ekoizteko manera batzuk adostua direnak eta jendeak respetatzen dituenak. Eta Ipar Euskal Herriko etxaldeen erdia baino gehiagok aidea lanean alako sistemetan. Eta hori ez Frantziako estatuan ez da beste inon, eta ez Espainiako estatuan, eta ez Europa mailan funtsian, ez da alako konzentrazionerik gaitateari buruz joan direnak. Paisaiak eta bar, egin dut nire zera. Filmatipi bat erakutsiko izuet, oso laburra, funtzionatzen badu. Errandiatea baietz, baina. Ez, internetera joan baniz, hori da. Beraz, hau, txak. Eta hau. Nere sorte etxetik ainorron utzirik amaren egan. Mendi eta itsaso artean den Euskal Herria, laborantzak azkarki markatua du. Orai ez daude xukaturik.
zaitezu ama maitearen alde. Hainitz familia laborantzaz bizi izan dira, bainan 70 hamarkada arte Euskal Herriko baserri eremuko jende asko Amerika edo hiri handietarat atzerriratu da. Bere lurrek belarra dute bereziki eskaintzen, aspalditik hazkuntzaren bidez baliatua. Laborantza industrial batetan sartu gabe, Ipar Euskal Herriko laborariek lekuko arraza eta motekin lanean segitzea erabaki dute, naturarekin orekan lan eginez. Denbora eta nahikari hainitzekin, konponbide kolektiboak atsemanak izan dira, elikadura sano bat eta lurralde bizi bat segurtatzeko. Kalitatezko ezaugarriai esker, laborari, jendarte eta naturaren arteko kontratu hori egiaztatu da. Denendako irabaziak izaiteko, balio erantsia sortzea da gakoa. Naiz eta etxaldeak frantziakoak baino 2 aldiz tipiagoak izan, 2 aldiz gazte gehiago instalatzen da Ipar Euskal Herrian. Auguziaren emaitza, lanpostuak, etxalde bideragarriak eta paisai ederrak. Lurraldea bizi da. Laborari eta jendartearen gehiengoak laborantza errikoi eta iraunkorraren apustua egin ondoan, oldar hori gauzatu eta egituratu behar izan da. Euskal Herriko laborantza ganbara sortu da. Bere biltzar nagusia, laborari, kontsumitzaile, ingurumen zaintzaile eta Ipar Euskal Herriko aktore sozioekonomikoek osatzen dute. Euskal Herriko laborantza ganbarak ametsak errealitate bilakatzen ditu 6 arlotan lan eginez. Autonomia, laborariak haien erabakien jabe izateko, banaketa, laborari guziak lurralde osoan bizi ahal izateko, transmisioa, etxalde bakotsaren geroa segurtatzeko, naturarekilako lana, amalurra errespetatzeko, mozkinen kalitatea, kontsumitzailean beharrak asetzeko, eta lekuko garapena lurraldearen bizian kolektiboki parte hartzeko. Euskal Herriko laborantza ganbarak 21 langile ditu. Bere lanaren kalitateari esker garatu eta bere zilegitasuna irabazia du. Ipar Euskal Herrian eta urrunago ere erreferentzia bilakatua da. Euskal Herriko laborantza ganbarak geroa eraikitzeko gaurdanik lanean aritzea erabaki du. Eraikuntza hau, jende hainitzen diru emaitzeri esker da posible. Zuk ere parte arrezazu eta lagun gaitzazu historio honen idazten. Euskal Herrian laborantza errikoi eta iraunkorra sustenga ezazu. Zuk ere lagun ezazu Euskal Herriko laborantza ganbara diru eskaintza bat eginez. Hau aintzinekoak ez dute erran, baina guk hola dugu eta gure lana egiten ahal. Hau kentzen dut hemen? Bai, ados. Beraz. Labur bildu 3 minuta eta erriz, ni baino fiteago mintzatu da eta Pampi filma hortan. Beraz, zer giren eta gure gaiari lotzeko. Euskararen erabilpena iparraldeko eta laborarien artean, oraindik diot zeren aldatzen nahi dela ez dudarik, baina oraindik oso gauza normala da. Naturaltasunez, horretzen ez dura 10 bat urte, 300 etxalde pasa izan ginen, etxalde laborariekin gauza komplikatu batzueri buruz mintzatzen, ehuneko 95 euskaraz egin zen naturaltasunez. Bi gauza horri buruz, erresten du zinez, euskaraz hastea segidan laborari batekin, ez ezagun batekin mintzatzen, gure baserri munduko jendea da, nor zira, nungo etxekoa zira, eta lotura egiten delarik, dena irikitzen da erresako. Baina baita ere, eta horrek harritzen gaitu batzuetan, da gai teknikoak aipatzen dirarik euskaraz, laborariek berek harriduraz begiratzen gaituzte, eta nora da posible gai teknikoak euskaraz aipatzea. Eta batzutan erreten dute, beste batzutan ez, baina erran edu horrek nunbait gai teknikoak hizkuntza arrotzean behar dira erran, hori dela gauza normalizatu bat orain. Lehen erran dut, euskaraz
mintzatzeak segituan emaiten du hurbiltasun bat, konfiantza maila bat, eta ez dugu denbora soberari galtzen gaiera iristeko eta laborariekin aipatu behar diren gaietan. Gure erronka, eta gure erronka nahi dut laborantza ganbaren erronka, da nola egin behar dugu, edo nola egiten dugu eta nola behar ginuken egin, eremu euskaldun batean, euskaraz lan egiteko, euskaraz ez dakitenak ere hor direlarik. Euskaraz ez dakitenak gehien bat dira gure lantaldean, ez baitez bada laborari etxetan, gehienek hor euskara badakite. Eta hor sortzen zaizkigu, pentsatzen dut, euskal mundu guzian gertatzen diren gauzak, 10 gaude batek ez daki euskara, frantsesera lerratuko gira eta halako gauzak. Beraz, pixka bat, gure errealitatea horri buruz nola jokatzen dugun. 20 langile gaude orain, egin dut pixka bat, estatistika batzuk, hori dira xifre batzuk, 9 gira euskaldun zaharrak erranen dut, etxean ikasi dugu, batzuk ikastolan, eta beste guziak, beste 11 beraz pertsona badira, 4 ez dute ikasiko, ez dutelako nahi, ez ditugu bortxatzen ikastera, eta besteak ari dira ikaste prozesu batean. Ikaste prozesu batean, batek mintzatzeko gai da, idazteko oraindikan ez da menturatzen, baina konbersazione luze bat euskaraz egiteak leher egin dauzten du, beraz zaila da, berekin euskaraz luzaz eta egitea, eta beste guziak gehienak ari dira ikaste prozesu batean, solasaldi batean ulertuko dute gaia, hitz batzuk erran gaituzte, baina egiazki lan egitea euskaraz halako egoera batean guretako konplikatua da. Gure elkarte horren baitan badira langile taldea euskalduntzeko eta egiten ditugun gauza batzuk. Gehiena da 15 urte ditugu, 20 langile gira eta hastapenean 2 herri ziren. Beraz urtez urte kasik ari gira jendeak kontratatzen eta aukeratzeko momentuan saiatzen gira euskarari balio bat emaiten. Batzuetan derrigorrezkoa da euskara jakitea gure araudietan eta da harreran den jendea edo komunikazio lanetan ari den jendeak euskara jakin behar du. Besteraz ezin dugu lan egin ez da. Eta besteetan euskara izaiten da gehigarri bat. Teknikoki egokia den pertsona atxamaiten bada eta bi balin bat dira eta bat euskalduna eta bestea ez, dudarik gabe euskalduna hartuko dugu. Gertatu izan da hori, baina gehienetan ez da gertatzen bigarren aukera hori. Zer egiten dugu lantalde horren euskalduntzeko? Ez dugu ahal askorik, baina egiten duguna da, proposatzen dugu euskara ikasi nahi dutenak, haikaren gau eskolen bitartez handa gure egoeran gehien bat, han ez dugu beste modurik euskara ikasteko, eta laguntzen diegu haien gastu horien pagatzen, parte bat, eta bereziki haien lan denboran, zazpiegun eta herriko lan denbora hartzen dute langileek ikastaldi baten egiteko, barneteki baten bidez. Oso gauza gutxi da, lortuko dut. Baina hori egiten dugu. Beste gai bat da gure nagusiak, ni horko langile bat naiz. Nire nagusiak hori dena dira, laborariak, laborarien ordezkariak, ingurumenaz okupatzerenak, lehen filman darreten dena. Horitarik, 7 ez dute euskara ulertzen. Eta bilkura guziak frantsesez egiten ditugu. Eta joan den hilabetean, hasi gira, behin, eta segituko dugula pentsatzen dut, itzulpen sistema bat, bapateko itzulpen sistema maiten, eta hola jendea mintzatzen den nahi duen mintzaidan. Eta jende gehiena mintzatu da noski euskaraz. Bulegoa da 5 personak osatzen duten, laborariek osatzen duten eta lantale bat, eta hori da aste guziz nunbait erabakitze gune garrantzitsu bat. Orain arte, duela guti arte, denak euskaldunak ginen, ni barne nago, eta euskaraz egiten ziren bilkura guziak. Sartu da pertsona bat ez daki euskara, eta frantsesez egiten ditugu. Eta hor, balin bauzute soluzione mirakuru bat euskalduntzeko pertsona hori ez daia ikusten dut, edo ez dugu beste aukerarik aurkitu. Biltzar nagusiak hori dira 200 jende biltzen diren guneak, edo pasaden asteburuan lurrama izan den bezala, hasi gira orain itzulpen sistemak emaiten bapatekoak, eta horrek diru bat galdatzen du ere bai, baina pentsatzen dugu beharrezkoa dela gure lekutikan ere bai euskara biziarazteko eguneroko lanetan. Bukatzen dut, publikoari buruz, ipatu dutan gauza hori, izar lorea da 6.500 ale posta zigortzen ditugunak edo internetez irakurtzen alden hilabetekari bat, kasik, hor parte bat euskaraz da, bestia ez,
webgunean euskaraz egiten dugu albezain bat ere bai, baina joaten bazirezte gure webgunerat hartuko zirete, badirela gauza asko euskaraz, baina fitxa teknikoak eta abar, ez ditugula euskaratu, denbora faltaz eta alen faltaz ere bai. Hori da, nire denbora pasatu zait, bikain, osongi, eta lekua besteri beraz. Ez, nik... Aurkeztuko zaitxot behintzat, batzuk ezaguna izango aurpegia seguruti, baina, bueno, Mikel Ido Aterrei, iruindarra da bera, 30 urte ditu, eta zuzenbidean lizentziatua da, Izarra Tanatorioko bazkidea eta gerentea, 6 bat urtez pilotan jardun zuen profesional lanetan, eta horrez gain eta ordutik pilota esaratari moduan badabil telebistan, da bestelako edabideetan. Bueno, arratsaldeon, eskerrik asko, lehenengo ona gonbidatzeagatik, guretzen Nafarroatik Bilbora etortzea beti seinale ona da. Eta batez ere saiatuko gara, gure proiektua funeraria inguruan eta tanatorietan badakigu heriotza askotan tabua dela, tetrikoa, Euskal Herrian ere, baita Nafarroan ere. Eta Nafarrotik gure egoera, ez bakarrik funerarioa bat, eta zuek ezagutzeko gure proiektua zein den oso motzean, 5 minututan, baina gero nahi duzut batez ere guk egin dugun refleksio batzuk, ez? Gu Nafarrotik gatoz, hau ez da Euskal Autonomia Erkidegoan bezala. Nafarroa zuek hemendik mundu bat balitz bezala ikusten duzue, aparteko mundu bat, baina Nafarroa 8 edo 100 mundu desberdin dira, ez? Gauza bat da Goizueta, beste gauza da Herriberri eta gero Funes, ez? Zuk enpresa bat egiten duzunean, hori oso kontutan izateko gauza da, ez? Izarra Tanatorioak 3 urte ditu, 2016 urtean hasi ginen, Txantrako bilatoki batekin, gaur 8 bilatoki ditugu jada Nafarroa osoan, eta gu beti deskribatzen dugu proiektua, Mikel Legarra etorri da nerekin, Mikel Legarran funerarian eta euskaran gintzan inguruan ere asko jardun dena da, ezagutzen ginen, eta proiektu horrekin hasi ginean esan genuen, goazen oso erraz esplikatzera zein den gure proiektua. Proiektu oso berritzailea da, Izarra Tanatorioak egiten duena, batetik esaten genuen enpresa ulertzeko modu berri bat zela, ez genuen normalaten edo enpresa bat egin nahi, baizik eta enpresa lehenengo errotua, gure sektorean multinazionalak dira nagusi, multinazionalek dakarrena da pixkat deshumanizazioa, errotuta ez egotea, proveedoreak eta kanpokoak izatea, eta noski euskara horretan ez du leku gehiegirik ere, ez? Orduan, guk enpresa errotua egin nahi izan genuen, bertako proveedoreekin, bertako jendearekin, eta batez ere leku bakoitzako hizkuntza, kultura, ideologia eta ohiturak onartu eta batez ere garrantzia ematen ziona, ez? Bigarrenik innovazioa, funeraria munduan heriotza oso tabua eta atletikoa delako, tanatorioak beti oso ilunak izan dira, innovazioak ez du leku gehiegirik ezan, eta guk, pixkat modelo guzia birplanteatu genituen, ez? Gure kotxeak txuriak dira, gure zerbitzuak oso desberdinak dira, eta gero esplikatuko izu gure zerbitzutan batez ere zein den gure gauzarik garrantzitsuena, ez? Eta hirugarrenik alde soziala. Uste dugu gure enpresa alde sozial garrantzitsu bat izan behar duela, azkenean guk ez ditugu tornilloak egiten, guk heriotzarekin ari gara, sentimenduekin, personekin, bere bizitzako momenturik garrantzitsuenetan, eta hori oso ongi ulertu behar da. Eta horretan ere euskara garrantzi izan behar du, bakoitzak badauka ez bakarrik eskubidea, baizik eta agian beharra ere, nik esan guneke bere hizkuntzan ere agurtzeko. Hemen agian Euskadin ala izanen da, Nafarroan bintzat, momentu honetan nik uste dut izarrak bakarrik garantizatzen duela euskaraz bere zerbitzua egitea. Horregatik ere gure langile guziek euskaraz dakite, eta guk hasieratik jarri genuen gauza bat izan zen. Guk ez dugu planik egiten, guk ez dugu agian beste enpresa batzuek bezala egiten, ez da berdin enpresa handi bat, edo enpresa txiki bat, ez da berdin zerbitzuetako enpresa bat, edo beste enpresa mota bat, eta gu zerotik hasi ginenez, esan genuen hori zela gure gauza beharrezko bat denek euskaraz egitea, gauza web horrian eta ateratzi ditugu dokumentu guztiak elebitan egotea, eta ez bakarrik elebitan, baizik eta bakarrik euskaraz edo bakarrik erderaz ere. Gure garrantzitsu dena pertsona bakoitzak erabakitzea zer nahi duen, ez?
Gero bigarren puntua, bueno, guk zerbitzua funerario ulertzeko modu berri bat ere badugu, hurbiltasuna. Askotan ikusi ditugu, hurbiltasuna bai fisikoa eta emozionala. Fisikoari buruz, guk uste dugu tanatorioak herriaren zentroan egin bar dutela, gure tanatorio guztiak etxeen bajeratan daude, horrek askotan, istiluak ekarri dizkigu. Gainera gutxien pentsatzen genituen leku batzutan, adibidez etxarriarana zen. Esango duzu, nola liteke euskaldun enpresa batek etxarriarana zen, Nafarroako herri euskaldunenean, behintzat edo euskaldunenetakoan arazoak izatea, heriotzari buruzari garenean hizkuntzak eta ezer gezu garrantzia handirik buelta eman diogu, baina kostatzen da, ez? Guk uste dugu hien pertsona bakoitza daukala eskubidea bizi izan den tokian agurtzeko, eta ez hiltzeagatik eta heriotza tabu bat izateagatik herritik kanpo batera bar izatea, poligono batera, hori gure modeloa, eta jendeak ere eskartzen du, eta gero hurbiltasun emozionala. Eta horretan empatia dago, gure langile bakoitzak edo ekipoan gauden bakoitzak daukan empatia hori, eta horretan ere euskara uste dugu beharrezkoa dela. Horregatikan hasieratik gure bermea eta gure nahia hori izan zen. Gero personalizatu izan behar du, bakoitzak agurtu behar du nahi duen bezala. Askotan eta oso ohituta gaude tanatorio batera juten gara, guk emozioak azalean ditugu, ez dakigu zer egin, ez eskolan ez digute inoiz irakatsi zer egin behar dugun hiltzen garenean, orduan funerariak goaz, eta funerariak tamalez askotan erabakitzen du funerarioak nahi duena. Hobeki godakoen datorrena, bai ekonomikoki eta bai operatiboki, ez. Guk horri buelta eman diogu, edo buelta ematen saiatu gara, batez ere lortzen agur horretan, familiak egitea beraiek nahi dutena, eta askotan ez dakite zer nahi duten. Baina gure lana hori da, hori aurkitzea eta gure zerbitzuekin pixkat hori bideratzea. Eta hirugarrena humanoa, ez? Azkenean guk gure zerbitzua humanizatu behar dugu, heriotza gauza humanoa da, eta humano horretan ere, gure ustez ez bakarrik hizkuntzak, baizik eta lehen esan dudan errotua egote horrek garrantzia handia du. Eta gero hirugarren puntua da bizitza eta heriotza kontzeptua ulertzeko modu berri bat. Guk azkenean argi dugu heriotza ez dagoela sozializatuta, ez dugula ezagutzen, denok buruan dugu, baina askotan ez dugu hitz egiten, ez dut esaten bakarrik doluan dauden pertsonak, baizik eta guk gure egunerokoan, guk bakoitzaren heriotzan pentsatzen dugu, baina ez dakigu norekin hitz egin, zer ez egin edo non bilatu informazioa. Horretarako fundazio bat jarri genuen, martxan, Izarra izenekoa, eta horretan, hitz egiten dugu ez bakarrik doluaren inguruan, baizik eta heriotzak dakarren gauza askotaz, ez? Mundu funerarioan hitz egiten ez diren gauza gehienetaz. Askok ezatu, hau da gure proiektua saltzea, egia da, hau da guk egiten duguna, eta euskara guzti honetan zer. Guk uste dugu euskara garrantzi handia izan duela gure proiektuaren izaera horretan, ez? Ze euskaren atzean ere ez da bakarrik hizkuntza baizik eta betidanik gu euskaldunak gara, baizik eta betidanik pentsatu dugu, euskaren atzean ere balore batzuk zeudela, gauzak ulertzeko modu berezi bat, gauzak egiteko modu bat, eta enpresa errotu bat nahi duzunean, enpresa soziala bat nahi duzunean, heriotzarekin lanean ari zarenean, eta zerbitzu hurbila eta personalizatu nahi duzunean, nola ez baduzu emanen horrelako zerbitzu bat. Orduan lehen emakume horrek egin duen galdera oso honean, nola enpresako jabeak nola konbentzitu alditugun plan hauek aurrera emateko, nik uste dut kontzeptu aldaketa bat delako, ez? Zegia da guk euskaldunak garela eta gure irizpidei buruz euskarak horrelako enpresetan egon behar dutela, baina zergatik ez du izan behar, eta hori enpresako jabeek ere jakin behar dute, estrategia komertzial bat ere izan daitekela. Askotan euskaldunak nik uste dut beti oso euskaldun izaera izan da baserrian egotea, lasai, izkutuan, gehiegi ez hitz egitea, eta askotan konplexuak izatea, ez? Guk proiektua azaldu genuenean gure zalantzak ere izan genituen. Nafarroan nola dago oso polarizatuta dago gauza askotan, eta euskara erabili da bai politikoki, nire aldekoa edo alde kontrakoa zarela esateko, ez? Eta konplexu horiek kendu behar dira, gure esperientzia nahiko nahi izan da. Izarra bultzatu genuenean eta euskaraz hasi ginenean, egia da askok esaten dutela, es el tanatorio de los vascos. Eta guk esaten nuen, si por lo menos vienen todos los vascos. Baina,
Egia dena da estrategia komertzial bat ere badogela, atzek digo, azkenean zergatik ez gu ez dugu erosiko produktu bat denda horretan euskaraz egiten didatelako, zergatik ez ditugu kontratatuko enpresa batzuek euskaraz egiten dutelako eta euskaraz tratatzen gaituztelako. Nik uste dut enpresak eta erakundeak ere horri buelta bat eman behar dietela, ez? Bigarren nola analisia guretzako izango litzateke gauzak errastu behar direla. Hau da, hemen badakit teknikari asko zaudetela, eta Mikelek esan didalako, baina gure esperientzia izan da, guk martxan jarri ditugun proiektuak oso erraz jarri ditugula. Administrazioarekin, euskaran inguruko erakundeekin hasi garenean lanean, intentzioak oso onak izan dira, baina askotan gauzak ulertzea kosta izan zaigu, eta gero bigarrena lan pila zegoelatzetik egiteko. Eta gure kabuz egiten bagenuen, pues igual errazago izango zela. Enpresa gizonek, behintzat enpresan denbora urrea da, denbora gutxi dugu gauza asko egiteko, eta horrelako totxo bat ematen diguzunean irakurtzeko eta praktikan jartzeko, askotan ez dugu denborarik eta ezin dugu egin. Gauzak errastu behar dira. Teoria ongi dago, hitz egitea ongi dago, ekitaldiak egitea ongi dago, baina gero gauza praktikoak errazago egitea ere, nik uste dut bere garrantzia izan barko lukeela. Gauzak errastea. Duela gutxi, bai euskarari ziurtagiri ateratzera joan ginen, eta zego, bueno, ez honen buruan izan, euskal deltegitiko batek esan ziguna izue, nahi duzue, bai, euskaldunaga, aterako dugu. Ziurtagiri ateratzeko ezakizen bat ordu eman genituen. Eta nik esan, nik ez dut denborariko lako gauza bat egiteko. Kristontotxoak, edo zein gauza txikiak ere, neurtu beharrekoak, eta gu dena elebitan dugu, baina ezin gara hemen hau egiten ari. Ez orduan, nik eskatuko nuke teoria oso ongi dagola, baina agian asko gauza askotan praktikoa eta erraztasunagoak diren gauzak egin. Heriotzarekin berdina pasatzen da. Euskara askotan tabu bat ere bada. Eta heriotza ere bada. Horretarako zer egin behar da? Guk dakiguna oso ongi dago, baina pentsatu behar dugu gizarteak nola ulertuko den eta nola ulertarazi aldiogun guk atzean daukagun ezagutza guzi hori, ez. Eta gero, hirugarren gaur bazkaltzen dela hemen Bilbon, hirugarrena izan da, pues askotan euskera egon dela behintzat Nafarroan, nik Nafarroatik hitz egiten dut, ezakite Euskal Autonomia Erkidegoan nola egonen den, baina Nafarroan nola dagoen. Nafarroan askotan euskera egon da sektore batetan, ez? Sektore horrek ekonomia eta enpresa munduan oso gutxi egon da. Eta Kataluniari begiratuz enbidia sortarazten zaigu. Ze Kataluniak lortu duena katalanarekin izan da gizartearen sektore guztietan edo gehienetan bizirik egotea. Eta gauza normala bezala. Eta behintzat Nafarroan hori enpresa munduan eta ekonomia munduan ez da gertatzen ari. Eta egia da beste sektore batzutan egon bar dela, baina nik uste dut enpresa munduan eta ekonomia munduan sektore horretan euskarak ere bere praktikotasuna izan barko lukeela. Onuragarria izango litzatekelako batez ere euskararentzako. Eta bueno, ez dakit zerbait zehazten dudan, baina hau da pixat gure proiektua eta batez ere egin ditugun erreflexioak, ez? Praktikotasuna, sozializazioa eta naturalizazioa batez ere euskararen inguruan, eta ekonomia eta enpresa munduan ere, gauzak errazteko eta sustatzeko ez dakit erramintak izango barko lirateken edo beste gauza batzuk, baina behintzat enpresa gure atzean daukagun konpleju horiek kentzea, ez? Askotan kostatzen zaigu, baina euskaraz egiten badut ez zaizkit hauek etorriko eta besteak ez zaizkit etorriko, ez. Gauzak esplikatzen direnan ulertzen dira. Ja, azkeneko reflexioa ez da, anekdota bat, ez? Nik euskaldun munduan beti egin dut, txanterakoa naiz, pilota munduan egin dut, pilota mundua oso euskoltzalea da. Pilota utzi nuenean, tenisian hasi nintzen jokatzen, asko gustatzen zitzan, eta ez nuen klubik aurkitzen. Eta ezagutzen nuen Nafarroako unibertsitatean, Opus Deiren etxean jokatzea. Eta orduan lagunek esaten ziaten, eta hor zer moduz, hori zer izango da. Egia da, lehenengo egunean, egunon esaten duzunean, atxaldeon esaten duzunean, batzuk, hau desberdina izanen da. Eta burura etortzen zaien lehenengo gauza da, hauek, euskaldunak izanen dira, ezakize izanen diren, ez? Esplikatzen diozunean euskara bai politizatu egon dela, baina politika kanpo egon behar duela, eta euskara hizkuntza bat dela, eta euskara normaltzat hartu behar dugula gizartean,
3 urte pasa dira eta denakan juten direnean opusekoak, ez opusekoak, mexikarrak, estatu batuetako jendeak, egunon eta txaldeon esate dute, ez? Orduan nik uste dut hori euskarak aurrera pintzan Nafarroan pauso hori aurrera egin behar duela, ez? Esplikatu, normalizatu, despolizitatu eta jendeak jakitea konplejurik gabe euskaraz hitz egitea gauza normala izan beharko lukela. Eskerrik asko. Eta azkenik, ane aurten etxe borde, Zornotzara da bera, 31 urte ditu, fisioterapeuta da, eta Azpaze Bizkaian egiten du lan, eta 2016 garren urtetik aurrera Azpaze Bizkaiako Euskara Batzordeko kidea da, eta azken urtean gainera Euskara koordinatzailea ere. Bueno, arrastion, eta nik aurkezpenean azalduko txoazoan 3 atal desberdinetan zatitu duguz, eta lehenengo Azpaz azalduko eta purbete dano kokatzeko zer dan, da gure erakundean da zertan datzan, gero bestalde baterik 2016tik aurrerako Euskara plana zela murgildu garen eta eukin dugune aurrerakuntze orain arte, eta gero gure erronkak zentzuk diesen. Azpaze Bizkaia, hortzipitan moduen, lehenko irabazi asmorik gabeko erakunde bat da, eta gure sedea Bizkaian gorun paralizia eta antzeko gaitzak dituzten pertsonak eta berzen ideak ziklo bizitza guztien zehar edo, eta bizikalitate integrala izan daitezen, albidetzea batez ere, eta gizartean barne hartzaile baten garapen sustatzea da. Gure ikuspegia, pertsona oro biziziklo osoan zehar bizikalitate integrala edukitzea da gizarte barne hartzaile batean. Hori izango zan lan apurbete orokorran, da ikusten da moduen, zenba pertsona gauzen bertan, bazkide, profesionalak eta hori, hainbat gara, eta non gauzen bebai, beste erakunde edo elkargunekin bebaien modu aktiban parte hartzen dugu. Gure balioak, ahora gertzen dizen moduen, duintasuna, autodeterminazioa, aukera berdintasuna, anistasuna, erantzukizuna, karitatea, berrikuntza, elkartasuna, konpromiso etikoa, holakoak izango ziren. Zentroak eta zerbitzuak, dekogu zainbat zentro da zerbitzu, eta desberdinak, arreta guztiarretik, egoitzetara, eta dauz sakabanatute batez be Bilboko zonaldean. Deuston, San Inazion, Txurdinagan, da gero igual Barakaldon, dekogu zentroe, Trapaga, da hortik dau banatute dana. Gero, Euskara Azpaze Bizkaian, irudion egazen guroten azaldu da, apurbet nik eukinaben esperientzia, hasi nintzena lanean, ze nik amaitu naben karrera, ikasi naben Katalunian, da hasi nintzen lan egiten, heldu da amaitu garrera da jarraien. Da, klaro, ni Zornotzakoa naz, beti euskeraz indo, da hasi nintzen lan egiten San Inazion, Bilbon bertan, eta geratu nintzen harritute zelane dana agurrek eta dana izela, dana erderaz. Nintzat izan sartu beste mundu batera. Dana, nahiz eta lana erderaz eitea edo jendeagaz dana, edo, gure pasientak ez eta erderaz eitea, baina, gure arteko harremana edo bat telefonu sartzeko harrera da dana zan erderaz. Da, orduen, niretzako izan zan, deskoloke handi, ez naben ulertzen zelan Bilbon, egin zan dana holan erderaz telefona hartu bebai, si, buenos días, adiós, da azkenan, heldu zan momentu bet, nahiz eta ez dakizela noraintze pentsetan da ez ulertu, ni bai hasi nintzela murgiltzen horko munduen, dana hartzen zara erderaz egiten, ze, klaro, heltzen zara lanera, karrera amaitute, eta berri gainera Euskaldune, hasi ziren dana, begitzen apurbet niri arraro, diferente, ez? Hemen da torra Euskaldune, ez dakiz zer, da azkenan apurka-apurke sartu nintzen ni eurek aldatu beharrean, ni aldatu indostien da hasi nintzen erderaz eta egiten bebai. Gaur egun aldatzen gabiz berriro.
Eta, bueno, hemen ikusten da, zelan 2016an, ganez eta basamortu beti zen, ura apur bedu bai ikusten dela, eta, gauzak hasi diesela aldatzen, eta gogoagaz gauzela aldatzeko. Claro, honetarako, 2016an, erabaki izan hori Euskara Plana sortzea, eta, artez aholkularitzarekin lan egiten hasi gintzezan, eta, klaro, lehenengo ikusteko zelan dagoen gure erakundea, eta nondik hasi edo, egin zen diagnostiko bat, momentuko diagnostikoa. Eta hemen dau diagnostikoa, naranja da, untana gaztelania da, urdinez dauena da euskera. Euskera ikusten dana, ikusten zana, agertzen zana. Hortik aurrera dan alda hobetu. Ez da USB txarrera zin da joan, así que hemendik aurrera, zeo zeratera alda. Eta adibidez, hemen agertzen da moduen, euskeraz, ulertu do, ulertu, gehienak, ez da bien ulertzen ezebe, ezebe edo zerbait da hor gehien agertzen dana. Da orduen, langinen artean, gurotesan. Eta, orduen hemendik aurrera, hasi gintzezan ja, purbete, pentsetan zer egin alzan, eta bebai, klaro, azkenan, zentro desberdine dauzenez, zentro bakoitzean, hizkuntza bakoitzak erabiltzen dago, aldauen moduen, errezen egiten dauena, baina, klaro, zerbitzu zentraletako langileak, azkenan, eure diez dauzenak harremanetan, bai barruko langileakaz, bai kanpoko beste pertsona askoekaz. Orduen, klaro, hori ikusten dabe bai, zelan zerbitzu zentraletan ezer ez dakien jende gehiena dauela, eta hori izango zen gure erronkan da hori aldatutea. Azkenan behore dauzelako danokaz apurbetea eman komunan, da diesenak eraman behar da bienak apurbe bai horrera. Da orduen, hasi ginen, implantau ginen Euskara Plana, eta horretarako artesekin hasi gintzezan lanean, sortu zen Euskara Batzordea, eta Euskara Batzordean bai dau sartu zen zuzendaria, bertan jarretzen dauela, eta gero gauz langile desberdine sartute. Hasi izan be bai holan apurre zuke Euskara dakizunez sartu zaitez, planan, beste zentro batetik be bai, holan apurbet, Euskaldunenok hasi ginen sartzen, baina be bai, izen garenak gogoagaz olako gauza bat implementateko neginunak be bai, eta holan hasi ginen. Horretarako, gure Euskarako planan lehenengo ekintzak izen ziren lehenengo hizkuntza politikoa eta hizkuntza irizpidea definitzea. Eta gero horrek, irizpide horrek eta guztiek eroatea zentroetara, mikroplana desberdin batzuekaz. Eta adostu genuen izen zen zentro guztietan egotea arduradun bet, mikroplanak erango zabienak aurrera, eta holan danon hartan apurbet laguntzeko, bestela Euskara Batzordetik ezin da dana kontrolau, bez kontabilizau, bez ikusi, zelan doazen aurrerakuntzak. Orduen danon apurbet laguntzagaz, hasi gintzezan egiten. Beste ekintza batzu bai hasi ginen egiten, artesekoekin bebai ulerrizketa metodologiagaz ziziren da esan oso ondo joan da agenda dauela oso pozik eta aurrerakuntza handia ikusi dela, eta formakuntza bebai dau bertan Azpaze Marrun Euskara formakuntzako klase desberdinak edo tal desberdin batzuk, eta batzuk egiten da bi bakarrik mintza praktika, bestatzu da bizik esten da etxarako lanak eta holan bebai, baina, eta gero bebai sortu inginen Euskaraldien ostean, sortu ginen gure Euskaraldi propioa, eta eraten dugule aurrera, hilean aste bete proposatu indugu, gitzienez, eta gure Euskaraldie. Holan jendea be jarraitzeko
gogoratzeko ez iztuteko iteko euskera gehiago bermatzeko da bestela batzutan hor geratzen dalako da ez dugulako nahi holan geratzea bakarrik. Gero, beste ekintzen barruen, iez inginu gure lehenengo barne jardunaldi bet, eta orduen antolatu zen, ikusteko apur bet, nahiz eta Euskara Batzordean eukine gure ideiak eta ikusi guk pentsa oselan doazen aurrerakuntzak, jakin nahi ginen bebai, beste langile zen ikusten zabiesan hori aurrerakuntzak edo apurbete danon iritzie. Eta igual ideia berriek eta aterateko bebai, eta motivazioa izeteko, azkenan implantetan diesen gauza batzuk beharrezkoak izeten badiez edo antza beharrezkoa dala, ez da berdine danon artean aukeratzen badugu zen moduen. Orduen, ingenuen jardunaldie, da urten zan oso ondo, urten ziren ideia pilo bat, eta gainera zabaldu izan Euskara Batzordeko kiden, izen ginen ez dakit, azikeran 10 pertsona do, da gero zabaldu izan jende gehiago nahi zegoen sartu edo ez, eta jende gehiago anima usan, eta oso ondo. Eta azkenan zabaldu indan ez, jende gehiago gauzen, gauza gehiago horrela bai eraman martiezen ez, lidergo azkenan dana Euskara Batzordeko lider bat aukeratu bar zan, eta hortan nina hori roli eraten da buena horrentze. Eta, azkenan apur bete nahiz eta kintzen barroan, nahiz eta izen jende asko, dinamika da oso erreza, egiten dugu batzarrak diez dinamikoak, harinak, ideia desberdinekaz, baina ondo eraten diez, eta ez diez oran batzar oso txapak edo. Da, gaur egun, apurbet aldatu inde, ikusita 2016-tik 2019, ur gehiago ikusten da, apurbe berde gehiago, eta, egoera obera joan da, eskerrak gainera. Estela, hemen ikusten da, gitzien, apurbete urdin gehiago ikusten dala ja, esan oso gatza bez, baina, etea da jende aldatzea, da euren dinamikatik urtetea, da, esan, hasikeran nik nire iritzi esan esengo zala erreza. Baina, hemen ikusten da aldaketa, batetik 2016-tik 2019, desberdintasune badau. Ondino geraten da pilo bat, baina, apurka-apurke goaz, eta jende animetan badabil, gogoakaz, da, gitzienez, diferentzia badau. Lortu diesen lorpen olan zehatza da, gitzienez orain hizkuntza politika da irizpidea langile guztik ezagutzea, agurrak telefonoa hartzerakoan, e-mailak eta, agurrek eta euskeraz izetea, kanpoko beste lankide batzukin eta bebai edo beste arlo batzukako bebai euskeraz egin albada baitea, lokalizatzea begoal zentro desberdinetan edo holan lider batzuk jakindakienak euskeraz nonoiz behar bada euskeraz eitea edo eukitea hori jenda lokalizeta bebai, da gero bebai adibidez lehen ez dut aipatu, baina egon direzen honek 2016-tik orantza orain arte hasi ziren adibidez pertsona batzuk medikoa edo gerentea edo hasi ziren euskera zeiten ikesten SB jakindetik, orain eraten da biez batzar dauz Euskara Batzordean sartu da batzarrak eta egiten diez dana euskeraz, ulertzen da biedana da eure diez lehengokoak egiten da biena euskeraz da saiatzen diezenak, e-mailak eta eurekaz bebai eure diez lehengokoak egiten da biena euskeraz, hori behazkenan da puntu positibo bat, bebai, erakundea aurrera jarraitzeko, da jende animetako, da ikusteko, goitik be, badauzela prest eta nahi da biela gauzak aldatutea eta izetea gitzienez elebidune, printzipioz. Gero ja, azkenan gure erronka izango zen, hau berdau izetea, basamurtute pasetea, ja, berdau izetera, zerbitzu eda motea bebai
Euskeraz aldan guztie, idealena izango zen, dana euskeraz emotea. Baina, bueno, saiatzea gitxienez, hori erantzune emoten, nahi dauenari euskera zeitea, ez dauena nahi ez, baina, bueno, aukera biek izatea, edo, bueno, gero da mendika aurrera, igual hizkuntza gehiagotan, baina gitxienez gure hizkuntza euskera dela, hori erantzune beti euskera izatea. Eta, bueno, hori gitzi gora bera, hori gure oiturak aldatutea, hori izango zen, hori lehenko erronka eta, normalizatzea, batez be euskara normalizatzea, da, bueno, gure hizkuntza da, eta hori, da bermatzea gehiago. Gero, hortik ja, hortengo zima metodologia berri gehiago, aldiezen sartu, baina belbine adibidez, eta, bueno, da eskerrik asko, hori izango zen dana. Bueno, mila esker hiruroi, denbora ondo respetatzearen. Ez dakit bat emate galderaren bada daukan. Ez? Bueno, bukatu aurretik, nik bai anentzat galdera bat. Aipatu, danok harrituta geratu garala pentsatzen dut, emaitza horiek ikusita, emaitza horien ostian ze onura iruditzen zaizu jaso dabala, ze onura euki dabala Aspaze Bizkaiak berak. Edo zuen artean, langileek eurak ere. Bai. Guazi ginen, SB eitetik euskera, SB ez jakitetik, eta ointze eukin dauen horrekontze da, gitzienez, hori, jendea gure artean, euskera itea, bueno, euskera jakitea, ni adibez pasein eta ointze konturatu nazela ikusi hotela, jende asko dakila euskeraz, bertan lan egiten gauzen artean, langileen artean, dakikula euskera, ez nekiela txekitela euskera, eske euskaraldi gazeta ziginenean dinauen, batzordan, zen koordinatzailea, karo, nigo nintzen begitzen puntetan ez, nortzuk izango ziren Belarri Prest, hau bizi, eta, klaro, ni ikusi nabezen izen batzuk, zauzela lanean egunero, beragaz, eta beti erdera zeiten, ez dakizuleko euskeraz dakiela da, eta azkenan be, hori, gizkienez, apur bete, nire mondoztena da urbiltasun gehiago, nire lan momentuak eta izan diz, hori, euskera itea da, urbiltzea da, beti, ni sentitu nintzen oso harrara adibidez, hori, zintzen alanean, eta dana erderaz, gainera nik ikasi naben, karo, dana, batxillergoratean euskeraz, gero noa Kataluniara, dana da katalanez, ikasten duzu karrera bat katalanez, heltzen zara ona, eta hasten zara danea, eta dana da erderaz, ez naben ulertzen ez ebe, eta hori, gitzinez orain, urbiltasun apurbe gehiago horrek aldaketak, euskera arloan familiakaz, ekero da guketin egulan umeakaz, bai, umeakaz doazenak eskolara, eta gure datozela nik fisiona zela, datozela fisioko tratamendure, da eurek egiten da eskolan badaki euskeraz, naiz eta igual familia, nagusia igual ez jakin eurek edo ezein euskeraz, umeek eta ulertzen da dana. Edo familia asko badakiela, baina ez da egiten, bizi ezen lekuen gaitik, euren edo euren oituraz dalako, eta bai hasi gara, gero da gehiago aldatzen, ez dakit, bai dau ambiente positibo bat, bai dau. Ni pentsetan naben hasikeran esan izango lakoa, niri pasen jatagon egunero, esan egunon, da erantzun, buenos días, egunero, eskerrik asko, gracias, sí, dana holan, gauz batzu dizu, bai alda esan, eta hasi aldatzen. Horre pertsonak eta pentsatzen nabila, eta bai, adabil hor, geratzen da pilo, baina bueno, gitxienez, apurbet, badoa. Oso ondo, mi esker, eta urrengoia eguna bukatzeko, azkenengo txanda tokatzen da, Miel Guridi.
Bai. Oso ondo. Bueno, atzaldeon. Gaurko eguneko azkenengo satira edo iritsi gara. Esperientzia arrakastatxuen berri izaten nahi gara. Lehenengo tandan produkzioara sustendutako enpresak izan ditugu, gero zerbitzuak, eta hori ere zerbitzu enpresak izango dira, hirurak. Oso zerbitzu ezberdinak, baina alde batetik laboralkutxa, finantza entitatea, finantza zerbitzuak eskaintzen dituna, gero oreka ite, zerbitzu informatikoak eskaintzen dituna, eta bukaerako Gipuzkoako urkontzortzioa, Gipuzkoako ia udalerri gehienetan, ehuneko 86an, uraren kudeaketa arduratzen den erakundea. Bueno, hasteko, hitza emango diot Inaxio Garrori, laboralkutxako euskera zerbitzuen arduraduna, berak ja urteak daramatza, laboralean lanean, euskera zerbitzuen lanean, baina bere bilbidean ere izan ditu Arrasate Presen, Aretxa Gazetan ere tokiko aldizkeritan lan egin ibili izan da, eta goizan ere aipatu dut hemen Euskalan, bere garaian kooperatibetan eta euskara sustatzeko helburuarekin sortu zan taldean ere aritutakoa da. Beraz, berari ematen diotitza eta ea zer esaten digun. Bai. Bueno, eskerrik asko Miel. Arratsaldeon hemen zaudeten guztioi. Ezertan hasierrotik eskerron eman diote Euskaltzaindiari, gure entitatea aintzat hartu eta hemen egoteko gonbitea biali izanagatik eta gainera gure esperientzia arrakastatzat hartu izanagatik. Gaurkoan gure liburuaz hitz egitera etorri naiz. Eta gure liburuak ondoko 2 kapitulu edo 2 atal ditu, alde batetik jardungo dut Euskarak laboralkutxan izan duen ibilbidearen inguruan, eta hor ibilbidean zehar egon diren mugarririk esanguratsuenak aipatuko ditut. Eta bigarren kapituluan aipatuko dut zeintzu diren aurrera begira guk proposatzen ditugun eta finkatu ditugun erronkak eta helburuak. Beraz, hauxe da, lehenengo kapitulua, Euskararen ibilbidea laboralkutxan, mugarriak begia iraganean jarrikoet, eta beraz, iraganetik hasiko naiz. Meretzia, duela 60 urte, Jaiozan erakundea, eta Jaiozan entitate euskaldune izateko bokazioarekin. Zorrera egunetik ere garbi gehatu zen euskarriko konpromisoa eta horrela jasota dauka entitateak bere estatutu sozialetan. Izan ere laugarren artikuluak dio euskara gaztelanekin batera lan hizkuntza ofiziala izango dela eta behar dien neurriak hartuko diela horrela ezarriz joan dain. Denbora salto egin dut gehiagi. 1970ean Euskaren normalizazioan aitzindari izan sasoiko lankide aurrezkia eta 11 kultur ekintza bideratu zituen eta babestu zituen, eta baita euskarekin lotako hainbat ekintza eta ekitaldi. Baietako batzuk dira hemen pantailan azaltzen dienak, herri-zerri bideratu zituen Olentzero jaiak, bestalde Orbegozo Fundazioarekin elkarlanean Euskal Zinemegintzaren aztegiak izan ziren ikuskak izeneko dokumentalak ere babestu zituen eta finantzatu zituen, eta nork ez ditu gogoratzen, gure etxeko paretak hornitzen eta beteten zituzten laboralak ataratzen zituen egutegiak. Eta hor dakazue horien adibidetako bat. Beste mugarri bat, 1975, ikastolen departamentua, puri-purian zeuden ikastolen mugimentua sortzen ari zan, hazten ari zan, ernatzen ari zan,
eta ikastolek laguntza behar zute, aholkularitza laguntza, finantzazio laguntza, eta sasoiko lankide aurrezkia izan zen kreditua eman ziren entitate bakarra. Premia eta behar hauen aurrean, lankide aurrezkiak sortu zuen ikastolen departamentua, bertan 2 lagunek jardun zuten 5 urtez, izan ere 1980an Eusko Jaurlaritzak erronka honi heldu zion, baina biten bitartean, hor 50 gora ikastola bideratu ziren, gure 2 lankidek bultzatzaile lanetan jardun zuten bitartean. Horrela, 1985an Euskara zerbitzua sortu zen. Euskarak bazeukan, txikia baldin bazan ere, bazeukan giza egitura txikia, eta horren eraginez hurrengo urtean lankide aurrezkiak egin zuen Euskaren presentzia berpizteko proiektu bat. Proiektu hori garatu zuen, eta zuzendaritzak onartu zuen, eta sasoiko kontseilu sozialak ere bai. Eta honen eraginez, hurrengo urtean, 1987an Euskararen lehen plan estrategikoa egin zen, eta horren eskutik ere etorri zen lehen Euskara plana. Haren plan estrategikoaren izenburua zen hizkuntzaren normalizazio bidean plangintza estrategiko batetarrenzko hainbat abiapuntu. Testu ingurua bereziatzen, etzan bate aldekoa, baina entitateak euskara garatzeko konpromiso irrimoa zaukan, eta ia hasi zen euskararen inguruan aurreneko hausnarketa serioa eta sendoa egiten. Denboran salto ginez, 1982an euskara batzordea sortu zen, beraz euskara zerbitzuak aurrerantzean izan zuen lantalde bat, konpliziazian lankide batzuk, lankide aktiboak izan zienak, konprometituak euskararekin, eta sasoi hartan 8 lagunek osatu zuten euskara batzordea. Eta sasoi hortakoa ere bada euskara ikasteko laguntzen araudia. Araudia lehenagokoa da, baina 82an lehenagotik zegoen araudia eguneratu gintzan eta osatu gintzan. Eta 1985an hizkuntzen korda berri izeneko bigarren euskara plana diseinatu zen, honek 8 urteko bigentzia eta indarraldi izan zuen, beraz 2 plan estrategikoekin bat egin zuen. Eta, euskarak harrezkero gune zabalagoak izan zituen gure enpresan, bai kanpora begira eta bai barrura begira, hau da bai bezeroi begira eta bai langilei begira ere. Horrek gero atea ireki ziren, beste ondoko hauei ere. 2000garren urtean edo horren buelta mentzat, hizkuntza batzordea sortu zen. Hizkuntza batzordeak daukan berizgarrik handiena da, interlokuzio zuzena duela zuzendaritza batzordearekin, izan ere hizkuntza batzordearen kideen erdiak dira zuzendaritzakoak, eta beraz hizkuntza batzordean onartzen dienak, gero arazoik handi gabe pasatzen dira eta lantzen dira, eta zorionez onartzen dira zuzendaritza batzordean. Aldi berean, bai euskarari ziurtagiria ere, zerbitzu euskaraz mailakoa lortu genuen 41 bulegotan, baita ere zuk eta nik biok euskaraz izeneko kanpaina bideratu genuen bulegoetara, eta bertara bulego guztietara bihelizien errotuluak, pegatinak eta kartelak. Sarea izeneko kolektiboa ere orduen sortu zen, sarean 350 bat lagun izen ginen hasieran, hor geunden eta hor gaude oraindik ere, lanean euskara erabiltzeko konpromisoa hartu genuen lankideak. Gaur egun dexente gehiago gera, lehenagoko 350 horiek baino. Eta sasoi honetakoa ere dia sinatu genituen hainbat hitzarmen. Alde batetik UEMarekin eta baita bestalde
Debagoiena, Goierri eta Boruntzaaldeko udalekin. Euskaraz ere, naturaltasunez. Laboral kutxa. Bueno, telebistako kuña bat, begibistakoa ganez. Izan ere, aurreratu naiz. Ez dut gaur manejatuko hau. Ez, hor bada galdu zeidan zerbait. Bueno, berri da. Aurrera ingo du honekin. Urrengo transparentzia diapositiba honetan, 5 urteko denbora tarte bat azaltzen da. Hor bada guretzat, bai entitatearentzat eta bai euskararentzat ere garranti handiko izan zen gertakizun bat. Izan ere, sasoi hartako lankide aurrezkia edo kaja laborala eta iparkutxa eskondu intziren. Bat egin zuten eta horren fruitu laboral kutxa jaio zen. Eta horrek garrantzi handi izan zuen izan eren laboral kutxak zaukan euskara plana desente garatuagoa zegoen iparkutxak zuena baino. Eta beraz, iparkutxako langileek bat egin zutenean gure enpresan eta gurera sartu zirenean, hor freno bat egon zen, euskara plana moteldu egin zen, eta ajuste batzuk, doikuntza lan batzuk egin behar izan ziren, berriz ere pisa guztiak enkajatu arte. Gaur egun, zorionez, berriz ere ohiko abiedura hartua du euskara planak, baina hor hasieran urtebeteko geldialdia edo izan zuen, motelaldia bentsa, geldialdia baino. Eta sasoi honetakoak dira, hor behan dauden beste 3 mugarri horiek. Berdintasun batzordearen sorrera jarriet, izan ere genero berdintasun batzordeak egiten dituen bilera guztiak euskaraz egin ditu eta egiten ditu, eta akta guztiak ere euskaraz jasotzen dira. Lehen aipatu dituan ajuste horiek ere pixkat konpontzeko edo, zuzendaritzak ondoko 2 dokumentu horiek onartu zituen. Alde batetik hizkuntza irizpideen eskuliburua, aurrerantzean euskerak eta gaztelerak bazuten modu bat nolabait zehazteko esparro bakoitzean ze tratamentu eman behar zitzaion euskerari eta zelako tratamentu eman behar zitzaion gaztelerari. Eta lehen hau beste hainbatek ere aipatu dutena, hizkuntza eskakizunen protokoloa sasoi honetakoa da, beraz gurean ere martxa dela badia 5-6 urte, eta momentuz gaur egun ondo xamar funtzionatzen du, euskara batzordeak egiten du 3 hilero horren segimentua, eta gaur arte ez da inongo moldaketa egin behar izan, guain arteko datuak oso onak izaten ari direlako. Azkeneko urte hauetara etorrita, mugarririk esanguratsuena izango da euskararen kalidade ziurtagiria eskuratu genuela, urte batez urruneko bankan eta urrezkoa lortu genuen, eta urrengo urtean entitate osoa izan zen urrezko bikain ziurtagiria lortu zuena. Eta horrek bihurtu gintuen lehen finantza entitate izaten merezimendu gorena jaso zuena. B2 helburu izeneko trebakuntza proiektu ambiziotsua ere martxan jarri zen joan den urtean, euskaraldiarekin ere bat egin zuen enpresak, eta 750 langilek parte hartu zuten euskaraldian. Eta azkenengo mugarria da euskararen plan estrategiko berria, oantxe labatik atera berria, joan den 2019ko ekainaren aldien hasi ginen, eta duela 15 bat egunero amaitu dugu. Eta, bigarren atalerako, bigarren kapitulurako 3 minutu baino ez ditut, behaz, bizkor, zentzu dien aurrera begira laboralak planteatzen dituen erronkak eta helburuak. Lehen aipatuen euskara plan estrategikoak 3 urteako bigentzia izango du, 2020 hasi eta 2022 urte arte,
erreferentzia marko estandarraz baliatu ginen honen diseinu egiteko, dakizuen moduen bi ardaz ditu M honek, alde batetik zerbitzu hizkuntza eta bestetik lan hizkuntza. Zerbitzu hizkuntzak 3 erronka ditu, bezeroi euskarazko zerbitzua bermatu eta erabiltzea sustatzea, bigarrena bezeroek laboralkutxako euskararekiko duten pertzepzioa hobetzen jarraitzea, hirugarrena euskararekin konprometitutako erakundua izatea. Helburuak ondoan daude, baina nola denbora gehiago iztagan, irakorri ez ditut egingo. Hortxe dituzue. Bigarren ardatza lan hizkuntza, hor ere beste 3 erronka daude. Aurrena da euskara erakundeko dinamikan txertatu eta ondoan ikusten dizue 6 helburu nagusi. Eta azkeneko 2 erronka dira langileen euskaren ezagutza areagotzea eta euskaren barne erabilera areagotzea. Bueno, korrika eta presak egin dut azken osatia, baina bukatu aurretik, mezu bat eman nahi nuke. Izan ere, gure ibilbidean aurrera egiteko edo aurrerago egiteko bentsat, bidaian ezinbesteko bideideak behar ditugu. Gure bulegoetan, gure urruneko bankan, idatziz eta gure gana euskerazko zerbitzua eskatzera eta ezigitzera datozenak. Berak, zuez horietakoa baldin mazarete, zorionak ez baldin mazarete, joan zaitezte gure bulegoetara, eta mesedez pixkat estutu, ze horrek benetan lagunduko digu euskara garatuego eondain gure enpresa. Besteik ez, eskerrik asko. Oso ondo, eskerrik asko Inaxio eta barkatu gehizu papela itiatik. Bueno, oain, Oreka IT enpresaren esperientziaren berri izateko aukera esango dugu. Horretarako Iraitz Perez de Goldarazena daukagu hemen, Oreka IT-ko zuzendari orokorra eta baita sortzaileetako bat. Nire egia esan da, ez nuen esautzen, eta enpresaren berri apur bat informazioa biltzen haitu nahi zenean, 3 aurreiritzikin egin du topo eta pixpat hautsi dizkiatena bat, Araban duela goitza nagusia, beste bat zerbitzu informatikoak eta bereziki ERP-en implantazioa, eta hori enpresa mundutan eta gabiltzan nontzat niko eremu erdelduna da, eta, pixka bat horrekin, ea zer kontatzen, ni jakimin handia duket. Aurrera. Eskerrik asko, lehenbizi, eskerrik asko Euskaltzaindia, gu bezalako enpresa arabar txiki batean figatzeagatik eta gonbitea egiteagatik. Egia zaneko impresionatuta nago, Euskaltzaindiara etorri, Bilbora, jartzeatik Patxi Zabaleta aurrean. Bueno, saiatuko gara. Bueno, zandu esuenez, guk Araban jaio ginen eta urten Nafarroara edatu gara. Behar bada, Arabatik ez dugulako hainbeste ikusten Nafarroa parke tematiko bezala, Mikel gero izango dugu, eta guretzako izan da nahiko pausu naturala, ez? Orduan, ingo dizuet agindu bat, ez dut informatikari buruz gehiagitze ingo gaur. Saiatuko naiz, enpresa, zerbitzua, euskara, ideia horren inguruan buelta batzuk ematen, eta nahiko modu naturalean egin nahiko nuke. Nik ez dut ekarri, laboralkutxak ekarri duen horren pentsatutako eta garatutako aurkezpen bat. Portzeto, bidaideak gara eta laguntzen ari gara laboralkutxa euskara hobetzen. Eta, hemen daukazue, normalean erabiltzen dugun gure aurkezpenerako diapositiba errez bat, ez? Oreka IT 2009ko urtarrilean sortzen da, Gasteizen. Sortu genuen enpresa 3 pertsonan artean, eta 3 pertsona horietatik 2 euskalduna ginen. Orduan, betiko baino ez horretan, sortu denuen gaztelaniaz, euskararen presentzia bat egon bartzela eta normalizazio bat egon bartzela bargi geneukan, baino 2 bai batek ez. Gero, 2011an ja jasotze ditugu lehenengo sariak, proiektuetan lan ona egiteagatik eta ez zaituzte eta aspertu honekin.
2012an gaude ja nazioartean lan egiten, konkretuki Estatu Batuetan egin genuen proiektu bat. 2013an ISOko ziurtagiriak eta eskuratzen ditugu, 2015an orain ditugun instalazio berrietara joaten gara, goaz eginen ez garaje batean, hori oso informatikarien oso historia kutxuna da, ez gurea bulego batzen, merkea, sartu eta sarrera ireki eta zutabe bat zeukalako ate aurrean, orduan komertzialki ez zeukan balio askorik, baina guretzako batzuen ajola, ez. Eta gero, 2018an guk eskuratu dezakegun errekonozimendu gorena ezagupenari dagokionez, eskuratu genuen SAP Gold Partner, eta aurtengo martzoan, esan dizuedana, ireki dugu Nafarroan bulego bat. Zergatik ireki dugu Nafarroan? Ez du euskara kontuekin zerikusirik. Guke autogintzan eta desentibiltzen gara, Araban eta ditugun bezero asko sektor horretakoak dira, eta espansio natural bat zegoen Nafarroara ikusita, ez? Hori ireki dugu Nafarroan, eta hasten ari gara, eta posik. Zerk bereizten gaitu, zuek pentsatzen duzuenean aholkularitza informatiko batean, ez duzue oreka egiten pentsatzen seguro. Pentsatzen dituzue, ez dakite guztiok ezagutzen ditugun marka handiak, edo hemen Euskal Herrian handiagoak izan daitezkeen, ez dakit Ibermatika modukoak eta ez. Gu gara, 50 bat pertsona barruan, nahiko txikiak, eta 3 gauza egiten gaituzte ezberdin, ez? Lehenengoa da, adituak garela teknologia konkretu batean, SAP deitzen da, kudeaketarako balio du, eta ezin da euskeraz eskuratu produktua gainera. Orduan, ari gara gure borrokan ere hori lortzeko, katalanez bai, por cierto, baina euskeraz oraindik ez. Gure bitxikeri bat da, bakarrik teknologia honetan lan egiten dugula. Teknologia hau erabiltzen dute Euskal Herriko administrazio publiko gehienak, industria eta enpresa handi gehienak ere, eta enpresa txikita ertainen artean desente. Gero, gertuko filosofia bat garatu genuen, zer da gertuko izatea? Guk sortu genuen enpresa, beste aholkularitza handiago batzuetan ibiltzen ginen, eta orduan ibiltzen ginen etengabeko bidaietan, proiektuan non ateratzen zen, guk joaten ginen. Eta hola, bizitza profesionala eta pertsonala bateratzea oso zaila zenez, erabaki genuen gure aholkularitza txikia gazte izan sortzea, ez? Eta erabaki genuen bakarrik Araba, Bizkaia, Gipuzkoa, Nafarroa eta Errioxan lan egingo genuela. Eta, hor dago. Eta ondo atera da, momentuz, ia 11 urte hauetan ondo atera da. Ez dugu kanpora joan beharrik izan lana bilatzera, bai hemengo enpresekin kanpora proiektuak egitera, baina denbora gehienean etxean egoten gara, ez? Eta gero, ezberdinak, erabaki genulako enpresa hau oso parte hartzaile izan bertzuela, izan behar genuela berezko filosofia bat, corporate balance deitu genuen, ikusten duzu corporate balance da oreka korporatiboa ingelesez, gure izenean ere orekaren kontzeptua daukagu, beti orekaren kontzeptuarekin jokatzen ari gara, oreka sortu zelako bizitza profesionala eta pertsonala orekatzeko asmoarekin, ez? Eta orduan, orain arte ez naiz euskara kontuetan sartu, baina euskara ere hor gaudenen askoren bizitzan oso gauza garrantzitsua da, eta nola ez genuen izango ere gure lan esparruan, ez da? Eta, aurrera, eta bukatzen ja aurkezten, eta sartuko naiz gaian, Hau da gure antolakuntza, ikusten duzuen ez nahiko celebrea da, lehen bagenukan nola pinu moduko bat, baina aldatu egin genuen, eta borobil hau sortu genuen. Orduan, ze jakin behar duzue? 8 lantaldeetan banatzen dela gure enpresa, eta lantalde horiek oso autonomoak direla. Erabat autonomoak izango nukenik, haiek antolatzen dituzte haien egin beharrak, ordutegiak, inbertsioak egin behar dituztenak formazioan edo olako gauzetan ere haiek erabakitzen dituzte, eta
Gero, badaude bi batzorde funtzionatzen dutenak hilabetero, direla zuzendaritza batzordea eta koordinazio batzordea. Koordinazio batzordean, elkartzen gara 8 taldeburuak gehi 4 zuzendariak. Horrek esan nahi du, 50 pertsona dituen enpresa batean, 12 elkartzen garela erabaki nagusienak hartzen dituen mailan. Imaginatu, zelako berriketak, diskusioak, pasatzen dugu bizitza bilduta, baina gero horrek beste gauza bat ematen digu, ematen digu kohesioa, ematen digu pertenentzia sentimendu potente bat, ematen digu ere mundu guztia izatea enpresaren egoeraren jabe edo arazoen jabe, eta egiten gaitu nahiko bereziak ez. Orduan, hemen aurkeztu dizuedan antolakuntza hontan ze lekua dauka euskerak edo nola ikusten dugu euskararen erronka ez. Eta, bat falta zait baino, informatikarien gauzak egite ditugu, sinistu. Orduan, nik lehenengo nahiko nuke zuekin partekatu galdera bat, orekaite alden esperientzia arrakastatxu bat. Ze, ikuste bat zuen gitaraua jartzen du hori, esperientzia arrakastatxuak, ez? Eta gero askoren artean jartzen du gurea. Eta, guk oin dela bi urte, justo bi urte, egin genuen neurketa bat, gero erakutzeko dizuete sati bat. Eta, egindako ez, azkenengo soziolinguistika inkestan Araban ematen du gure gizartearen 12,2 euskalduna dena. 2017an Araban bakarrik egon den, orduan datu hauek balekoak dira. Eta erabilera 5,6koa. Guk neurtu genuen gurean, eta ateratzen zitzaigun euskaldun kopurua 54koa zela, eta erabilera 12,2koa. Nik horia daukat lehenengo zalantza, ez arrakasta alda 12,2ko erabilera. Hor bakoitzak izango du bere pentsatzeko modua, ez? Baina azkenean datu objektibo bat da, Arabako gizarteko datuak bikoizten direla orekan. Zergatik, ez, da egin beharreko galdera. Eta, jarri gara pentsatzera, eta atera ditugu 3 faktore, guk uste dugunak egite dutela, euskera kontuetan nabarmentzea gure enpresa, Arabako beste enpresa batzuen gainetik, ez? Orduan, nik uste dut faktore hori garrantzitsuena hemen ikusten duzuena dela. Gaur egun orekan bataz besteko adina 33,6 urtekoa da. Eta, horrek esan nahi du, gure langile gehienak 80. hamarkadan jaioak direla, ikastolen garapenaren ostean. Ja, laboral kutxak eman da zituen kredituak, ikastolak funtzionatzen ari ziren, orduan, gure jendea gu junginen ikastoletara, eta, orduan guretzako, euskera normala izan da, naiz eta arabarrak izan, edo orain kasu honetan nafarrak ere baditugun, ez? Eta orduan, hau ez da berez, orekaren meritua, ez enpresa bezala ikusi dezakeguna zer, baizik, eta guk elikatzen garen lekutik, azkenean dela Arabako gizartea batez ere, eta orain ere Nafarrokoa, hortik etortzen zaigun lehen gaia, pertsonak, badatu zela askotan, seriez, badakarretela euskara, ez? 5 minutu, soberan. Bigarren faktorea garrantzitsua dena, ez da egite nori entzun dio da lehen, berandu etorri naiz, konturatu bazet, hemen aurretik pasatu naiz guztiak ikusteko. Eta norbaitek esan du, nola konbentzitu dezakegun enpresako zuzendaritza euskara planak bultzatzeko edo antzeko zerbait. Nik uste dut hori dela gure bigarren faktorean. Guk hasieratik ikusi dugu erabat normala euskerari leku bat egin behar zitzaiola, eta euskeraren egoera normalizatzeagatik ahalegin bat egin behar zela orekan. Eta gu zuzendaritzan gaude. Ez da, inor etorri behar izan, horren agerikoa den gauza bat asaldu behar izateko, ez? Gero, tipikoa, euskara taldeak, komunikazio politika elebidunak, tresna informatiko elebidunak, adibidez, gure administrazio sailean, hor bai edo bai mundu guztia euskalduna da, eta ditugun beste zerbitzu korporatibo batzuetan ere, bermatu behar dugulako, zentzu batean,
enpresa eta langile bakoitzaren artean dagoen komunikazioa izan daitekela bai euskeraz, bai gaztelaniaz, norberaren hautuanen arabera. Orduan, ezin dugu bermatu gure aholkulari guztiak euskaldunak direnik, baino bai, orekako zerbitzu administratibo tantzekoetan dabiltzanak izango direla, edo harrera telefonikoan ibiltzen direnak, eta barez. Eta, orduan, uste dute elkarrizkataren baten eta esan dudala lehenago, ez? Normala izango etzena, euskera ez erabiltzea izango zen. Nola esango diogu guk ikastolatik etorri diren hoiei, batean bukatze dute ikasketak bukatze dituzte, sartzen dira enpresan eta hurrengo egunean ja hasten gara euskararekin. Pixka eta espaze bezalako kasu bat izango zen, ez? Eta, erreflexio hori guk lehenengo egunetik egin genuen. Eta, hirugarren faktorea, guretzako oso argia da, lehiakortasuna da. Guk azkenean enpresa bat gara, eta ondo eramateaz aparte, eta inbeste ordu elkarrekin egoteaz aparte, egin behar duguna da, diru atera, merkatura atera, ondoko enpresekin borrokatu, eta alba da proiektuak irabazi. Orduan, guretzat euskera, lehiakorragoak egiten gaituen instrumentu bat da. Azkenean, zuek uste dut aipatu duzuela ere, edo entzun dute egon naizen denbora apurrean, gertutasuna sortzeko faktore bat dela, konfidantza igortzeko faktore bat dela. Orduan, zergatik ez dugu erabiliko, baldin badaukagu, ez? Eta, egin genuena, orain dela ja urte asko, Roberrekin, izan zen pixkatu ordenatu, bai euskarari zerbitzu euskaraz atera. Nik Mikel ez nuke izango horren komplikatu izan zenik. Ez dakit gaina urtero etortzen dira eta txekeatzen ditugu gauzak eta nik uste dut nahiko gauza harina dela. Datorren astean daukagu Joizeko auditoria eta esaten zuen nik hori asko zerastunagoa dela hau baino. Orduan, gauzak neurtu behar dira eta azkenean zeroet txukuna egiteko behiratu behar da, baina ez dut nik pentsatzen horren astuna izan ditekenik, ez? Orduan, nik uste dut, pixkat pentsatu eta enpresa barruan, hiru gauza hauek, edo hiru faktore hauek, gogoratu lehiakortasun palanka bat bezala ikustearena, normalizazioa bultzatzea eta batez ere gaztetasuna, direla eraman gaituztenak zenbaki horiek izatera, ez? Esan dizuete, erakutsi behar nizuela, egin genuen neurketaren pantailazo bat, guk informatikari bezala nahiko binarioak gara. Orduan, egin genuen horrelako matrize bat, eta jendeari esan genuen, bete zure zutabea, ez? Eta orduan, langileak agertzen ziren, bai zutabetan eta bai hileretan, ez? Eta, esan genuen jendeari, jarri, gorriz gaztelaniaz hitz egiten baduzu pertsona horrekin. Berdez, euskeraz hitz egiten baduzu, eta horiz, elebiduna baldin bada erlazioa, batzutan gaztelaniaz eta batzutan erderaz, ez? Gauza bat bitxia da, konstiente izan ginela lehenengo aldiz, ikusten dituzu laukitxuriak. Hoi dira, enpresa barruan sortuak ez zeuden erlazioak. Pentsatzen duzu zure enpresan mundu guztiak hitz egiten duela mundu guztiarekin, ez. Hor badu deutzune batzuk. Eta, ikusten duzu nahiko gorria ateratzela, ez da? Hau da, 9,9,6 zen berdea, 7,26 zen horia, ez? Eta 7,75 bat gorria. Orduan, izan daiteke, zenbakiak egotea, igual gure gizartearen gainean, baina hala ere guk ez dugu hau, pentsatzen arrakasta kasu bat, izan daitekenik oraindik ere asko gelditzen delako hemen normaltasun batera iristeko, ez? Eta hor bai, non ikuste ditugu keskarik handienak edo arazo handienak, ez? Bat argi dago, gizartearen arazo bat da, eta nik uste dut orain pilpilean dagoena, dela gure antolakuntzan dugun gaitasun guztia ez dugula erabiltzen. Badaude hor kuadro hori asko, zergatik kuadro horiak ez dira berdeak? Inertziengatik, gaztelaniak izan dezakeen errestasunagatik momentu batean, auskalo, baina, kuadro hori horiek bai, berdera eraman beharko genituzkela, ez? Gero, guk oso arazo handia daukagu, erakusten dizudan neurketa hori da binakako elkarrizketeak. Guk pasatzen dugu eguna bilduta, eta daude ez da izan bat lantalde, eta azkenean, ditugun ez da izan bat lantalde daude asko,
nik uste dut bik bakarrik lan egiten dutela euskeraz. Bat da euskara taldea, vale, eta bestea da beste talde bat. Ze pasatzen da, azkenean, erdaldun bat sartzen baldin baduzu ja talde horretan, baldintzatzen ari digu taldearen hizkuntza. Orduan hau, da arazoa daukaguna, bueltak eman zaizkiola, saiatu gara hainbat gauza egiten, baino ez dauka konponbide erresa, eta bueno, asko mugatzen gaituen gauza bat da. Eta azkenik beste gauza bat nabaritu duguna, azkenengo hilabete hauetan, da, ez dakit figatu zareten, langabezi tasa dagoela oso baju, eta gu berez mugitzen gara oso sektore konkretuan. Osea, guk bilatze ditugu unibertsitatetik edo heziketa profesionaletik ateratzen diren gazteak eta ikasketa, informatika arloko ikasketak edo antzekoak egin dituztenak. Gazte horiek momentu honetan daukate nahiko erresa lana topatzeko. Eta orain ja, lehen ematen genuen kurtso bat eta etortzen zitzizkigun 20. Orain joan behar gara guk unibertsitatera, bigarren mailatik klaseak ematera, gero ekartzeko gurekin, dualean, erakarri alizateko, ez? Orain hori guri paradigma aldatu da, eta arazoak izaten ari ditugu jende euskalduna topatzeko eta edo behintzat lehengo neurrian, ez? Orduan, hiru gauza dira keskatzen gaituztenak, eta, bueno, zuekin partekatu nahi nituen. Eta besterik ez, imaginatut 5 minutuak joan direla, ez? Oso ondo, bueno, eta bukatzeko, bueno, gero galderatako tartetxo bat izango dugu, baina Gipuzkoako Ur Kontsortziotik Josemi Telleria etorri zaigu, bera telekomunikazioetan ingeniari teknikoa da, baita goi mailako ingeniari teknikoa, eta Gipuzkoako Ur Kontsortzioa sortu zenetik, hango zuzendaria. Gaizkiz nabil bentza. Gestio zuzendaria. Gestio zuzendaria. Oso ondo, hitza zuretzat. Eskerrik asko. Bueno, nik garbi daukat gure esperientzia ez dela arrakastatxua, konbidatu nindutenean horrela azaldu nuen, baina eman ditugun pausoak, jak hemen nagoen, aurkiztu egingo dizkizuet. Aurrenetik, esango dizuet, Gipuzkoako Ur Kontsortzioa zer den. Gipuzkoako Ur Kontsortzioa 1980 urtean sortu zen, Gipuzkoaren parte handi batetan behintzat, arazoak zeudelako. Eta arazoak zeuden hornikuntzan, hau da, ez dakit hemen nire edadeko jendeare badago, eta Gipuzkoarrak akaso bakarren bate bai, jendea akordatuko da nola, ebia egiten zuenean, orain bezala, iturria iriki, eta ura ez txokolateat urtetzen zen, ezta? Eta aldiz, uda partean, iturria iriki eta urik ez, bainenatan euki behar genduelako, ezta? Bueno, hori zen, Gipuzkoaren parte handi batean genuen arazoa, eta hori nolabait horri buelta emateko sortu zen Gipuzkoako Ur Kontsortzioa. Bueno, asmoa zen Gipuzkoakoa izatea, baina oraindik ere Txingudin badago mankomunidade bat eta Donostialdean badago beste mankomunidade bat, Añarbekoa. Bueno, egunen batean batuko gara. Zer egin dugu ezkeneko urteotan? Dirue gaztau edo diru inbertitu hobeki esan da, ezta? Azpiegitura falta ziren, hornikuntzan 171 milioi euro inbertitu ditugu, eta, bueno, badakizue baitare, arazketa sistema ze importantea dan, Europatio zetorren behar hori, eta 201 milioi euro inbertitu ditugu arazketa sistema martxan jartzen. Oraindik ere hodi batzuk gehatzen zaizkigu konektatzeko, herri guztiak ondo arazteko, baino gehientxuna behintzat egina dugu. Hori izan da gure ibilbidea aizkeneko, eta kuriosidade bat, hori zenek patu du. 112 estatuak, 104 Europatio ekartzea lortu genuen, eta beste gainantzekoa, erenaka, diputazioak, Eusko Jaurlaritzak, eta Gipuzkoan, gure eremuan behintzat, bizidienak, ura edaten dute, balin badute, edo konsumitzen balin badute behintzat. Gure situazioa da, lurraldearen 188an gaudela, eta Ermua eta Mallabea baita ere kudeatzen ditugula. Zergatik Ermua eta Mallabea Bizkaia izanik kudeatzen ditugu, hidrologikoki Gipuzkoa direlako. Hau da, barkatu?
Horrela da, azkenean Bizkaia dira, baina hidrologikoki Gipuzkoa. Gutxi gora bera, 300.000 biztanle edo erabiltzaile. Zerbitzua, zerbitzua da uraren ziklo integrala esaten dioguna, ezta? Ura ebie jasotzen dugu, presatan, araztegietara ematen dugu, deposituetara banatzen dugu, eta 1997tik aurrea herriko zerbitzua ere guk ematen dugu eskatzen diguten herrietan. Gero ura hori jaso, garbitu eta errekara edo bialdu egiten dugu. Eta hori kalitate ikuspegi batekin, ez da? FQM edo hemen enpresatan aitzen zeatenak aitua eukiko duzute, enfoke horrekin. Egoera soziolinguistikoa gurea zein da? Arabakoaren erabateko diferentea. 80%, gure biztanlegoaren, gure eremuaren 80% euskalduna da edo ia euskalduna. Orduan, gu hasieratio egoera horrekin gure zerbitzuak euskeraz egin behar, eskaini behar genituen. Orduan, hasi ginen netio, zerbitzu publikoa, legedi bat zegoen, eta bete beharra genduken. Orduan, arreta zerbitzua euskerazan, edo elebitan, edo, gutxi gora bera egiten genituen gauzak, gogoz eta beharrez. Baina, bai, 2008 urtean, 2008 urtean, hasi ginen, nolabait dinamika bat sortu nahian, eta bai euskarari ziurtagiria lortu nahian. 2008an lortu genuen, gure zerbitzua eskaintze zuten bulego guztietan gehi gure bulego zentralean, zerbitzua euskaraz bermatzen hasi ginen, edo lortu genuen ziurtagiria hori esaten zuen abintzat. Landutakoak, noski, kanpo irudia eta bezeroen harremanak. Erabat euskaldundu egin genituen, espalin bat zeuden momentu horretan. Gehatzen zitzaizkigun fleko edo zea batzuk, ezta? 2006an, urte batzu pasa ziren, gure zerbitzuak euskara ziren, baina zerbait gehiago nahi gendun, gehientsunak euskalduna bai ginen. Eta erronka bat planteatu gendun, gure konfort zona hori utzita, salto bat egitea pentsatu gendun zala egokiena. Ez genek egun nola, ze gure egoera die 30 egoitza gutxi gora bera dauzkagula, egoitza bakoitzean egoera diferentea da, lehen hau bate baino gehiago gaipatu duzue, erdalduren bat balin badago gune batetan horrek erdaldundu egiten dola giroa, eta horrelako situazioa anitza genitun. Orduan, ez genik egun nola aurre egin, somatze gendun noa jutea nahi gendun, ez da, behin zerbitzu euskeraz eskaintze balin bat gendun urrungo pausoa lana euskeraz izango zen. Baina oraindik ere, garbi ez genduken hori nola lortu, noiz lortu, eta lortuko gendun, noiz bait. Orduan, haize hizkuntza aholkularitzarekin hasi ginen lanean, eta, 2006 urtean, bide berri honi ekin genion. Pausoak, behozin proiektu martxan jartzen den bezala, ez da, horren antolatu, nun gauden jakin beharra dukeu, diagnostiko bat egin beharra dago, noa jo nahi dugun, helburua zehaztu, eta gero hori kudeatu egin behar da, ez da. Hemen, beste enpresa batzuk alderatuz, hasieratio sartu gendun gure kudeaketa sisteman, zuzendaritzako kidea neu naiz, eta euskara batzordeko kideare bai, beraz txertatuta dago gure kudeaketa sisteman. Baina, gauza berri bat zan, eta horri nola aurre egin, eta nola kudeatu, guaindik ez genekigun. Orduan, euskara batzordea sortu genduen, galdetegi bat jarri gendun martxan, harrera oso nahi izan zon, 181 erantzun zuen, eta egoitza guztietara bisita egin genituen. Eta gaitasun mapa bat egin genuen, hasi ginen, Excela, gora, bera, hau oso komplikatua zen, binario hori 240 pertsonak june egiten zitzaigun, eta izkeren esan, mapatxo batean igual errexago ikusiko dugu. Ez da, orduan, semaforon koloreak erabiliz, eta aizkenean piktograma batzuk, bate seita ordenagailu batekin ikusten balin badezue, bulegoa, arreta bulegoa da. Bestalde,
tanto batzuk ikusten bali maituzue, bada araztegi bat, ur edangarrien araztegia. Eta gero hor gezi bat eta beste borobil potologo batzuk ikusten bali maituzue idea Donostitik, zentraletik ematen ditugun zerbitzuak. Eta, bueno, kolorea jarri genien, gaitasuna nolabait adieraziz. Bueno, ja, diagnostikoa eginda genduken, hoi tripetatik bazeon pertsonan izenak eta gaitasunak gehiago zehaztuta, baina ja argazki batetan ikuste gendun nola genden momentu batetan. Bueno, ondorioak diagnostikoa egin da gero, erakundea aurreratuta esan zeguten ginela. Guk sinistu egin gendu, nolako gauzak esaten dizkigutenean, sinistuta jarri egiten ditugu. Baina, bueno, hori ez da guk esan dakoa, esan egin ziguten. Gaitasuna handia hori, egia ezan, jende euskalduna asko zegoen eta gaitasuna handia bazegoen. Egoera desberdina zentro bakoitzean, noski, batzutan erdaldun gehiago zegoen, beste batzutan gutxigo, baina plan batekin, ez gendukun, o mikroplana batek aspazetik aipatu duzuen bezala, edo plan orokor bat, edo ez genekigun nola ingo genduke, baina lan egiteko prest bai, aldekotasun handia zegoen. Bueno, orduan, horri dena bueltak eman genizkion, batzordean, da esan gondun, hemen mikroplana ginezkeo, helburu diferente, ez gendun garbi ikusten, porque gero mikroplan bakoitzak kudeatzeko zailtasunak ikusten genitun, helburu bakarra. Zer nahiko genuke al izango bagendu? Noiz baita euskeraz lan ikia, hori da gure helburua, ados, bai, mundu guztia ados, hori da gure helburua, bakarra. Baina, erritmoak diferenteak, erritmo asko. Eta hori adostu genduen, eta hori izan da gure metodologia, hori izan da gure bidea. Orduan, ja planteatu genduen, garbi daukagu, zein da gure helburua, noiz lortuko dugun, oraindik ez. Baina, hautzagoatz. Orduan, gakoak zeintzuk izan ziren, 2017an ezarritako planan, edo hartutako bide hortan. Norabide argia, noiz bete euskaraz lan egin, aldekotasun handia gendun, zuzendaritza, ordezkapen sindikala, langileria, alde guztitatik, gaitasun handia zeon, eta gaina garbi genduken gauza bat. Eta euskararen kontra inor ere ez gendula nahi. Kontrariorik ez. Eta orduan malguak izan behar ginen. Hori garbi genduken. Ez gendun inor behartu behar. Lagundu egin behar genion nahi zonari. Baina inor ez gendun frentean nahi. Alboan nahi bali mazun jarri, gurekin etorri nahi ez zuelako, etorriko zan bere denbora basatuko zan, bere erreleboa etorriko zan, baina inor ez gendun kontra nahi, oso garbi genduke. Behin helburuak zehaztuta gero, hoien berri eman bar genien, egoitza guztia bisitatu genitun, eta erritmo diferenteak zirenez, egoitza bagoitzean, bere ekintza plana adostu zuen. Ekintza plana adostu, eta gero sailkatu egin genitun. Sailkapenan hundi dator, zenbait egoitza periferikoetan, zentraletik egin behartzien ekintzek eskatzen zituztelako. Orduan, horrela egin genitun, eta lanean jarri ginen. Denbora pasa, eta urte eta pikoren ondorioz, horri egin behar genion azan, hirugarrengo pausua, ez da? Neurtu berriz nola jundan asuntoa, eta berriz ere martxan ekintza gehiago jarri. Gutxi gora bera, edozein planifikazioaren barruan, edozein proiektutan egiten dena. Egoitza guztia bisitatu genitun, egindakoa baloratu, eta ekintza berriak adostu genitun. Eta horretarako nahi gendun zerbait gure sisteman txertatuta egoteko adierazleak sortu behar genitun. Zer labur bilduz, zertan lan egin dugu? Barne rotulazioa, lehen hau kanpo rotulazioa landu gendun bezala, guain barne rotulazioa. Barne imprimakiak eta nolak bete oso ohikoa zan, denak erderaz imprimatzea, eta betetzea baita ere erderaz. Orduan, irizpide batzuk eman ditugu, zenbait klase eman ditugu horien gainean, eta gaur egun denak ez, baina imprimaki asko gehientsunak euskeraz imprimatzen dira, eta asko euskeraz betetzen dira baita ere. Bilerak, bakar bat ere etzan apenas euskeraz iten. Gaur egun bilera gehientsunak euskeraz azten dira, nahiz eta oraindik bukatu denak ez diran euskeraz bukatzen. Osea, badago lana.
Baliabide informatikoak, gu badaukagu departamentu txiki bat, gure programak egiten dituna, eta dena beti erderaz egiten ziren. Gaur egun elebitan egiten dira. Orduan, aurrera pausoa baitare. Eta kontratazioetan, garbi genduken euskeraz etzekina jubilatzen zanen, importantea zala euskerazekin bat hartzea. Eta orduan, kontratazioetan bereziki hori lantzen ari geha. Erresumena, gaitasun bilakaera, ikusten duzue alde guztitan, ez noa gelditzea, baina hobetzen jungeala. Hau da, 2016an gendukena, 2019an gendukena. Batez ere kontratazio ekatio, bai, baina baita ere beste zenbait ekintzekatio. Adierazleen beharra, garbi genduken, neurtzen etzena, Kelvinek esan zon, ezin zala hobetu. Orduan, adierazle batzuk neurtu jarri behar genitun, eta neurtu, eta haien jarraipena egin. Erabaki genduen izango ziala, batetik gaitasuna, bestetik zerbitzu hizkuntza, lan hizkuntza, egiten diren kontratu berrien gaitasuna, eta ekintzen betetzen maila. Orduan, horiek urtero, bi urtez behin, jungo geha neurtzen, oso importantea zen guretzako bisuala izatea, eta bistazo batez, ikusi ahal izatean nola goatzen, orduan, berde, laranja, kolore horiek, esate bateako, berdeak esan nahi do, neurtzen ari garana 180etik ora doala. Laranja 130etik 80 eta gorria 130etik bera. Eta baita ere, eman diegu, gune bakoitzari, beste bosta adierazle horien zutabezkako grafikoetan irudikatzen ditugu. Hau da, aurreneko neurketa, gaitasuna bigarrengoa da, baina gainantzekoena aurrenekoa da, eta gero denbora serie bat egingo dugu, eta bilakaera ikusi ahal izango da. Eta besterik gabe, eskerrik asko aitzeagatio, eta aizeri baitare emandako eskainitako laguntzagatik. Baina xo, Iraitz, Josemi, eskerrik asko, denpora zintzo betetzeatik, gaina egunan bukaera nekiak eta pilatzen nahi dienean, usteot garrantzitsua dela denbora zaitzea. Ez dakit, galderarik edo baldin badokazio, handi baduzkagu beste 5 minutu edo norbaitek galderaren baldin badu. Nik inaxeri bi galdera egin nahiko nizkioke. Hasieratik ni naiz bisa ikastolen jabe. Bisa ikastoletako baten jabe. Orduan, niretzako nahiko bitxia da, kursatzain automatiko batera joaten naizen bakoitzean, nola galdetzen didan ea zein hizkuntza baliatu nahi dudan. Eta beti sakatu behar izaten diot, euskaraz hartatua izatea nahi dudala, funtzionatuko baldin badu. Eta orduan, eten bai galdetzen dit, zein hizkuntza, galdetzen dit, aukera diferentea ematen dizkit, euskara, gaztelania, ez dakit zerreta dakin hor, eta ez dakit zergatik, etengabe eman behar diodan. Oso harra egiten zaita, Ramon, edo gutxitan joaten zara gure kutsasainetara. Bilboko erdigunean dago bat, eta beti galdetzen dit. Txartela berez, ni dakidala bentsat gordetzen du hizkuntza, eta gero berriztatzen duzunean ere mantentzen du lehenako hizkuntza. Ez da horrela, seguru. Beti galdetzen dit, ea zein hizkuntzatan hartatu izan nahi dudan, beti. Ez hartzen dezunean, pasatzen dezunean. Hori da, behin ja sakatzen diodanean orduan txasten da euskaraz jarotan. Orduan ez dakit zergatik beti egin behar duan eragiketa hori. Izango du esplikazio informatikoren bat hori bezala. Eta bigarren bat, baina hau galdera pixkat anedotarioan da pixka agenda lasaitzeko, badira operazio batzuk eman dezagun estatu mailakoak, derrigor kutxa batzuetan egin beharrekoak. La Caixa esate baterako. Eta niri sortatu zait, han ere galdetzea ea zein hizkuntzatan hartatua izan nahi dudan, sakatu, operazio bat egin nahi izatea, eta bigarren bandeatik aurrera egin ezin izan nahi izatea. Alegia, ez egotea aukerarik euskaraz segitzeko operazio hori bukaerara iritsi arte. Orduan galdera honetarra dator. Nola bezero eta kontu ez hitz egin duzun, ea
bankuen eta kutxen artean hitzarmenak egiten direnean, ze izango dira, horrelakoak, hizkuntza irizpideak ere aipatzen ote diren edo hoiek egunen batean planteatuko ote diren, izan batean edo bestean, nolabait bezeroak nahi duen hizkuntzan hartatua izaten segitu ahal izateko. Ni dakidanez, bentsat, harremana eta koordinazio ez da horren maila sakonetara heltzen. Niz eta hor badauen hitzarmen bat duela 4-5 bat urte edo Euskal Jaurlaritzarekin sinatu zena, hor 9 finantza entidadek sinatu zuten, hainbat baldintza eta hainbat konpromiso jasotzien, baina ez detuzte, oaina aipatu duzun hori bertan sartu da dagoenik. Baina, bueno, dala komentatuko dugu eta landuko dugu, baina ez dakit zer erantzun. Beste galderarik? Bueno, besterik ez badago, hemen bukatuko gaurko saioa. Eskerrik asko guztioi, pentsatzen dut bihar ere gaur bezain gai interesgarriak izango ditugula, beraz bihar 9:00 berriz ere jarraituko dugu. Ondo segi. Bueno.